Egunon denoi, bederatziak eta 4 minutu direnean, abenduko osoko bilkurari ekingo diogu aurre. Aldez aurretik, bi iragarki, alde batetik EH Bilduko udaltalde gobernutik adieraziate Maite Arraiza gaixori sentitu dela gaur goizean eta beraz ezin duela etorri, beraz eskusatuta dagola. Eta bestaldetik, beti izaten duan moduan, aquellos vecinos y vecinas que... Baldin eta interpretazio zerbitzua behar baduzue, horretarako argailuak daude atetik sartu eta eskuinetara. Bilkurako gai zerrendarekin hasiko ginateke, eta 76. puntuarekin, Getxoko Udalbatzak 2018ko azaroaren 28an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du aldaketari proposatu, beraz honetxitzat eman dezakegu, inork ez baldin badu ezer esaten. Eta ogasuna kontuak, ekonomiak sustapenak Isabelabidak hezkuntza, gaztere eta eskolaren esparruan sartu, 176. puntuen hainbat dekretuen berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuak aldatzeari buruzkoak. Iazkari jauna? Batzordaren proposamena hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dira, kopuruak eta zenbaki. Urrengo puntura pasatzen gera, beraz, 178. puntura, Getxo Kirolak, tean zerbitzuak emateagaitik eta kirol eta kultur jarduerak egiteagatik sortutako tasa arautzen duen zerga ordenantzaren adierazpena behin-behinean onesteko proposamena. Iazkari jauna? Batzordaren proposamena hau da, lehenengoa, behin-behinean onestea Getxo Kirolak autonomoan zerbitzuak emateagaitik eta kirol eta kultur jarduerak egiteagaitik sortutako tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa. Aldaketa horrek, 6. kapituluari salbuespenak eta hobariak eragiten dio. Bada proposamen honen eranzkinaren terminoetan idatzita geldituko da, eta termino orokorrean honako alderdi hauetan zehazten da. 40.000 euroko familia errenta estandarizatua edo hori baino baxuago duten familia ugarientzako hobari berri bat ezartzea. Bai eta murrizketaren ehunekoa ezberdinak ere, familia eskatzailearen errenta dagoen tartearen araberakoa. Hobari bien konkurrentziaren araudia, hobari bien lehiaren araubidea, eta lanbide arteko gutxieneko soldataren araberako hobarien diru sarreren baremuen taulan lanbide arteko gutxieneko soldatari buruzko datua eguneratzea. Bigarrena, atatutako testua behin betiko honetzi ostean Bizkaiko aldizkari ofizialan argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera egongo da indarrean. Hori guztiak toki ogasunak aurretzen dituen abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zeratutakoa betez. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki horrean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espedientea aztertu eta komenigarrintzat jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendaurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkaritako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behinbetikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behinbehinekoa erabakia. Eskerrik asko, Inazio Uriarte. Egunon guztioi, alkateena, eskerrik asko. En diciembre del 2016 aprobamos... 2016ko abenduan hemen honetzi egin genituen Getxo Kirolakeko ordenantzaren tasak. Onespen horretan, hobari hori edatu genuen beste Getxo Kirolakeko ikastaro batzuetara eta gainera hobari eunekoa eta familia errenta kopurua ditu genituen. Hori eskatzen baitzen hobaria jasotzeko eta eskubidea sortzeko egoera bikoitza da eta progresiboa da bi kasuetan. Kopuruaren eta diru sarrera kopuruaren araberakoa da. Beraz, hobari handiagoa lortzen da, gero eta errenta txikiagoa izan. Honen helburua da, ekonomikoki ahulagoak diren pertsonen sarbidea albidetzea Getxo Kirolaken ikastaroetan eta ikastaro guztietan aplikatzen da hori. Gaur egun, 2019ko lanbide arteko gutxiengo soldata honetzi eginda eta hor daukagu 2016ko abenduan honetzitako taulan agertzen diren tasen eguneraketa. 180ko hobaria egingo zaie zenbait pertsonei eta 12 soldata desberdinetan banatuko da eta hobaria, kuotari eta ikastaroi dagokienez, ehunekoa izango da. 125koa izango da, errenta zati
txikiagoan eta adibide bat jarriko dut, gerta daiteke 2 heldu eta 2 adingabe egotea familia batean, eta obaria egingo zaie baldin eta errentak ez baditu 25.000 euroak gainditzen. 90% izango da gehiengoa eta gutxiengoa 10%, beti ere familia errentaren arabera. Horiek 2 adibide dira eta horiek ematen ditut apur bat azaltzeko zifrak eta obariak. Hau da, Getxo Kirolaken aplikatzen direnak 2019-erako. Onespen hori egin arte, Getxo Kirolaken obari bat egiten zen kuotan errenta gora behera eta familia ugarientzat. Eta errentak irizpidea esen kontuan hartzen, baina proposamen hau egiten da obaria mantentzeko kuotan eta jarduera fisikoko ikastaroetan. Eta gainera progresibitatea mantendu egingo da familia ugarientzat. Progresibitatea igotzearekin, errenta atalasea igoko da eta horrela familia ugariek nahiago duten obaria aukeratu ahalko dute beti errenta maila kontuan hartuta. Hala, irizpide bat aplikatu egin da progresibitatea esartzeko eta hori familia errenta estandarizatuak esartzen du eta hori pizkanaka sartzen da Getxoko herritarren ordenantza desberdinetan eta horrela kriterioak edo irizpideak bateratu egin ditugu, baina oraindik bide horretan asko egin behar dugu eta ekarpen handia egin nahi dugu irizpide nagusia hau izan dadin. Gogorarazi beharra dago, errenta familiar estandarizatua aplikatzen eskubide gehiago bermatzen direla familia bakoitzaren ezaugarrien arabera. Hau da, haur edo seme-alaben kopurua kontuan hartzen da, guraso bakarreko familia den kontuan hartzen da, edo genero indarkeriaren biktimak diren kontuan hartzen da, eta horrela obariak progresibo egiten dira renta mailaren arabera. Proposamen bat egiten da gaurkoan eta 3 seme-alaba dituen bikote batek obaria izango du 125 baldin eta 50.000 euro, baina gehiago ez badu irabazten. Mila esker. Bai, egunon, oin Ogasun zinegotziari entzun diogu egin dutenaren onurak azaltzen, baina onurak ez dira horrela. Beitu, familia errenta estandarizatua sortu zenean, sortu zen injustiziak ekiditzeko eta ez injustizia berriak sortzeko. Kontua da, zeuek hemen proposatzen duzuena ez da familia errenta estandarizatua erabiltzea diru sarreren kuota edo konputua egiteko, baizik eta obari berri bat. Eta planteatzen duzuen obari berri horrekin injustizia sortzen dira. Nola esan, zierako taulak eta gainera Getxo Kirolaken bakarrik kontuan hartzen ziren lehen errentak eta kontuan hartzen ziren familien kopurua, familia ugaria zen ala ez. Taula begiratzen baldin badugu, 8 txikiretako familien diru sarrerak ere kontuan hartzen direlako. Orduan, gu ados gaude errenta familiar estandarizatua delako horrei erabiltzearekin, baina ados egongo ginateke hori erabiliko balitz, obari guztiak kalkulatzeko, ez obari berri bat zartzeko. Eta familia errenta sortu zenean, eta 154/2012 dekretuak uztailaren 24koa eta Eusko Jaurlaritzarena eta familia errenta estandarizatuari buruz aritzen dana esaten du zehazki, eremu horren baitan eta kontuan hartuta, hainbat familia mota dagoela eta egoerak ere askotarikoak direla, lege testu horrek aurreikusi zuen ezen premia zegoela familia errenta estandarizatzeko sistemak ezartzeko hain zuzen ere. Familia egoera eta mota guztiak ekitatez tratatu ahal izateko. Sistema horiek familientzako laguntza ekonomikoetan eta familiei laguntzeko zerbitzuetan aplikatzekoak dira. Baldin eta familia unitatearen maila ekonomikoa laguntza edo zerbitzu horietariko iristeko baldintza bada, edo prestazio horren zenbatekoa edo zerbitzuagatik ordainduko den zatia zehazteko irizpidea bada. Familia errentak estandarizatzeko sistema horiek baliokidetasun sistemak dira, errenta neurtzeko gai direnak, ez bakarrik familia unitateko kide kopuruaren arabera, baizik eta familia eta baita ere unitatearen osamuduaren arabera. Izan ere kontuan izan behar da, ezen diru sarreren maila berbera duten, baina osamudu desberdinak duten familia unitateak ez dutela izaten gaitasun ekonomiko berbera, erausteko ahalmenari eta bizi kalitateari dagokionez. Aipatu dekretuak 13/2008ko familiak laguntzeko legea hartzen du hizpide, eta oso garbia da gogora ekartzen duenean horren asmoak. Bat, errenta maila baldin bada laguntza edo zerbitzu bat jasotzeko baldintza edo jasoko den zenbatekoa zehazteko irizpidea.
familia errenta hartuko da kontuan. Hainbat familia mota dagoenez, eta egoerak ere askotarikoak direnez, eta guztiak ekitatez hartu behar direnez, errenta hori familiaren tamainaren eta osaeraren arabera estandarizatuko da. Eta hemen dagoen hitzklabea da ekitatea. Zuek inundik ere kontuan hartu ez duzuena. Eta horregaitik guk proposatzen dugu obariak bere horretan mantentzea, diru sarrera mugak igotzea, txikiak direlako, ez dugu usten gutxieneko soldata izan behar dela, uneko gehia edo olako zerbait izan behar dela, baizik eta diru sarrera muga horiek altuagoak izan behar direla, baina zuk hainbat datu eman dituzunez, guk hemen dauzkagun datuekin ez datoz baz, baina ikusiko dugu non sartzen dan desberdintasun nabari hori. 17.500 euroko diru sarrera gordina duen norbanako batek ez du inolako obaririk izango, jasotzeko getxo kirolaken. 21.000 euroko sarrera gordina duen laukideko familia batek ez du inolako obari eskubidirek izango. Laukidetako familia batek eta 21.000 euro. Baina aldiz, 40.000 euroko familia errenta estandarizatua duen boskidetako familia batek, hau da, seme bat gehiago, horrek bai izango du obari jasotzeko eskubidea. Eta 40.000 euro familia renta estandarizatua denez, hori zuk esan bezala, gutxi gora bera, 50.000 euro dira. Zer esan edu horrek? Sortzen duzue, erabiltzen duzue familia renta estandarizatua ez ekitatea eta justizia bilatzeko, baina obari berri bat egiteko eta obari horrek berriro ere egiten duena da injustizia, gauza bera, betikoa. Hau da, diru publikoa hartu eta beharrez den lekuetara bideratu. Gainera, esan bezala, Getxo Kirolaken kasuan, hori aurre ikusita zegoen. Eta aipatzekoa da, suposatzen dugun, ez ikusi genuen ez komisioan, PP oso pozik egongo dela, baina gure galdera da, PP konten mantentze horren truke zein izan da ordaina. Eskerrik asko, Enrique Olaso. Egunon guztioi. Ez dakigu lehen aipatu dituzu hainbat adibide, baina adibideekin gertatzen dena da, zalantza asko sortzen direla. Beste adibide bat jarriko dut eta galdetuko dizut, ze ez dut bat ere argi ikusten. Pentsa dezagun daukagula bikote bat 3 seme-alabekin. Eta bikote horrek errenta jasotzen duela 80.000 euro. Horri aplikatzen zaio koefiziente ekibalentzia, antza, bikotekide bat izateagatik 1,5 gehi 0,3 seme-alaba bakoitzeko, adingabeko seme-alaba bakoitzeko 2,4. Horri dagokio bonifikazioa 10%. Galdetzen dut. Bai, hori holanda. Eta jar dezagun beste adibide bat. Daukagula bikote bat, adingabeko seme-alabekin. Eta errenta duela adibidez 26.000 euro. Horri dagokion bonifikazioa zenbatekoa da. A ber, hau ez da galdera eta erantzun bateko formatoa. Zure txanda dekozu eta bestela azten baldin bagara horrela, eta gaina aukera aukidozue batzorde informatibotan horrelako gauzak argitzeko eta duda edo zalantzarik baldin badauden mai gainean jartzeko. Beraz, ezin dozu horrela azten baldin bagera, osoko bilkura aldatu egiten dugu guztiz. Barkatu, alkate jauna, bakarrik nahi dut erantzuna eta amaitu duen dire txanda. Galde erantzunaren formatu ez da hau. Jarraitu ez. Ez du jarraituko, nahi dut erantzutea bi galdera horiei. Vale, konforme. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna, egunon guztioi, egu berrion guztioi. Alderdi Popularretik, babestu egingo dugu gobernu taldearen proposamena. Beti egin dugun bezala, izan ere horrelako proposamenak egin dituztenean, hau da, familiak laguntzeko proposamenak ekarri dituztenean, babestu egin ditugu. Inaziok dioen bezala, proposamen honekin obari berdinak mantentzen dira, familia ugarientzat, Getxo Kirolakeko erabiltzaientzat berdinak mantentzen dira, lanbide arteko gutxiengo soldataren arabera, eta beste bat gehitzen da, hau da, familia ugarientzako
obaria gehitzen da. Eta familia errenta estandarizatuaren irizpidea gehitzen dugu, eta hori oinarri bat izan da beste obari batzuk esartzeko eta pizgarri fiskalak esartzeko, adibidez, zirkulazio zerga, estolderia zerga, eta espero dugu gure udalerriko araudian eratzea. Hala, Alderdi Popularrak uste du Getxok familia babestu behar duela. Gure udalekintzaren oinarria delako, eta bai, Getxon biztanleria galtzen ari gara, eta gainera zahartzea arazo bat ere badaukagu. Zahartzen ari dira gure herritarrak, eta horregatik pentsatu behar dugu beti familian gobernu ekintzan, bai irigintzan, bai zergak egiterakoan, eta zergatik ez kirola egiterakoan ere bai. Ez dira laguntza handiak, baina gutxi batzuek asko egiten dute, eta horrela gutxi horrekin asko egingo dugu etorkizunean, eta gure udalerriko familiak asko lagunduko ditugu. Nahi baldin baduzu txandartu? Bai, Enrique Olaso? Bai, ulertu egin dut, lehenengo galderaren antzuna izan dela, bai, 110% dagokiola, eta bigarrena ez dagokiela, 26.000 euroko errenta duen familia bati ez dagokiola bonifikaziorik. Horrek sortzen du, zuk lehen hitz egin duzunean aipatu duzu kriterio doble y progresibo. Bueno, oso nabarmena da kasu honetan ez dela bat ere progresiboa. Eta hobetzeko zati handia dago. Lehen Ibone komentatu du, progresibitatea benetan lortu behar dugu, eta noren alde jo behar dugu, ondasun gutxien daukaten personen alde. Kasu honetan sortzen diren ezberdintasunak oso deigarriak dira, oso nabarmena dira eta gure ustez salagarriak. Eta beste gai bat aipatu behar dena, familia mota guztiak kontuan hartu behar dira. Gure gizartean agertzen diren familia ereduak oso ezberdina dira eta gero eta pluralagoak, eta hori beti baloratu dugu ontzat. Horregatik legeak daude. La ley 13/2008 de apoyo a las familias. 13/2008 legeak familia mota guztien eskubideak babesten ditu, ez bakarrik ugarien eskubideak. Bide horretan badaukagu zeregina. Momentu honetan, honekin egiten duguna da, desberdintasunak areagotu. Eta behar diren laguntzak, kasu batzuetan, ez dira ematen. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Ignacio Uriarte. Yo lo explico antes, a quien quieres... Lehen azaldu dut, entzun nahi baduzue, nik esan nahi nuena, esan dut. Hemen dago obarien taula, baina ez da ikusiko hauze da, taula hori, zerrera bikoitza dauka, eta irakurri duzuen bezala, horrek islatzen du nik esan dudana, batetik familiakideak eta bestetik familia errenta. Progresiboa esan bezala. Hemen ditugu obariak 185-tik 110-era, edo alderantziz. Kuotan eta ikastaroetan. Eta hori gehitu egin zen hain zuzen ere 2016an. Ikastaroetan ere bai, horiek existitzen ziren jadanik. Baina progresibitatea gehitzen da, bakarrik kuotari dagokionez eta soilik kide gehien dituzten familien zatian. Eta hori da gehitzen den gauza bakarra. Gero, bakoitzak aldatu ahalko ditu taularen datuak, eta batzuetan esaten duzuena errealitatearen aurka doa, eta kritikatu egin nahi dituzue oinarri hauek. Egituratu egin dira horrela, obariak, eta hori kritikatzen duzue. Kritika daitezke oinarria, baina ez edukiarekin. Nik uste dut, zorrotzak izan behar garela taulak hor daudelako. Errenta eta familia unitateko kideak, gutxiengo lanbide arteko soldata. Horrela, egunera daiteke badago jauzi handi bat horretan, eta automatikoki jasotzen da gure irizpideetan orain existitzen den horretarako. Baina gure asmoa da oraingoan ez obari guztientzat, baina bakarrik kuotari dagokionez, lehen existitzen zen bezala, errenta irizpidea gehituz, progresibitatea gehitzea kide gehien dituzten familien kasuan.
Eta mosketa bat egiten da familia ugarien tituluarekin objektibatu egin behar dugulako, baina progresibitatea esartzen da, hori ez doa berdintasunaren aurka, ez ditu printzipiorik urratzen. Nik uste dut progresibitatea azeleratua esartzen dela, baina ez da oinarria urratzen. Obarien egitura ez da narriatzen, ez da ukitzen kuotei eta ikastaroei dagokienez. Kuotak ez dira bat ere aldatzen zentzu horretan. Eta oso simplea da edo oso komplexua. Norberak nahi badu alda dezake hitzaldia. Ivo Rodríguez. Pues ya que el que quiere escuchar tiene que escuchar. Bai, ondo entzungo dugu, bai, progresibitatea Getxo Kirolaken eta kontuan hartzea familia ugariak bazegoen jasota Getxo Kirolaken beste taula batzuk zeudelako eta 8 kideko familiak aurreikusten zituztelako. Eta taula horietan esartzen dena da diru-sarrerak neurtuko direla lanbide arteko gutxiengo soldataren arabera eta 120 areagotu egingo dela eta 140 areagotu egingo dela. Beraz, progresibitatea hor zegoen, baina egia da diru-sarreren mugak oso basuak direla hori egiteko, bai, oso basuak dira. Guk gutxiengo lanbide arteko soldata babesten badugu 1.200 eurokoa, muga, ez litzateke izango hori gehi 120, baizik eta hori gehi 160. Hori izango litzateke diru-sarreren muga, baina progresibitate hori ondo esartzeko beste modu bat izango zen, horrela egin beharrean, familia errenta estandarizatuaren arabera ezartzea horretarako izuzen ere sortu zelako. Ez obari berri bat sortzeko, ez horretarako esen sortu. Horrek bakarrik eragiten die 25.000 euro irabazten dituzten pertsonei. Badaude pertsona batzuek 24.000 euro irabazten dituztenak laukiderekin eta ez dute obaririk, baina beste batek bikoitza irabazten badu eta beste seme-alaba bat badauka eskubidea obaria jasotzeko. Beraz ez da behar bezala aplikatu familia errenta estandarizatua. Eusko Jaurlaritzak eskatzen duena ez duzue ondo aplikatu, berdintasuna apurtu duzue eta Getxon familia ugaria kontuan hartzen zen leku bakarra Getxo Kirolak zen eta beste bat gehitu duzue. Espezifikoa da horientzat, bakarrik ugariak izateagatik, ezen eukaten behar hori. Ordeztu behar zenuten hori familia errenta estandarizatuarekin, horrela mugak areagotuko lirateke eta irizpide mantenduko litzateke, baina ez, obari berri bat sortu duzue eta horrela, bai, bidegabekeriak sortu dira. Jefolanda. Apa, egunon. Un par de comentarios. Bi ohar egin nahi ditut honen inguruan. Inaziok aipatu egin du eta gustatuko litzaidake zerbait gogoraraztea. Laguntza hauek bakarrik dira kuotan aplikatzekoak eta ez ikastaroetan aplikatzekoak. Nik uste dut batzuk apur bat zaudetela eraginda aurreiritzi batengatik. Familia errenta estandarizatua ez da bakarrik ugarientzat badauka gizarte dimentsio bat. Familia estandarizatuan badaude zenbait elementu eta kide kopuruaz gain beste gauza batzuk zenbatzen dira. Eta Eusko Jaurlaritzaren maila da edo goi mailako araua da. Hemen daukagu familia klasiko bat, adibide bat. Andrade posten da eta ematen du Ibon izorratuta dagoela, baina ni posik nago Andrade posik egoteagatik. Bikoterik ez badaukazu, guraso bakarreko familia bat badago, gero aipatzen dena, koefizientea 1,3koa da. Genero indarkeriaren biktima 1,3 eta gero aipatzen dira ezgaitasunak. 133 baino gehiagokoak badira kideren batean. Kontua ez da bakarrik nukleo zoologikoa banakakoetan oinarritzen dena, ez, badaude gizarte edukia duten zenbait elementu eta horregatik babesten dira familia horiek. Beraz, ez da familia klasiko ugaria, ez. Baditu zenbait aldagai eta baditu konnotazio sozial batzuk ere bai, esan bezala. Enrique Olaso. Sí, pero si Azkeneko txanda, bai. Bai. Si el resultado... Benetako emaitza azkenean hori bada, hau da, galdera da, nor laguntzen du baliabide publikoekin?
benetako emaitzak hori sortzen badu, hau da, ezberdintasun osoa sortzen badu eta ematen badu azkenean baliabide publikoekin lagunduko ditugun pertsonak direla behar ez duten pertsonak eta azkenean benetan premia dutenak ez ditugula laguntzen, ez da bidezkoa getxo kirolakerako sarbidea izatea, garestia izan daiteke batzuentzat eta agian horiek badaukate premia laguntza jasotzeko eta ematen du hor badagoela jauzi bat eta jauzi hori saiestu beharko genuke. Begibistakoa da, eta edonork ikusten du adibide zehatzekin. Kasu zehatzak aztertu behar ditugu, eta nortzuk diren eraginpekoak. Ezin da gertatu 5 kideko familia batek, 80.000 euroko diru sarrerekin, obaria izatea, eta 2 seme alabako familia batek, 25.000 euroko diru sarrerekin nobaririk ez izatea. Hori ezin da izan, ez da bidezkoa. Hala, hemen bizitzea 22.000 eurorekin zaila da. Eta horrez gain gauzak ulertu behar dira, taulak ulertzea zaila da guretzat. Imagina, ezazue benetan ulertzen duten edo ez herritarrek, zaila da, bai, konplexua da. Ignacio Uriarte, azkenengo txanda. Yo pongo... Adibide bat jarriko dut, Enrikek jartzen dituen adibide hau esalakoa. Baukagu bikote bat, 2 seme alabarekin, 25.000 euro baino gutxiago, obari esango du. Adingabe bat badago eta ez gaitua bada, obari handiagoa izango da, ezta? Norbait dago horren aurka? Ondo legoke gauzak ez esatea. Bi kidetako gauzak ondo esatea, edo esaten diren gauzak aurretik igual ondo begiratzea. Bi kidetako familia batek, naizta horietariko bat izan, bastakit, adimen gutxikoa edo arazo batzuk izan, horri etzaio aplikatzen errenta familiar estandarizatua. Zuek esaten duzuena eta da zuk hori naztu duzuna, eta guk ontzat ematen dugu errenta familia estandarizatua erabiltzea diru sarreren kalkuluak egiteko. Baina zuek jartzen duzuen obaria da familia ugarientzako obaria, eta obari horretan diru sarreren kalkula itzeko kontuan hartuko da errenta familiar estandarizatua. Eta bestela nik hemen irakurriko du. 40.000 euroko familia errenta estandarizatua edo hori baino basuago duten familia ugarientzako. Hau da, 3 seme alaba izan bar dira, ugarientzako, bestela ez da kasu, zuk esan dako aizu, nik hemen irakurtzen dut, eta nik taulak irakurtzen ditut, eta nik irakurtzen zuen ordenantzak. Beraz, gauzak horrela dira. Zuek hemen esaten duzuena, lehenengo zuk jarri duzun aipamen hori, horretarako kalkulo egiteko hartzen dana da lanbide arteko gutxieneko soldata, eta ez familia errenta estandarizatua kalkula egiteko. Hori da hartzen da neurria, eta justo hor, sortzen dituzue zuen ezberdintasunak. Horretan dago gakoa. Jarri duzue obari bat bakarrik familia ugarientzako, eta horretan kalkula egiteko bai erabiltzen duzue errenta familiar estandarizatua, baina besteetan ez. Eskerrik asko. Bosketa pastzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, EH Bilduk eta guk getxo, kontutan harturik Ieskari jauna bi taldeetan zinegotzi baten falta daukatela gaur. Bai. Beraz, honetzita dago puntuan eta urrengo puntura pasatzen gara, eta 79. puntuan kreditu gehigarria honesteko proposamena, Punta Begoñako galerien balioa nabarmentzeko 3. pelaren 3 urtetako lehenengo egin beharreko lanetarako. Eskari jaunak. Batzordearen proposamen hau da. Honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea zenbakia 2018-2016 enbatekoa 500.000 euro duela aurrekontu partida hauekin lotuta dagoena. Proiektu komplexoak ondare historiko-artistikoaren babes eta kudeaketa Punta Begoña eta finanziazioa dator diru zaintzako gerakinak gastu orokorretakoaren. Eskerrik asko, Joseba Arregi. Bien, egunon. Bueno, voy a empezar... Lehenik eta behin gaur
egun Madrilen daukagun gobernuaren arkitekturako eta ondareko zuzendari nagusiaren hitzak aipatuko ditut. Maiatzean bizitatu gintuzten eta esan ziguten monumentu hau izugarria dela eta guk egindako berritze lanak benetan kontutan hartzekoak direla. Gaur hemen daukagu kreditu gehigarri baten onarpenerako proposamena, lehen aipatutako proiektua aurrera eramateko Punta Begoñan. Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera. 500.000 euroko kreditu hau erabiliko da 2019-erako aurreikusitako jarduketak aurrera eramateko. Esan bezala, balioa emateko plan hau, ondarea hartzen du kontutan memoria bakarrik, baina monumentu bezala ere bai, eta oinarrizko ildoak honankoak lirateke. Galerien edo oro har elementuen berritzea egitea, memoria historikoa berreskuratzea, ezagutza sortzea ikerketaren bitartez, eta azterlanak edatuz. Azkenekoz, ekonomia piztea, ezagutza hori beste jarduera batzutara pasatuz. Eskuhartze plan bat proposatu dugu galerietarako, eta horren oinarriak berdin mantendu dira. Balio ematea da helburua. Pertsona batzuek bizitatu egin dituzte aurton, eta pasaden ekitaldia baino askoz gehiago izan dira. Kontutan hartuta bere jatorria eta historia planteatu dugu plan hau eta administrazio ezberdinekin lankidetzan egin dugu udaletxea tartean. Azaroan, dakizuen bezala, hirigintzako eta ingurumeneko batzordeak Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariekin batera kontatu egin ziguten proiektua nola zijoan eta zer egin zuten ekitaldian zehar. Era berean hurrengo 3 urtekorako proposamenak aurkeztu zituzten. 2018an areto nagusia berritzen hasi ziren, argiteria konpontzen ari ziren baita ere, mendebaldeko zatian, galerian. Horrez gain diru laguntza bat lortu zen sustapen ministerioaren eskutik, eta hala finantzatuta geratu ziren beharrezko diren proiektu guztiak plan hau aurrera eramateko. 150.000 lortzea espero dugu 54.750 milioiko partida batetik. Erabilera publikoaren aldetik bizitak izateaz gain, aipatu beharra dago tailerren, masterren, bizita instituzionalen eta unibertsitateen partetik bizitak egon direla eta hala 540 pertsonak bizitatu dituztela galeriak. Horrez gain, hainbat eta hainbat ikerlan irekita daude oraindik, eta datorren plan honi, 3 urteko plan honi begira, hemen daukagu kreditu gehigarri bat, 2019-2021 aldirako, eta honako jarduketak bereizten ditugu. Plan zuzentzaile bat egitea, testuingurua emateko egindako lan guztiari, eta hala azaltzeko zer egin den eta zergatik. Era berean, azpimarratu nahi dugu ikerketa teorikoaren partea, aplikatu gabekoa, 122 jaitsi dela, izan ere momentu honetan ikerketatik obrak gauzatzera pasatu garelako. Horrez gain, drainatze berria egin beharra dago galeriaren parti batean, gainbehera ekiditeko. Horrez gain, egitura aretoan bertan indartu egin behar da, aretoa jantzi behar da dago. Datorren urtean obretan hasiko gara, galeriaren mendebaldeko partean, parte bat birgaitu dugu da. Arestian aipatutako laguntza, sustapen ministerioaren gandik jasoko dugun laguntzatik parte bat egikaritzea. Horrez gain azpimarratu behar dugu, 2019an fundazio bat sortzeko lanetan hasiko garela, horrela arintzeko proiektu guzti honen kudeaketa. Azkenik, inoiz ez dugunez egin, azpimarratu nahi dugu ondorengoa. Eskerrak eman nahi dizkiogu Getxoko San Nikolas liburutegiari, Udal Artxiboari, Gure Herriko Artxiboari, Bilbokoari, Euskadikoari, Bilboko Portu Agintaritzaren Artxiboari,
Eta patenten eta markan Espainiako sozietateari ere bai. Momentu honetan, 51 partaide daude 2020ko Eusko Jaurlaritzak ataratako berrikuntza planean, eta beraz, kreditu gehigarri honen bitartez lanean jarraitu ahalko dugu benetan ikaragarria eta kontuan hartzekoa den proiektu honetan gure ondare babesteko. Nerea Ijarrubia. Bueno, bakarrik ezatea gure posizioa zein den, gogoratzen, egunon guztioi, gogoratzea hori, gure EH Bilduren aldarrikapena izan dela urteetan, Punta Begoña galerien erabilera publikoa izatea, Getzoztarrok daukagun ondarea zaindu, babestu eta zabaltzea herritarren zerbitzura jarriz. Hasieratik babestu dugu udalak EHurekin darabilen elkarlana, ondarearen berreskurapena eta zaintza ezinbestekoak baitira, jakintza eta ezagutza zabaltzen jarraitzeko. Eta urte hauetan zehar, Punta Begoñako galeriek erakusketak, kultur ikuskizunak, jardunaldiak, topaketak hartu dituzte. Uste dugu bide horretan jarraitu behar duela herritarren gana hurbilduz, herritarrei espazioa eskaintzen, herritarrei eurena denaz gozaraziz. Galerien berreskurapen prozesua oparo izaten dabil, baina uste dugu ere, helmugara heltzen denean proiektua, filosofia bera gorde behar duela proiektuak ura indartuz. Getzoztarron den ondarea guztion artean goza dezagun. Horregatik ezinbestekoa iruditzen zaigu orain arteko prozesuari segida ematea, hala orain arte egin bezala habilitazio kredituari baiezkoa emango dio. Eskerrik asko. Kike Prada. Eskerrik asko. Ez dakiz, segundutxo bat, idazkari jauna, Prada jaunak sartu da puntuazia delarik, behaz, baimena dauka itxartzeko, eta gero boskari dagokionez, boskatu dezake, bai. Prada jauna horrela. Eskerrik asko. Bueno, desde gu vamos a mantener... Bueno, gure taldetik jarrera berbera mantenduko dugu. Guztiok nahi dugu galeria hauek berreskuratzea, eta beraz ez dugu kontra boskatuko, baina abstentzioaren alde egingo dugu. Kontuan hartu beharra dago, guk beti defenditu izen dugula Getxotik berreskurapen hau, EAJak ez esaten zuenean, eta horregaitik uste dugu balio ematea eta aspektua hobetzea epeen barruan, beharrezkoa dela, baina guk oraindik ez dugu argi ikusten zertarako erabiliko den etorkizunean. Ganera, administrazio eredua ikusten dugu parte hartze pribatuan oinarritzen dela, beraz oraindik ez dakigu zein baldintza izango ditugun erabilera arloan, horrek kezkatu egiten gaitu. Momentu honetan behar izana dugu honi balio emateko espazioa bergaitzeko, baina baita ere erabilera publikoko tokia izango dela bermatzeko. Horrez gain berriro diogu, gure ustez ez dela ona Getxorentzako ondarearen inguruan udalak nola jokatu duen. Hau ez da lehenengo adibidea. Ez da lehenengo adibidea gure ondarearen gainbehera erakusten duena. Jakinda benetako ondasun garrantzitsua dela guretzako. Gu kritikatu nahi dugu gobernu taldeak nola lan izan duen ondare arloan, Portu Zaharrarekin begiratu zer egin zuten, beste hainbat adibide ere badauzkagu. Azkenean ezin izan dira hainbat adibide berreskuratu, Neguriko geltokiaren kasua da, Errota Zaharra, eta bargu gure taldetik ez dugu ekidingo birgaitze plana, hau ez da beste dozein ere, baina aprobetxatu nahi dugun momentu hau, azkenen urtetan egin dugun bezala, gobernu taldeak ondarea nola zaindu duen kritikatzeko. Guk zalantzazko ditugu. Eduardo Andrade, eskerrik asko. Gracias, alcalde. Pues desde Partido Popular. Alderdi Popularretik kontra bozkatuko dugu, baina ez proiektuagatik beragatik. Nik lehen esan dudan bezala eta EH Bilduk esan duen bezala ondarea zaindu beharra dago, ezinbestekoa da gure udalerrirako. Eta obrak bukatu bezain pronto erabilera publikoa eman behar diogula. Guk taldeak ere erabilera publikoa aipatu du, etorkizunera begira. Baina ondarea zaintzea oso ondo dago, goalde gaude nola ez, baina ez edozein preziotan. Kontuan hartu proiektu hau 2013an hasi zela,
hainbat faserekin, eta 3 urtekoetan banatzea erabaki zen, 3. gaude, eta hemen dauzkagu obra batzuk 12 urtez luzatuko dituztela beste obra batzuk, Punta Begoñaren eraikinean. Gainera, hasiera batean, 8 milioitik gorako kostu aurreikusten zen, orain ikusten dugu kostu handiagoa izango dela. Obrak izugarrizkoak izango omen dira, inbertsioa izugarria, baina 8 milioi euro 12 urteko lanetarako guretzat gehiegi da. Hasiera batean gu aldea agartu ginen, beste aukera planteatu zenean. Bazegoen aukera urtebetean obrak egiteko eta 2 milioi euro baino gitxiagoko zenbateko baten truke. Guk horren alde egin genuen, beraz guk defendatzen dugu ondarea babestea, baina ez edozein preziotan. Eta okerrena da ez dakigula zertarako erabiliko den. Finantzatuko dugu proiektu hau, baina behar bada pentsatu genezakeen erabilera publikoa emateko. 7 urte pasatu dira, obrak bukatuko ditugu albada, baina gero ez dakigu zertarako erabiliko den eraikina. Eskerrik asko, alkate jauna. Beste norbaitek, bosketara batzen gara beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, guk, Getxo eta Ciudadanos, aurka, Alderdi Popularra. Beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengo puntura pasatzen gara. 180 garren puntuan hain zuzen ere, Getxoko udalerriko kanpoko argiteria publikoaren instalazioak mantentzeko zerbitzuaren 2018ko azaroaren 14 eta 2018ko abenduaren 13 arteko faktura onartzeko proposamena. Eskari jaunak. Batzordaren proposamen hau da. Elektrikazaz Motor Uriarte SL enpresak egindako ondorengo faktura onartzea jarraian azaltzen den zitasunarekin eta dagokion obligazioa aitortzea ordainketa egiteko agindu emateko 2018ko ekitaldi udal aurrekontuaren kontura. Guztira diez, 35.571,21 euro. Eskerrik asko. Norbaitek hitzartu nahi baldin badu, uxea momentua, Ibon Rodríguez. Bai, okerrez bago deu da, bigarren aldiz pleno datorrela olako faktura bat. Aurrekoan ezan zen iguten lehiak eta martxan zegoela, jakineko genuke noiz ez lehituko da lehiak eta, azken finean, konprentzioak ere mugak izan ditzakelako. Orduan ez gara ibiliko plenoan gauza fakturak onartzen etengabe, noiz ez lehituko da konkurso hau, noiz bukatuko da, hori da jakin nahiko genukena. Asko, beste norbaitek. Jose Barregi. Bueno, como compartimos en el pasado mes, el abandono de... Den hilabetean esan genuen administrazioaren jardunaren araberakoa dela hau, enpresak ustez irabaziko duenak, azaroaren 26 arteko epea izan zuen, egiaztatzeko bere proposamena zein balio anormaletan egin zuen. Beraz, faktura berri bat daukagu, ez dakit kontratua esleituta, sinatuta badago, baina, bueno, prozedura honetan, lehenago esan bezala, normala da, ez oso ohikoa, baina normala da, lizitazio hasieran sailak martxoan kontratatu ondoren, eta zoritzarrez prozedura garantista bilakatu da, eta lizitazioaren epe asko, lizitaziora presentatu dienen eskutsi ditu interesa defendatzeko, beraz hortik aurrera, nik ez dakit momentu honetan, ez daukat informazioa, beraz ez dakit epea azkendu den, ez dakit orain kontratazio maila eraman behar den honesteko edo ez, beraz proposamena, ez dakit organo kontratatzaileari egin behar diogun, nik emango dizut informazioa daukadanean. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bosketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak eta Sozialistak, abstentzioak, guk Getxo EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, honetxita geratzen da proposamena eta hurrengo puntura pasatzen gara, hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruaren barruan eta 81 garren puntuan zuzen Getxoko hiri antolamenturako
plan nagusiaren aldaketa zehatzarako aldatzeko 7.1.13 aldaketarako behin betiko onartzeko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, behin betiko onetziko da etxeko hiri antolaketako plan orokorraren irigintzarauen 7.13 artikulua, udal zerbitzu teknikoen idazkuntzaren arabera. Espedientean, ingurumen administrazioaren zuzendariaren ebazpena ageri da. Ebazpena, 2018ko azaroaren 28koa da, eta bere bidez ingurumen txosten estrategikoa egiten da. Txostenan arabera, honako zehazten da. Ez dela aurreikusten aldaketa puntualak eragin garrantzitsurik izatea ingurumenean, eta beraz, ez dela ingurumen ebaluazio estrategikoi arruntik egin behar. Aldaketak, artikularen 3. paragrafoan du eragina, lerro hau erantzen zaio. Eskoletako patio estalien azalerak ere ez dira kontuan izango. Horrela 7.13 artikulua geratzen da, bertan agertzen dan moduan. Bigarrena, akordio hau aldaketaren alde batekin batera, dokumentazio administratiboa eta teknikoa Bizkaiko Foru Aldundiari bidaltzea hirigintza plangintzarako administrazio erregistroan usteko. Hirugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialean, behin betiko onetsitako akordioaren eduki oso argitaratzea eraginduko hirigintzak arauekin batera, aurreko atalak aipatutako erregistroan utzi ondoren. Era berean, behin betiko onesteri buruzko akordioa lurraldean gehien eratutako egunkarietan ere argitaratzea. Laugarrena, akordio hau bere espedientearekin batera, dokumentazio administratibo eta teknikoa, Euskal Autonomia Erkidegoko antolamendu batzordeari bidaltzea artxibatu izateko, hori guztia behar bezala izepirituta, paperezko formatuan zein formatu informatikoan. Eta bosgarrena, alkatetza udal burutzari akordio hauek exekutatzeko beharrezko ebazpenak egiteko ahalmena ematea. Akordio hau, hornek aurrera egiteko 13 aldeko botoak behar ditu. Joseba Arregi. Eskerrik asko, alkate. Bueno, hoy traemos aprobación definitiva. Hemen daukagu behin betiko onespena artikulu honen aldaketarena. Aldaketa honek erantzun egin nahi dio ikastetxeen behar izaneri, espazio estaliak behar dituzte ikaslentzat eta horrela klima eragilengandik babestuta geratzen dira jolas eremu batzuk. Aprobetxamendurako konputorik gabe hori daukagu gaur mahai gainean. Eskaera badago ikastetxeen partetik, patioa estali nahi dute eta behar izan hori aurrera eraman behar da. Aldaketa honek eragiten die ekipamendu pribatua duten ikastetxei eta baita publikoei ere. Orain zein etorkizunean proposatzen den aldaketa honek hirigintza aldeko behar izan hau konpondu nahi du ikastetxe publiko zein pribatuetan. Kasu azken honetan pribatua lirateke. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko alkate jauna, gu gure partetik babestu egingo dugu proposamen hau, hasiera bateko onespena eman zitzaionen hala egin genuen, eta hala ikastetxeetako patioak estaltzea nahi dugu. Gaur egun daukagun erreformarako proposamena ona da gure herrirako, familientzako, izan ere Arregi jaunak esan bezala ikastetxe publiko pribatu zein itunduei eragiten die. Pasaden hilean ekarri genuen osoko bilkura honetara, proposamena datorren urteetan Europa ikastetxeak ere aldaketa bera aurrera eramateko. Gaur egun Dibina Pastora ikastetxeko eskaera daukagu, patioa estaltzekoa eta hala ikasleek aisialdiaz gozatu ahal izateko klima gorabehera. Gure ustez, gobernu taldearekin batera uste dugu, egokia dela ikastetxeak izatea, gure ikastetxeak neurri honen onura jasotzea, eta gainera uste dugu gure udalerrietan ikastetxe hauek izatea zergatik bizitza ematen diotelako gure kalei, horregaitik haien alde egindako proposamen guztia gure udalerrian ona dira eta haien alde egongo gara. Eskerrik asko, beste norbaitek. Susana Andoio. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna, egunon guztioi. Alderdi Popularrak esandakoaren kontra gaude, guk uste dugulako ikastetxeek eta zentro pribatuek hiritarrei gauza gutxi ematen dietela. Izan ere ikastolako ordutegi ez denean itxita goten dira. Guk kontra bozkatuko dugu, hasierako onespena emateko orduan kontra bozkatu genuen baita ere, izan ere ikusten dugu
privilegio bat dela zentro pribatuentzat. Gainera, jakin nahi dugu ekipamendu dotazional guztien kasuan zergatik proposatu ez den. Guk uste aldaketa hau egin zitekeen ekipamendu dotazional guztientzat, ez bakarrik ikastetxeentzat. Bueno, una matización que antes no sé si lo he dicho correctamente. Lehen ez dakit esan dudan. Ekipamendu pribatutzat dauzkagun ikastetxei eragiten die. Udalerrian dauzkagone, Dama del Divino Pastor, San Nicolás, Santísima Trinidad, Nuestra Señora Lopa, Izkorri ikastetxea. Beraz, zerrenda hau ez dago itxita. Ikastetxe pribatu guzti eragiten die, guk getxo iradokizuna jaso ditugu. Seguruenik lehenago ez dugu zuek esan bezala egin, puntu bakoitzean adostu egin behar dugulako. Baina bai, zentzuduna da plan general edo orokorrau behar izanetara gokitzea, eskerrik asko. Bosketara pasatzen, bai, barkatu, nire Jarrubia. Gure posizioa saltzeko labur-labur. Gogoratzearren eta guk aparen berrikuspen ari garen honetan Bildutik zarri ezan dugu ez dugula onartzen aldaketa puntualak egitea apoan. Zan ere guretzako aparen berrikuspena beragakoa da etorkizuneko gure herria marrasteko eta aldatu nahi dena bertan eraldatzeko aurreikuspenez, planifikazioz eta irizpide zehatzak mahai gainean jarrita. Kasu honetan baina, hezkuntza zentroen eskari zehatzari erantzuten gabiltza, eurei berezik ere egiten dien baldintzaren eraldaketa eskatzen ari dira, tasuskoa dena gure iritziz, eta salbuespen giza, kasu honetan baiezkoa bozkatuko diogu aldaketa puntual honi. Eskerrik asko. Orain bai orduan, bozketara pasatuko gineteke, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka guk getxo. Beraz, onetsita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gara, eta 82. puntura intzuzen, behin betiko honesteko proposamena, xehetasun azterketa, Arrigunagako jaizpidea kaleko 7. zenbakian, usati 26 puntu banaketa aldea dagoen eraikina ordezteari buruzkoa. Iazkari jaunak. Batzorde proposamen hau da, erabaki proposamen bat. Behin betiko onastea Borja Arana San Sebastián jauna, Raquel Bendito Gómez Andrearen ordezkaritzan aurkeztutako xehetasun azterketa. Arrigunako jaizpide kaleko 7. zenbakian, usategi 26 banaketa aldea, dagoen eraikina ordezteari buruzkoa. Horretarako kontuan hartu beharko dituzte hasierako onarpenean esarritako baldintzak. Jasotak geratu behar da ingurumen administrazioaren zuzendariaren ebazpena. Ebazpena 2018ko azaroaren 15koa da eta bertan ingurumen txosten estrategikoa egiten da. Txosten arabera honako hau zehazten da. Xehetasun azterketak ez du eragin garrantzitsurik izango ingurumenean eta beraz ez da ingurumen ebaluazio estrategiko arruntirik egin behar. Bigarrena, erabakio Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratuko da eta interesdunei jakinaraziko zaie dagozkion errekurtsoaz aipatuz. Bigarrena, alkatetza udalburutzari akordio hauek esekutatzeko beharrezko ebazpenak egiteko ahalmena ematea. Eskerrik asko. Norbaitek hitzartu nahi baldin badu. Bestela bozketara pasatuko gineteke proposamenaren alde. Jeltzaleak, Sozialistak eta Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, guk getxo eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da puntua eta urrengora pasatzen gara. Mozioak eta interpelazioen esparruan sartu, 183. puntuan PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztuako mozioa, Lurrazpiko ibilbidea Andres Cortina kaletik. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Hainbat erabaki oker hartu ondoren, Getxoko alkateak behin-behinekoa zen arazo bat behin-betiko arazo bihurtu zuen. Algortako Andres Cortina kalearen itxiera. Lanengatik behin-behineko desbiderak eta zena behin-betiko bide bihurtu zen, eta arazorik ez zegoen lekuan alkateak sortu egin zuen. Algortako goiko aldeko sokideak desbideratzean horretarako aurreikusita zeuden kale batzuetatik. Algortako erdiguneko zirkulazioa arazo larria bilakatu zen. Leku berera iristeko lehen 20 segundo behar baziren, orain 4 minutu terdi behar dira.
Era berean, gure auzokidei zerbitzu ematen zieten autobus geltoki bi ere kendu egin ziren. Arazo larri honen aurrean, Javier Jiménez de Muerza jaunak, Algortan bizi eta bideetako ingenieria denak, irtenbide bat bilatu nahian, aztertu zituen zirkulazioak, trafikoen denborak eta zenbait soluzio. Bere ikerketatik sortu zen gaur plen honetan aurkezten dugun proposamena. Bertan planteatzen da Andres Cortina kalearen zati bat lurperatzea. Horrela Antzokiko aparkalekuan sarrera bat egingo litzateke eta irteera moduan jarriko litzateke oraingo sarrerako arrapala. Horrela, lanak egin aurreko zirkulazioa berreskuratuko litzateke. Algortako goikoaldeko auzokideak berriro ibiliko lirateke Andres Cortina kalean Algortako etorbiderako noranzkoan. Trafikoa desbideratu zen kale txikietatik kenduko litzateke ezarri zitzaien karga eta era berean Algortako arazoi irtenbidea eman nahian eraiki zen Bidezabalgo autopistare libratuko litzateke. Irekiera honi esker ere Bizkaibusek Andres Cortina kalean zituen eta galdu ziren geltoki biak berreskuratuko litzuzke. Horrek Antzokiko aparkaleko martxan jartzea albidetuko luke sarreran arrapala bakar bat jarriz eta eraikitzean egindako akatsa zuzenduz. Aldez aurretik egindako ikerketen arabera ingeniariak egin duen proposamena egingarria da, teknikoki zein ekonomikoki, eta orain faltan den bakarra da borondate politikoa hau martxan jartzeko. Horregatik akordio proposamen hau aurkezten diogu udalaren osoko bilkurari. Lehenik eta behin beharrezko diren kudeaketak egin daitezela aurreproiektua egiteko mozio honetan adierazteko pasabidera egitzeko eta bigarrenik mozio honen berri eman dadila udalaren komunikabidetan. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Kike Prada? Eskerrik asko. Mila esker. Sobre el tema este en particular, nos gustaría comentar... Alderdi Popularrak proposatutako gaiari dagokionez gustatuko litzaidake esatea honako hau. Azterlana, Algortako Javier Jiménezek egin zuen ingeniaria dena eta publikoki aurkeztu egin zen 2014an. Hain zuzen ere, San Nikolaseko auzokide elkarteak aurkeztu zuen Bilamonteko aretoan, eta azterlan hori nahiko zehea da, nahiko zorrotza da, eta profesional batek egin du eta gure errespetu osoa dauka bera. Gainera, eraikuntza proposamenean ondo ikusten dugu egin duen balorazioa eta egin duen azterketa. Bideragarritasunaren inguruan, alegia. Kontua da, proposamenean, hau da, Alderdi Popularraren erabaki proposamenean ulertzen dugula janik esaten dela egin behar dela eraikuntza aurreproiektu bat. Guk balioztatu nahi duguna edo nabarmendu nahi duguna zera da. Auzokideen proposamenak baliogarriak dira, seriotasunez egin dira, zorroztasunez, eta horiek nabarmendu nahi ditugu udalak edo gobernu taldeak horiek kontuan hartzeko. Urte horietan ni ez nengoen hemen, ez da guk ere. Eta pertsona horrek denbora eta esfortzu handiak egin zituen arazo garrantzitsu bat eta larri bat konpontze aldera, eta pertsona horrek esan zigun udal teknikari batzuen jarrera esela egokiena eta ez zutela interes nahikorik izan esen aztertu zehatz mehatz. Eta guketik baliatu egin nahi dugu proposamen hau eske bat egiteko udal gobernuari kontuan har dezan. Honelako proposamena, horrelako proposamena kontuan har ditzan, aztertu behar zen azterlan hau. Zehetasunez aztertu behar zen horren bideragarritasuna eta esan bezala 2014an aurkeztu zuen pertsona horrek proiektua eta erabaki proposamenari erreparatuz begibistakoa den bezala bai, bagaude ados proposamenak aztertzearekin eta erantzun arrazoitu bat ematearekin, auzokidei. Agian modu partikularrean edo elkarteetan horrelako proposamenak egiten dituzte eta erantzun behar diegu eta hori esen egin guk dakigula. Ez dugu uste aurreproiektua egin behar denik aurretiaz. Guk uste dugu berriro ere nabarmendu behar dugula esan duguna. Horrelako azterlana kontuan hartu behar dira maila guztietan eta gobernu taldeak eta teknikarien taldeak kontuan hartu behar ditu. Agian irigintza zinegotziak zuzentzen du esandakoa, baina guk uste dugu ez zela hala egin. Begibistakoa den bezala eraikuntza aukera hau izan liteke, bai horrela konpon genezake arazo hori. Bidea moztu egin zen eta bai espazio publiko handia irabazi zen beharrezkoa da guretzat, bai? San Nikolas plazan, kasu honetan, baina aukera, bai, bideragarria izan daiteke, guk ezin dugu esan hori denik egokiena, bideragarriena, edo ez, beharrezkoa den, edo ez, gu ez gara gai hori esateko, edo aurrera atera behar den esateko, baina nola ez, nabarmendu nahi dugu horrelako proposamenak kontuan hartu behar direla,
Azterlana oso serioa da eta guk uste dugu udaltaldeak hori aztertu behar duela. Abstenitu egingo gara, hain zuzen ere aurretiazko urratsa falta delako eta hori da guk uste dugun, hau da, udalak aztertzea eta balioztatzea eta arrazoidunak diren erantzunak ematea. Beste norbaitek, Joseba Arregi. Bueno, yo empezar por... Lehenik eta behin, baieztapen horiek ez daude guztiz lotuta egitarekin, ez datoz guztiz bat. Parkinetik hasten bagara, eta zergatik dago Getxo Antzokiaren proiektuan, hasieran ez zen agertzen, plenoak hori erabaki zuelako. Horrez gain, arkitektoak Luis Mari Uriartek hori proposatu zuen. Orduko azpiegituren arduraduna zelako. Horrez gain, Alderdi Popularrak mozio bat aurkeztu zuen osoko bilkura honetan eta eskatu zuen Getxo Antzoki Musika Eskola proiektuan sartzeko parkina, ekipamenduari erantzuteko eta usokidei erantzuteko, edo euren beharrari. Aldaketa horrek eskatzen zuen Andres Cortina kalea oinezkoentzat egitea San Nikolas plazatik igarotzean, eta gainera erabaki hori hartu baino lehen, erabaki bat hartu egin zen Alderdi Popularrarekin, trafikoa aldatzeko algortan, eta horren guztiaren helburua zen zentro nuklear komertziala sortzea. Eta enpleguari dagokionez ere bai, atseginagoa oinezkoentzat, hau da pertsonentzat, eta etorkizuneko emaitzak ikusten ari gara orain. Izan ere, landutako espazio hori asko erabiltzen da, eta hori da behin betiko froga. Horrako eskuartzeak egiten direnean, hori da benetako froga, hau da, herritarrek benetan erabiltzen duten edo ez. Eta establezimendu komertzialak, ostalaritzakoak, itzuli egin dira, eta enplegua sortzen dute horiek. Ikuspegia, zuen ikuspegia gurearen aurkakoa da. Orain dela 25 urte ezarri egin zen hori eta proposamenean trafikoa eta ibilgailuak lehenesten dituzte herritarren aurrean. Bai egoiarrak, bai atzerritarrak edo kanpokoak edo bisitariak. Nik uste dut gaur egun ezin dela horrelako proposamena babestu. Ez dakit zein Europako hiritan jarraitzen den hildo hori, ez dakit, benetan. Ez ditut adibideak emango denok ezagutzen ditugulako eta gainera modan daude gaur egun kutsadura kontuengatik. Horrez gain, mugikortasun jasangarriko plan bat egin dugu Getxon 2030 arte eta horren helburua da autopribatua murriztea, oinezkoen mugikortasuna erraztea, kaleetan ibilgailuaren presentzia murriztea, igorpenak murriztea, eta aparkamenduak hobetzea, eta zenbait gune hobetzean non trafiko arazoak dauden, eta helburu horiek kontuan hartuta 27 ekintza proposamen egiten dira, baina bat ere ez da zuek egiten duzuena. Memoriaz ari naiz, ez da datua hemen, baina nik uste dut hauze dela proposatutako ekintza bat prozesu parte hartzailean. Hau da, mugikortasun plan egiterakoan egin zen prozesu parte hartzailean hori proposatu zen. Ingeniaria den auzokidearen proposamena ez dator bat gure helburuekin. PEMUS horretan ezarri ditugu helburu batzuk eta erabakiak hartu aurretik horiek aztertu behar ditugu. Zuek proposatzen duzuen irudian ondorioak ikus daitezke. Bai, irisgarritasuna saihesten dugu edo oztopatzen dugu oinezkoentzat, gune beltz bat izango litzateke eta gainera oso arriskutua izango litzateke parkineko arrapala horretatik ateratzea, gaur egun dagoen horretatik, alegia, eta gainera teknikoki bideragarria den edo ez dut aztertuko, baina ez dago besterik esan behar zarata areagotuko litzateke eta egoera argi dago, zer gertatzen da handiko etxe kalearekin. Hori ez dakigu eta gainera algortako etorbidearekiko konexioa ere aldatuko litzateke. Nik uste dut memoria izatea garrantzitsua dela eta gainera udalerriaren historia laburtu egin behar da. Izan ere batzuek pentsatu egin dute udalerria eraban behar genuela bizitza kalitatearen egoera honetara, gaur egun daukaguna alegia. Eta trafiko eta aparkaleku azterlana egin zen 1998
1983an, eta orduan jasangarritasuna aipatu zen, ingurumen jasangarritasuna, ekonomia jasangarritasuna, eta jasangarritasun politikoa, eta gainera belaunaldi arteko erantzukizuna aipatzen zen, erabilera mistoa, paisajismoa, mugikortasuna eta hiri arkitektura, erkidegoaren ekipamenduak, eta batez ere oinezkoentzako espazio gehiago, espazio publikoak topaketa sozialerako gune bezala. Eta hori da 1983ko azterlanak esaten duena. Erkidego ekipamenduak, irisgarriak, oinez eta garraiobide publikoz. Labur bilduz horregatik guztiagatik eta arrazoi gehiagorengatik. Aurka bozkatuko dugu, logikoki. Mozioaren aurka bozkatuko dugu, naiz eta irekita gauden. Zenbait akordio hartu ditugu, eta nik uste dut jauzi kualitatiboa eman dugula, oinezkoentzako espazioak egiteari dagokionez, eta hori guztioi dagokigu. Jarrubia. Ados, orduan gure galdera da, zertarako egin duzue aparkaleku bat, parkin bat. Zertarako demontre egin da parkin bat, hori da gure galdera. Ze ados egon daitezke Alderdi Popularrak fondoan adierazten duenarekin, nolabait egindako proiektuari eraikitako parkinari bide eman bartzaiola, eraikita dagoelako da. Ez aiguna inondik inorandu iruditzen da urteetako eta diru zauketa suposatu duen lanen ostean ezertarako ez erabiltzea txikiota egin kokatuta dagoen parkina. Izan ere, azken datuen arabera, parkinak dauzkan 110 plazetatik 80 inguru utzik daude. Getzoztarron diruarekin parki bat egin izan du Gobernuak, ez daukana inolako erabilerarik. Bitartean parkinera eramaten duen errepidea oinezkoentzako egiten du, eta Udal Gobernuak adierazten du autoak herri erdigunetik atera behar direla. Parkina egin eta hilabetetara. Hau bai, Udal Gobernu honen planifikazioa, aurreikuspena, kudeak eta ona, eta ez badan abaritu argeratu dadila ironia sari garela. Kontraesanak dira etengabe azalerazten dituzuenak, eta guk ez dugu ezaten erdigunetik ez direnik kotzeak atera behar. Ez diogu gure kaldeak oinezkoentzako ez direnik egin behar. Guk hori defendatzen dugu. Oinezkoentzako, bizikletentzako, lehentasunez jokatu behar dela mugikortasuna diseinatzen dugunean gure herrirako. Baina, klaro, kontua da gauzak egitea planifikazioz, eta ez egitea momentu batean zerbait, defendatzea zerbait, eta gero, hilabete eta urte batzuetara beste zerbait egitea. Esaten ari garen atzera da, gure herriak, gure kaleak, proiektuak planifikazioz eta eraginkortasunez egin behar direla. Eta esan bezala, orain hau, gero beste hau, ondoren lehenengora itzultzen naiz, eta horrela, ez? Uste dugu urtetako hirigintza proiektua dela, maigainean jarri behar dena, eta hori da zuzen ere uste duguna apoaren berrikuspenean argi geratu behar dela. Gainera ezin dugu ukatu, oraindik ere autoaren erabilera handia ere badela gurean, eta autoak kaletatik ateratzeko hor ere daukagula erronka, ez? Eta uste dugu eta behintzat horrela ekarri izan dugu ona, dagoena dauzkagun azpegiturak behintzat erabiltzea horreri eusteko. Eta ez bada horrela, alternatibak ere maigainean jartzea. Izan daitezke eta horiek askotan ere ekarri ditugu ona eztabaidatzera, hitz egin du horren inguruan, autoak planteatzen baldin badugu erdigunetik ateratzea, gure auzokidek ere metrotik harago ere bestelako bide batzuk izan behar dituzte herritik mugitzeko, oinez, bizikletaz, baina agian ere izan daiteke herri autobus bat jartzea martzan, bestelako aukera batzuk ematen dituena mugikortasuna bideragarriagoa egiteko. Ez dakigu Alderdi Popularrak maigainean jartzen duen aukera hau egokia den edo ez, izan ere teknikoki ez dugu horren beste, edo ez daukagu behintzat gaitasun tekniko izugarria hau guztia aztertzeko. Baina uste dugu, lehen guk esan duen bezala, proposamen hau aztertu beharra dagoela, baina garrantzitsuena dena, are garrantzitsuagoa dena gure ustez, planifikazioz erabaki behar dugu nola nahi dugun mugitu gure herrian, eta horren arabera ekin. Ezin gara ibili gaztelan esaten den bezala asalto de mata, orain hau, beste urrengo hilabetean beste hau, urte batzuk pasatuko dira eta honetara aldatuko dugu, uste dugu garrantzitsua dela planifikazioz jardutea. Eta garrantzitsuena, eta guk uste dugu erronka nagusena daukagula, bestelako ohitura batzuk sustatzeko ere, eredua sortu behar dugula. Parkatu.
horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Eskerrik asko, alkate jauna, amaieratik hasita, benagarria da EH Bildu abstenitzea, ados nago zure galderarekin, eta gutxi barru erantzungo dut. Guk Getxoren proposamena, barkatu jarrera, ez dugu ulertzen esan bezala, zea den azterlana da, oso ondo eginda dago, Algortako herritar batek egin du, bai, dana dago oso ondo, baina abstenituko gara, ez dutu ulertzen. Ez dugu ulertzen jarrera hori. Guk eskatzen dugu urrats egokiak emateko, eta zioen azalpenean esan dugun bezala, aurreti asko azterlana egin du bideen ingeniari batek, eta orain lanketa politikoa egin behar da, eta horregatik ekarri dugu osoko bilkurara, hemen hitz egiten dugulako politikaren inguruan, eta hemen ekartzen ditugulako zenbait proposamen gure herritarren bizikalditatea hobetzeko. Badaukagu Getxoko auzo-horretako auzokideen elkartea eta eurek adierazi dute zer nahi duten, beraz ez dugu ulertzen zuen jarrera. Gobernu taldeari dagokionez, Joseba Arregik beti bezala hartutako erabakiak ez ditu ongi interpretatzen eta bai Getxo Antxokiko parkina ez zegoen aurreikusita eta bai proposatu genuen aparkalekoa egiteko, baina zerbitzua emateko Getxo Antxokiari, baina hori ez du egiten gaur eta ez du egingo etorkizunean. Ez zioten inori kontsultatu eta euren beharrari edo beharrei egokitu zitzaien Getxo Antxokiaren proiektua eta gainera ez dute epe luzera alokatu nahi pertsona horiek itxita dago udalerriaren erdialdean, baina ematen du urritasunak daudela eraikuntzan eta horregatik ezin dela erabili. Proiektua Javier Jimenezek esan bezala egin izan balitz eta arrapala egin izan balitz Andres Kortinatik eta irtera Andres Kortinaren beste aldetik, Alderdi Popularrak nahi duen horretarako erabili ahalko genuke, erabilera publikorako, horrela bi arrapala izango genituzke sarrerarako eta irteerarako, eta ematen du hori dela oztopoa Txandakako parkina izateko, bi geltoki izango genituen, bi bus geltoki, eta gainera azaleko plazaz gozatzen jarraitu ahalko genuke, batzuek nahi dutelako hori irekitzea, zirkulatzeko. Guk uste dugu, hobe dela plaza gaur egun bezala erabiltzen den bezala, erabiltzea. Manifiesta el señor Arregui. Arregi jaunak esan du guk proposamenean proposatzen duguna dela euren aurkako ikuspegia, ez da aurkakoa, da EAJaren ikuspegiaren aurkakoa, ez udalaren ikuspegiaren aurkakoa. Udalak ez ditu inoiz horrelako jarduketak erabaki, udalak edo EAJak beti jardun du erabakiak alde bakarrean hartuz eta bai, kalea moztu egin behar izan zen obrak egiteko, hori normala da obrak egiterakoan, baina inork ez zuen esan behin betiko moztuko zirenik. Hala trafikoak desbideratu egin ziren beste kale estu batzuetara, baina bai, obra egin bitartean ulergarria zen, baina obrak bukatzean eta ikustean behin-behinean zegoen hori behin-betikoa izango zela, Getxoko herritarrek esan zuten nahikoa da, aski da, konponbide bat behar dugu. Josebak esaten duenari erreparatuz, bai, igaro bidea moztu eginda Andres Kortinatik eta ez da trafikoa moteldu aitzitik, jarduketa horiek egin dituzue Algortan eta horrela gure herritarrek denbora galtzen dute. Denbora galtzen dute eta oro har urtean 20 ordu galtzen dituzte trafikoari eta autoiarei dagokienez. Eta horrela jarduketa horiekin arriskuak areagotu egin dira gure udalerrietan orain, kaleak estuak dira eta horietara bideratu gaituzu eta gainera 90 graduko birak egin behar ditugu eta horiek dira arriskutsuenak zirkulazioan eta herritarrentzat eta gainera behartzen ditu Algortako goiko parteko autoak bertatik pasatzeko, bertan daude zamalanetarako guneak, zaborren kamioiak, ikastetxera doazenak umeak usteko eta horrela saturatu egiten da kalea eta benetako auto ilarak sortzen dira hor. Eta gainera bidezabal autobidea da, lehen Egoiarrentzako kale lasaia zen eta orain bi errail ditu eta autobidea da. Eta gainera biribilgune erreformatu dira. Lehen txikiagoak ziren eta orain bi errail dituzte eta horrela auto ilarak arindu egin dira.
perjudicando a todos. Algorta lasaitu egin duzue, Algortako goiko parteko gunea oztopatuz eta batez ere bide zabal. Guk uste dugu oso landuta dagoela proposamena, eta proposamenak ez dio kaltetzen erdiguneari, are gehiago, Trinitarias gunea eta Algortako etorbidea arintzen ditu, eta San Nikolas plaza berdin erabilia halko da, ekonomikoki egin daiteke eta teknikoki bideragarria da, eta bere momentuan egin izan balitz gaur ez genuke hau aipatuko hemen. Horregatik osoko bilkurari eskatzen diogu babesteko eta behingoz konpon dezagun arazo hau. Santiago Sainz, barkatu. Eskerrik asko, alkateena. Bueno, nosotros, pues, Lehenik eta behin, gustatuko litzaiguke eskerrak ematea Alderdi Popularrari. Proposamena ekartzeagatik. Auzokideen eskari bat da, eta nik uste dut hauek direla benetako arazo garrantzitsuak. Hau da, auzokideen eskariak. Hau da, partikularrek ekartzen dizkigute proposamen hauek eta erakunde autonomo desberdinetan egiten dituzte auzokideen eskariak eta erreklamazioa kontuan hartzeko, eta horien helburua beti da auzoa hobetzea eta bizi diren ingurunea hobetzea, eta hori nabarmendu egin behar da. Bestalde gustatuko litzaidake Alderdi Popularrari gogoraraztea, eta berriz ere esaten dut eskerrik asko ekimena ekartzeagatik, baina horrez gain kontuan hartu beharko litzateke osoko bilkuran esan den bezala, gutako askok ez daukagula gaikuntza edo trebakuntza tekniko egokia proposamena aztertzeko. Nik uste dut hirigintza batzordera eraman behar zela. Horrela, udal teknikariek proposamena aztertzeko eta guztiok aholkatzeko aurretiaz. Gero, horrela, behin teknikarien taldearen balioztapena ikusita zein izango litzateke euren iritzia, ona ekarriko genuke bozketa egiteko eta publikoa egiteko berme guztiekin. Horrelako proposamen batek bermeak behar ditu gainera, eta nik uste dut horrela tratatu behar zela modu bidezkoan proposamena. Horrez gain, gustatuko litzaidake hirigintza zinegotziari gogoraraztea ematen duela, berak ahazten duela, autoak naiz eta esaion gustatzen geratzeko etorri direla, eta esatea autoak atera behar direla erdigunen kutsaduragatik, iruditzen zait erantzukizunik eza. Izan ere, kasualitatea den bezala, kutsatzaileenak betatzen ari dira Europan diesel motorrak dituztenak, eta ejekutibo sozialistak pentsatu du erregaiak dituzten motorrak debekatzea. Beraz, elektrikoak direnean kotxe guztiak, zer egingo dugu? Kutsatzaileak ez badira, kaleak aldatuko ditugu, hori ere kontuan hartu beharko genuke. Horrez gain, esan nahi dugu egokiena izango litzatekeela batzordean aztertzea. Horrela, udal teknikariek balioztapen egokia egiteko proposamena oso garrantzitsua delako, eta errespetu osoz abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Kio Prada. Eskerrik asko. Bai, lehenengo hitzaldian azpimarratu egin dugu proposamena aztertu behar dela, hau da, auzokideen proposamenak aztertu beharra daukagula. Labur, Eduardo hori esan nahiko nioke honako hau. Egia esan, aurreproiektu bat egin aurretik azterlan egin behar da. Hori pentsatzen dugu, eta bai, ados gaude Santiagorekin. Bai, agian aurretizko txosten bat egin beharko zen, baina funtsa aztertzen badugu, arazoaren funtsera bagoaz, EH Bilduk esan bezala, arazoaren errealitatea hori da. Algortan badago trafiko arazo bat, begibistakoa da. Gainera, areagotu egin da, udal gobernuak egindako zenbait jarduketekin, adibidez, kalea mostean areagotu egin da arazo hori. Baina zein da benetako arazoa? Da plangintza arazo bat. Hau da, improvisazioa da nagusi eta hori da, planifikaziorik eza, hori da gure arazoa. Puntu garrantzitsu bat da ikustea nola trafiko eta bideragarritasun azterlan hori 1993koa dela, eta 25 urte geroago PEMUS hori jaio da, baina ez dauka egiaztapenik udal gobernuaren aldetik. Izan ere, horrek jadanik erabaki zuen bide reforma nabariak egitea, Algortako erdigunean, eta Bidezabaleko irteeran, eta oraindik PEMUS plana ez egoen aurkeztuta, guretzat bitxia da.
Harrigarria da, bere garaian hori esan genuen eta bai, egia da, gobernu taldeak esaten zuen egin behar genuela, ibili behar zela, baina zorroztasunarekin, ez improvisazioarekin, hori egin behar da, baina modu egokian. Hau da, Algortako erdiguneari erreparatuz, nik esango nuke, hori dela punturik kritikoena, auzokideak atera alizateko eta sartu alizateko, eta hori plangintza, hirigintza plangintza edo hiri antolamendu arazo bat da, eta guztiok dakigu hori hala dela. Gobernu taldeak urte asko eman ditu, urte guztiak, hobeto esan da, plangintzaren erantzule bezala, eta jarduketak egikaritzearen erantzule bezala. Bai, ados gaude helburu horiekin erdiguneak oinezkoentzat egin behar dira, baina aukerak proposatu behar dira, beste aukera batzuk egon behar dira. Zeintzuk daude gaur egun? Bai, begibistakoa den bezala, Algortako goiko parteko trafikoa aztertzen badugu, Eduardok esan bezala, lehen esen bertatik pasatzen eta orain trafiko handia dago bertan eta Bidezabaleko irteerari dagokionez esan duzuen bezala. Orain segurtasun arazo bat da Ormasako jendearentzat. Horiek esaten dute birbilgunearen osteko zebrabidea arazo bat dela. Bai, mugatuta dago abiadura, erraiak estuak dira, baina esan bezala gune hori irtera arriskutsua da, irtera masiboa da gaur egun, eta gainera hirigune horrek ez zuen trafiko hori, eta orain indartu eginda Bidezabaleko irtera dagoelako. Bai, jarraitzen dut, bai. Bien, insistiendo. Azpimarratu egin nahi dut gauza bera, asalto de mata esaten den bezala eginda hori eta hori. Ondorioz eta dezakegu, PEMUS plana ez da heldu eta obra handiak egiten dira, eta 1983ko azterlana kontuan hartzen da, eta erreforma batzuk egin dira, badaukagu aparkaleku bat, kudeak eta oso txarrarekin egin dena, eta gainera trafiko arazo larria daukagu Algortan, eta agian aukera gutxi ditugu orain, bai, baina guztiok dakigu arazo hori bestela kudeatu beharko litzatekeela plangintzatik eta ez improvisaziotik. Orain ze aukera daukagu? Ba beno, indartu egin behar dugu garraio bide publikoa, adibidez udal autobusaren ideia, indar dezakegu, gu horren alde gaude, hori da aukera bat, badaude beste zirkulazio aukera batzuk, aurkezten dena ez dakigu egokia den, beste bat izan liteke, baina horretarako aztertu egin behar da modu zean eta zorrotzean, eta horregatik sentitzen dut Eduardo, baina kasu honetan abstenituko gara. Gu ez gaude ados edo ez dugu defendatuko proiektua egitea, bai, abantaila batzuk izango ditu, nola ez, eta desabantaiak ere bai, trafikoa arintzeko, baina arazo bat daukagu, gobernu taldeak ez du plangintza egin, improvisazioa nagusitu egin da, hori areagotzen ari da, eta hobetzeko helburua hor dago, oinezkoentzako guneak eta atsegintasun maila hobetzeko helburua hor dago, lortu behar da, baina zenbait aukera egon behar dira, landu egin behar dira eta planifikatu egin behar dira, eta guketik sentitzen dugu, baina hori da gure sentsazioa, ez dugu hori ikusten. Beste norbaitek bozketa pastzen gara, beraz, bai, Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Egia da, Algortan ez zuela trafiko arazorik eta Getxoko alkateak sortu zuela arazo hori. Hala da. Eta Getxoko alkateak ez du zuzendu nahi arazo hori. Eta ematen du oposizioko beste taldeek ere ez dutela konpondu nahi. Getxoko auzokide batek konponbide bat aurkitu du kalkulu asko egin ostean eta asko lan egin ostean, arazoa aztertu egin du, trafiko frekuentziak edo maiztasunak aztertu egin ditu eta ondorioztatu egin da plenoan aurkezten den konponbidea dela egokiena. Plazatik egin liteke, baina beheko konponbide hori bideragarria da, bai teknikoki, bai ekonomikoki ditugun datuen arabera. Badaude 11.000 pertsona inguru bertan, Algortako goiko partean, eta horiei eragiten die arazo horrek, hau da urtean, bakoitzak 20 ordu galtzen ditu trafiko arazo horregatik, eta urtero galtzen dituzte 20 ordu lanera joateko, eta konponbide bat eskatzen dute, eta ematen du osoko bilkurak ez diela emango konponbiderik. Kike? EAJak atzeratu egin du proiektua, oso ondo ezagutzen dute, zuzenean azaldu dietelako arazoa eta proiektua eta atzeratu egin du eta beti eman ditu aitzakiak. Ingeniaria desesperatuta
dago, ezagutzen dutelako proiektua eta esan bezala gobernu taldeak ezagutzen duelako. Ez dauka zentzurik batzordera eramatea. Gobernu taldeak ez luke inoiz egingo hori, hau da, ez lieke inoiz esango teknikariei aurre proiektua egiteko eta kontuan hartzeko. Hain zuzen ere deusestatu egin dutelako. Norbaitek, soro batek ekarri dio zerbait eta deusestatu egiten du. Horrela, jokatu du, ez da molestatu, eta ez dute egingo, eta horregatik eta ekartzen da osoko bilkurara. Aurre proiektu bat eskatzen dugu aztertzeko bideragarria den teknikoki eta ekonomikoki. Guk uste dugu baietz, ingeniariak uste du baietz. Hori da eskatzen dena, baina udal gobernuak ez du ezer egingo. Arazoa sortu du, orain eskutatu eginda, eta ez du ezer egingo, eta zoritxarrez osoko bilkuran ikusten dugu ez dagoela asmorik trafikoaren arazoa konpontzeko Algortako erdigunean. Santiago Sainz. Niri gustatuko litzaidake zerbait gogoraraztea. Zuzena izango litzateke batzordera eramatea. Hori azpimarratzen dut eta bai, arrazoia daukazu, Eduardo. Gobernu taldeak ez luke eramango hirigintza batzordera hori aztertzeko. Logikoa da. Beste gauza asko proposatzen ditugu guk, galdera bezala, informazio batzordeetan edo artezkaritza batzarretan guk eramaten dugu, hain zuzen ere, gobernu taldeak ekimenak aztertzeko edo ikusteko zer pentsatzen duen kontu desberdinen gainean. Eta zuek hori egin beharko zenukete, hau da batzordean aurkeztu galdera batekin, hirigintza batzordean, hain zuzen ere, gobernu taldeak aztertu ahal izateko proposamena osorik. Ikuspegi tekniko batekin eta horrela zuek osoko bilkurara ekarri halko zenukete zenbait bermerekin eta horretezko lana eginda. Horrela jakingo zenukete zer esan gobernu taldeari egiaztatu eta izango zenuketelako azterlan hori. Hori izango litzateke biderik egokiena. Halaber, horiek ez dute zuek proposatzen duzuena egin behar. Birmoldaketa urbanistikoa proposatzen da eta zuk esan bezala eurek ez dute hori egin behar. Naiz eta osoko bilkurak babesten duen. Beraz, batzordeari dagokionez emandako argudioak ez dauka zentzurik eta nik uste dut hori izango litzatekeela fororik egokiena, hori dela biderik egokiena eta logikoena hori egiteko eta apur bat gobernu taldearen proposamena edo hitzartzea ezagutzeko eta gainera horrela adituek aztertu ahalko lukete. Beste norbaitek, bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, eta aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 184. puntuan guk udaltaldeak aurkeztuako mozioa, balio republikarrekiko eta demokraziarekiko konpromisoa. Susana Andoyo. Gracias. Moción de compromiso con los valores republicanos y la democracia. En los últimos años y meses han sido múltiples las noticias sobre escándalos. Hainbat albiste jaso ditugu monarkiaren inguruko eskandaluen ustelkerien eta monarkiari estatuko buruzagitzan moduan dagokion zeregin instituzionala gaizki betetzearen inguruan. Urdangarinen eta Lehena infantaren kasuak, Botsuanako izazaioenak, erregetxearen buruzagi oiaren jardunarenak edo korinaren grabaketa deritzezenak krisi larriak eragin ditu erakunde horretan. Zentzu horretan herritarrak geroz eta aldenduago daudela dirazi dira, eta eskatzen ari dira erakunde horretako kideek beste dozein herritarren bera izan dezaten. Ez gehiago ez gutxiago, bereziki justiziaren aurrean daudenean. Gainera, zigorkodeak babes handiago ematen dio erregetxeari estatuko beste edozein erakunderi edo herritarri baino, koroaren aurkako irainen delituaren bidez. Europako justiziak hainbat bider jarri du zalantzan alderdi hori. Haren iritziz, ordenamendu juridikoek ezin baitiote babes berezirik edo kualifikaturik eman beren kargu eta erakunde garrantzitsuenei. Are gehiago, kontrakoa beharko luke. Kritika maila handia onartu behar dute. Demokrazia batean. Herritarren iritziaren eta behaketaren mendean dauden erakunde publikoak direlako. Antzeko iritzia eman zuen giza eskubideen Europako auzitegian. 2018ko martxoan. Epai bat eman zuen orduan. Azaltzen zuena, Auzitegi Nazionalak eta Konstituzio Auzitegiak giza eskubideen 10. artikulua urratu zutela, monarkiaren aurkako kritika zilegi baten adierazpen simboliko bat zigortu zutenean. Epaitegiaren iritzi hori berretsi egin du Europako batzordeak eta Nazio Batuen giza eskubideen batzordeak.
Haien ustez, adierazpen askatasuna da gizarte libre eta demokratikoen giltzarria. Gainera, 2011an gai horren inguruan egin zuten adierazpen batean, azaldu zuten eskubide zibil eta politikoen nazioarteko hitzarmenak garrantzi handia ematen diola gizarte demokratiko bateko eztabaida politikoan, esparru publiko eta politikoko figuren inguruan inhibiziorik gabe iritzia ematera. Hori dela eta Nazio Batuak honako diote, hitzez hitz. Figura publiko guztiak garrantzi handiena duten kargu politikoak betetzen dituztenak barne, estatu buruak edo gobernu buruak kasu, kritika zilegien eta oposizio politikoaren xede izan daitezke. Horrez gain, eztabaida sortu dute estatuko buruzagitzaren beraren funtzioek. Erakundeen, gizartearen eta lurraldearen krisi larri honetan, erakunde horretatik espero ziteken gutxiena litzateke ezberdinen arteko elkarulertzari ekarpenen bat egitea, eta gatazka horiek larrituko dituen adierazpenik ez egitea. Horregatik guztiagatik, ekimen honen funtsezko helburua da eztabaida politiko bat irekitzea, modu eraikitzailean, estatuko buruzagitzak egun dituen arazo objektiboen eta horien inguruan euskal gizarteak duen sentimenduaren adierazpen modura. Ondorioz, erabaki proposamen hau aurkeztu nahi dugu osoko bilkuran eztabaidatzeko. Getxoko udalak adierazten du, gizarte demokratiko batean herritarrak ordezkatzen dituen kargu publiko oro hautatu egin behar dela, eta aldizka berritu behar dela hauteskundeen bitartez. Printzipioz eta balio hori estatuko buruzagitzara edatu behar du, errepublika eredu baterantz joanez. 2. Getxoko udalak bere kezka azaldu du erregetxearen inguruko eskandaluengatik eta salaketengatik, eta eskatu du botere judizialak osorik ikertu ditzan. Horrez gain, beste edozein kargu publikorekin bezala, kontuak eman beharko lituzke eta botere legegileak fiskalizatu beharko luke, diputatuen kongresuak kasu honetan. 3. Getxoko udalak azaltzen du erregetxearen ohorerako eskubideak beste edozein herritarrenaren babesbera izan behar duela. Zentzu horretan, diputatuen kongresuari eskatzen dio zigor kodea aldatu dezan. 480.3 eta 481 artikuluak eta giza eskubideen adierazpenak zedatutakoari jarraitzeko 10. artikuluan epaitegiak azaldu zuen moduan. 4. Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio soziometro espezifiko bat egin dezan euskal gizarteak erregetxearen inguruan duen pertzepzioaren eta estatuko buruzagitzaren inguruko iritzi politikoen inguruan. 5. Getxoko udalak estatuko gobernuari eskatzen dio erreferendum baterako deialdia egin dezan, konstituzioari jarraituz, herritarrek monarkiaren eta errepublikaren artean erabakia izateko. Azkenik, Getxoko udalbatzak erabaki hau helaraziko die diputatuen kongresuko parlamentu talde guztiei eta edabideei. Eskerrik asko. Txefolanda. Tengo una propuesta. Nik proposamen bat daukat, aldaketa bat proposatu nahi dut. Ea zer iruditzen zaizuen. Alkate. Bai, irakurketari ekiten badiozu. Bai. Digo que es algo que se debatió, creo que fue... Uste dut diputatuen kongresuan eztabaidatu zela duela hilabete pare bat. Honela dio gure proposamenak. 1. Getxoko udalak beharrezkoa deritzo eztabaida bat irekitzeari Karta Magnaren erreformaren inguruan. Talde politiko guztien ekarpenak barne hartu beharko dituzke. Are garrantzitsuagoa da, honestu izenetik 40 urte pasa direlako. Eta Espainian demokraziak eta aurrerapenak posible izateko izugarriko arrakasta izan du, eta baita askatasun gehiago izateko ere. 2. Getxoko udalak gorte orokorrei eskatzen die, konstituzioaren edozein erreforma egiten den bitartean zigor kodearen artikulu batzuk aldatzeko, erlijioarekiko sentimenduari eta koroari egindako irainei erreferentzia egiten dietenak, ahalik eta gehien mugatzeko zigor bidetik zigortzeko aukera. Eta 3. Getxoko udalak botere publiko guztiei eskatzen die, hobeto esan da, gardentasun politiketan
gehiago erakusteko diru publikoa nola erabiltzen den eta era berean instituzio guztiei herritarrei eskatzen die fiskaltzari jakinarazteko diru publikoaren fraude oro. Baietza edo ezetza emateko aukera, bai, Enrique Olaso. Nahi dugu, Partido Sozialistak egiten du proposamena. Bai, alderdi sozialistak, hementxe deko zue argi eta garbi. Euskadiko alderdi sozialistako eskerratik bideratutako proposamena da, bai. Horrein, batean irakurtzen dugu testoa, eta ikusten dugu adibidez guk, ez de sustituzion. Hau da, aldatuko genuke osoa, eta hau jarri. Ja. Ez que guk Susanak irakurri dituen puntuen artean agertzen dira batzuk hemen agertzen ez direnak. Eskertu egiten dugu, guk uste dugu egiten dituzuen proposamenen artean badaudela batzeko puntuak, baina momentu honetan eta bapatean eta falta direla Susanak irakurritako batzuk, momentu honetan esango dugu ezetz, baina bide bat zabaldu egiten da. Beraz, mozioa horrela geratzen da, zeharkako proposamenekin jarraituz, zuk ere daukazu, lehen eskatu du Ibon Rodríguezek, beraz, emango diogu itxa Ibon Rodríguezi. Bai, mitxo. Euskal Herriak ez zuen onartu 1978ko Konstituzio Espainiarra zeinaren ondorioz, Juan Carlos Borboikoa estatuburu gisa izendatu izan zen. Euskal Herriak uko egin zion frankismotik eratorritako eredu politiko instituzionala lotuta eta ondo lotuta usten zuen konstituzio horri. Eta uko egin genion, besteak beste, herri gisa etorkizuna libreki eraikitzeko eskubidea ukatzen zigulako, eta benetako haustura demokratikorik ez emateaz gain, Hego Euskal Herria bi eremu administratibotan zatitzen zuelako. Eredu politiko hau ordea, ez da gai izan Espainiar estatuen menpeko herrien zein estatuko herritarren aldarrikapen demokratikoak geldiarazteko. Gero eta nabarmenagoak eta indartsoagoak dira Estatu Espainiarrikiko nazioek beraien etorkizunaren jabe izateko egindako aldarrikapenak. Eta Felipe VI erregearen posizioa agerikoa bezain onartezina izan da Kataluniako aferan izandako interbentzio besteak beste. Euskal Herria Bildu guk alderdiak egin duen mozioari puntu hau gehitzea proposatzen dio. Udalbatzak onar dezan. Getxoko udalbatzak Euskal Errepublikaren baloreen aldeko konpromisua berretzi eta monarkia bezalako erakunde zaharkitu eta antidemokratiko baten abolizioaren alde egiten du. Berriz ere gukeri dagokio, kasu honetan Bildutik biretako proposamenari baietza edo zeitza batea. Bai, Enrique Olaso. Galdera bat lehenengo. Gehitzea proposatzen dena ez da lehenengo parrafo biak, baizik eta azkenengo puntua. Nik ulertzen dut azkenengo puntua dela, gehitzen dena bai. Zer egiten dugu. Nik ikusten dut hemen, nik personalki ikusten dut, Getxoko udalbatza Euskal mantentzen duzue, dinote, errepublikanismoa da, errepublikanismoa hemen eta leko guztietan. Izan behar da Euskal errepublikanismoa eta bestela ez da errepublikanismoa? Proposamena maigainan dago, ezin dakit, maigainan dago eta baietza osetza hemen barzaio. Ez duzu ezer kentzen, onartu egiten dugu. Onartua dago, beraz, mozioa orain onarpen hori arabera geratzen da, puntu hau gehituz eta horren arira jarraituko dugu, beste zeharkako proposamen bat dagola susmatzen dut, beraz, Koldo Iturbek, zure da hitza. Ni hasiera da, noa. Zuek armen aurkezten zuen proposamena gaur, aurkeztu izan da Eusko Legebiltzarrean, urriaren 29an, Oker Espanabil, hemen aipatu ditugun
zeharkako guztiak, da bertan aurkeztu diren zeharkakoak, Alderdi Sozialistak aurkeztu duena, EH Bilduk aurkeztu duena, ez da eztabaidarik eman oraindik oso legebiltzarrean, eta nik lehenengo eta bat eskatzen dizuet, han eman daiteken adostasunaren aurrikuspenean, bertan bera utzi dezazuen mozio hau, bertan eztabaidatu eta onartzen denaren inguruan ona ekarri izateko adostasun edo gehiengo zabal batekin onartu daiteken zeo zer. Horrela espada, guk ere, gure zuzenketa aurkeztuko genuke hemen, osoko zuzenketa bat, eta zuen erantzunaren zai, baina bestela ez eskoman mardio dugu zuen proposamenari, nahiz eta gehitu EH Bildurena. Hemen dago zuen proposamena, hemen dago Eusko Legebiltzarrean EH Bilduk aurkeztutoka berdina, Alderdi Sozialistarena berak aurkeztu duen berdina, eta gurea. Lehenengo eskaera da, bertan bera ustea hau, adostasunaren bila edo, eta bestela, espauzue bertan bera usten mozio hau, gure emendakina aurkeztuko genuke. Bai, Enrique Olaso. Bueno, guk uste dugu batak ez duela kentzen bestea, gainera Getxon ematen daen kasua oso berezia da, adibidez, Independientes de Getxo ez dago parlamentoan, adibidez Ciudadanos ez dago parlamentoan, guk uste dugu gainera goiti berantza datozen akordioak oso nadira, baina beti gorantza doazenak eztabaidak eta dinot gauza bat mai gainean jartzea, gainera ikusten da jartzen direla gogoak eta ja gauza txiki baten adostu dugu edo zergatik ez dugu aurrera egingo dugu. Beaz, Koldo Iturbe, zeharkako proposamena badaukare bai? Egingo dizut, mantu egingo dizut gure osoko zuzenketa. Koldo. Beraz, Alderdi Jeltzalearen zeharkako proposamenari irakurtzearekin diogu, Koldo Iturbe. Bat, Espainiako estatuan, sistema monarkikoa esartzea legez jasota dago 1998ko konstituzioan. Bertsitako testuak Euskadiko hautesleen 130% baietza baino ez zuen jaso. Konstituzio hura onartu zenetik 40 urte igaro direla, Euskadin are handiagoa da gaur egungo eredu konstituzionalarekiko konplizitate eta integrazio falta. Gure hiritargoaren zati handi bat ez da sekula akordioaren parte sentitu, eta hala berretsi du aukera izan duen guztietan. 21. mendean, logikoa da gizartearen ordezkari gorena nor izango den erabakitzeko orduan, hiritarren artean eginiko aukeraketa sistema bidez egitea eta, beraz, hiritarrek eurek aldizka erabakitzea haien ordezkaria nor izango den. Instantzia horrek, beste edozen hiritarrek daukan babes berbera izango du, eta herri kargudun gisa kontu eman beharko du. Legegileak fiskalizatua beharko du izan eta bere jarduna indarrean dauden gardentasun arauek arautu beharko dute. Eta 3, monarkia da, gaur egun, erabateko anakronismo historiko eta demokratikoa eta Euskadiren kasuan, zentzurik aurkitzekotan, bakarrik ulertuko genuke estatuaren eta Euskadiren erabateko autogobernuaren arteko lotune gisa. Estatutuak eta konstituzioak babesten dituzten eskubide historikoen arabera eta foru erregimena errespetatuz. Eskerrik asko. Bai, berriz ere guk Getxori dagokio baietza osetza ematea, kasu honetan Jeltzaletik bidetuako proposamen honekin. Bai, alde batetik eskertu egiten duzuen ekarpena, bestek aldetik, ontxe Paulak esaten du, agian gehitzeko izango balitz, punto batzuk onartuko genituzke edo, baina lehen ere hitz egin dugu apur baten, eskertu egin dugu aurretik eduki dugun berbak eta, bide horretatik, baina ez dugu onartuko. Eskerrik asko, beraz, mozioa
horrela geratzen da, EH Bilduk bideratutako eta onartukatako guk getxoen aldetik proposamenaren arabera. Beraz, jarraitzen dugu eztabaidarekin, norbaitek hitza hartu nahi baldin baduk. Hoxe da momentua, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Duela gutxi hizketan aritu gara gure udalerriko arazo baten inguruan, zirkulazioa litzateke Algorta eremuan, eta orain harrigarria da oso oposizioko alderdi politikoek eta gobernu taldeek ez dutelako ia hitzik egin, eta orain errepublikaren balioez ari gatzaizkigue. Eta orain nolako errepresentazioa duten balio horiek osoko bilkura honetan? Zuzenketa batzuk aurkeztu zaizkigu, lehen alderdi politiko honek, geureak alderdi popularrak planteatutako arazoaren inguruan. Baina nire ustez monarkia eta errepublika ez dakit eztabaidarako gaia izan den lagunartean, familian. Gainera ez dago inongo azebetetze inkestatan, ez da valorazioetan, tweetetan, blogetan, inon ez da agertzen eztabaida hau. Monarkia edo errepublika ez da kezkatzeko moduko gaia gure herritarren artean. Baina gero zuek ez dakizu erantzuten. Getxon zaudete, getxoko osoko bilkuran, getxoko arazoa konpontzen. Beraz, ez hasi arazo filosofikoekin edo beste gauza batzuekin. Guk ez daukagulako inongo eskumenik honen aurrean. Guk hemen ikusten dugu guk taldeak ahaztu egin dituela beste hainbat erakunde eta talde. Podemosek partiduaren kontrola hartu du eta holako proposamen bat ekarri du. Honek eskatzen gaitu eta kontuan hartu beharko dute gure herritarrek urrengo hauteskundetan, udal hauteskundetan botua emateko orduan. Ikusten dugu hau korrika batean aurkeztu dela, Botswana, Urdangarin, Korina, gauza hauek duela askokoak dira. Eta gaur egun oraindi datu historikorik onena dauzkagu gai honen inguruan. Separatismo katalanaren arloan, erreferendum ilegalaren arloan, eta Kataluniako independentzia edirazpen ilegalaren aurrean ikusi dugu nola valorazio honek, monarkiaren ingurukoak, 166ra igotzea lortu zuela. Hala, 166ak oso positiboki baloratzen du monarkia. Haren papela ezinbestekoa izan da Espainian, eta are hobea da gaur egun 2018ko urriaz geroztik. Buruzagi separatiste kritikatu egin dute gure erregeak egindako lana. Puigdemont presidente ordeagandik hasita eta Torra presidentearekin jarraituta. Espainiarren 41,2 uste du monarkia Espainiako gizarteari egiten dion ekarpena oso positiboa dela. 186ak alderdi popularraren botua eman dutenen baitan eta alderdi sozialistaren botua eman duten hainbat pertsonak ere uste dute monarkiaren papera positiboa dela eta ikusten dugunez horren garrantzitsua dela gure udalerriko herritarrentzat, lehen aipatu dugun zirkulazio arazoaren pareko azaroa, pentsatu igual ez dutela lorik ere egin gaur gauean monarkiaren kontu honetan pentsatzen. Monarkiaren defendatzaileak gara, republikaren aurrean beraz kontra bozkatuko dugu. Beste norbaitek, bai, Txefolanda. Eskerrik asko, Ibon, creo que nos has hecho un favor. Eskerrik asko, Ibon, uste dugu favorea egin diguzula, guk beste irtenbide bat proposatu dugu eta nik uste nuen ez zunetela onartuko, egin duzue. Baina, udaltaldearen baitan askotan batzen gara eta zeapenen bat jaso izen dugun noizbait, eta bueno, ni alderdi errepublikar batetin ator eta ez naulotzatzen. Alderdi sozialistaren inkestena edo PSOE Andradek esan bezala, nienago 186 horretan baitan, ni errepublikarra naiz. Zer erabaki dugu, mozioa zuek aurkeztu bezala onartzea, baina gero ikusten dugu zer gertatzen den. Instantzia altuek agirika egiten digutela.
Nik ez dut oso argi ikusten zuek esan dakoa. Zuen aldaketa mantendu izango balitz, nik uste dut 2 boto izango zenituztela. Ni pertsonalki ez daki nire laguna egingo duen, baina nik kontra bozkatuko. Testua dagoen bezala onartzaren kontra. Eskerrik asko, Ibon. Bai, nik, hemen prestatuta nuena ezan aurretik, kurioso iruditzen zait, Andrade jauna, para ser un tema que no interesa a nadie, ze sutsua izan beren erregearen defentsa eta hori bai dela zaharkitua. Eta Txef Holandari zoe agian republikarra izan zen bere garaian, baina aspaldi hortan nahikotxu disimulatzen du horrei. Baina nik gogora ekarri nahi dute, Baristo Paramo agian ez duzu ezagutzen, abeslaria da, eta nik esango nuke oso filosofo herritar eta famatua daukan esaldia, nik oso gustokoa daukadana, un rey no es rey por voluntad divina, sino porque sus antepasados se lo montaron divinamente. Eta hori da, esaldi honek nahiko garbi azaltzen du zer pentsatzen dugun guk monarkiaren inguruan, monarkia guztien inguruan. Horrez daukagu inolako zalantzarik. Ez zaigu bururatzen ezer antidemokratikoagorik estatu burua izatea norbaiten semea izateagatik. Eta gainera Espainian duela gutxi arte semea, ze alaba baldin bazan horrek ez zuen balio. Antidemokratikoa eta zaharkitua da monarkia, oso zaharkitua. Eta zapaltzailea izan da beti, erregak eta erreginek. Eta bereziki, Espainiako familiaren kasuan, errege familiaren kasuan. Eta lapurrak izan dira beti, eta erregeak eta erreginak beti kendu izan diote herriari euren bizimodu alferra izateko. Uste dut, kasu honetan beste alderi bateko lider bat izan dakoa ekarriko du gogora, uste dut Juan Carlos Moneder hori entzun niola, beste esaldi bateren ikona dala, eta monarkiak ezartzen duela la designación del jefe del Estado se produce por fecundación y no por elección. Eta hori da egia esateko monarkiak egiten duena. Baina Espainiaren kasuan esan bezala are txarragoa da kasua. Ez da soilik egungo erregaren arbazuak lotxabako batzuk izan zirela, baizik eta familia tradizioari jarraituz, egungo erregearen aita, eta oraindik ere errege emeritua den Juan Carlos Lehena, el Matalefantes komisionista, diktadore hiltzaile batek izendatu zuen. Egia da familian ere ohitura zela. Bere aitona, Alfonso Amairugarrena, beste diktadore batekin aritu zen gobernuan. Eta honen aita, Alfonso Amairugarrena, pronuntziamendu militar baten ostean izan zen errege. Eta Fernando Zazpigarrenaren ostean, gerra karlistak etorri ziren. Eta familia honen aitzindaria izan zena Felipe Bosgarrena, gerra baten ostean izan zen errege. Beraz, violentziarena errege eta borboien kasuan ez toda una tradición familiar. Eta esango diguzue konstituzioa bozkatu izan zala, eta esaten dugu, eta guk esango dugu beti, ezin izango dela inoiz demokratikoa aukeratzen ez den agintaria. Naizta konstituzio batean agindu, edo horretan agertu. Zuen konstituzio demokratiko horrek erregeari nahi duen egiteko almena ematen dio hemen mozioan esaten dana. Elefanteak hiltzeko, korina nahi duen tokira bidaltzeko, komisioak obratzeko, Andrade jaunak esaten du oso zaharkitua dagoela, baina eske gaur justo fiskaliak erabaki dau, Arabiako gobernuari galdetzea aber zer gertatzen da komisio horrekin, baina oso bitxia izango da zer gertatuko dena, ze fiskaliak epaiketa zabaltzen baldin badu, zigortu ahal izango ditu enpresak, baina ez komisioa kobratu duena, edo kobratu omen duena aldiz gaurko Espainiako erregaren aita. Baina ez zer gertatzen da gero erregaren familiaren inguruan begiratzen baldin badugu. Begiratu alduzue. Bata da, erregaren arrebaren zenar bat edo zenarroia bazeukan ohitura zaharrak. Beste batek gartzelan dago, beste arrebaren zenarra dago gartzelan lapurtxagatik. Iloba tiro ematen zuen oinean eta beraita, egun erregea, dana ere beste istripu bat izan zuen anai batekin. Alfonso de Borbón, aidea frankista, toda una joyita de familia ikusten denez, eta gabonetan etxera eramatekoa. Ez daukago zer egiten esaterik, guk ez dugu erregeak nahi, ez hemen ez inon, ez ditugu erregeak errepublika nahi ditugu non nahi, eta Estatu Espainolan uste dugu hainbat errepublika egon bardiela. Eta ez dugu nahi errege espainolik, ez errege euskaldunik. Baina hori esan da ere, guk hemen esaten dugu Euskal Herrepublika nahi dugun moduan ere,
elkartasuna adierazi nahi diegu Espainiako errepublikanoei, eta hoiei ere esaten diegu errepublikaren alde gu haien alde egongo horrela, baina ez dugu nahi Espainiako karpeto betoniko hau olako errege bat izendatzea, gainera nondik datorren familia ikusita. Beraz, nahiko garbi dago gure jarrera, erregerik ez dugu nahi, inon, ez Espainian ez hemen, eta hauek are gutxiago. Eskerrik asko, Teresa Escalante. Egunon denori, buenos días a todos y a todas. Buenos días, egunon guztioi. Lehenik eta behin irizpide falta ikusten dut hemen, Podemos edo guken partetik, Errepublikaren defentsa egiten duen mozio bat bilakatu da beste mozio batetan, Euskal Errepublikaren aldeko mozio batetan, giza eskubideak edo askatasunak aldarrikatzeko eskubidearen ingurukoa. Orduan, testuinguruan jarte ezagun mozioa. Alderdi sozializak babestu egiten du jatorrizko mozioaren filosofia, zetasun batzuk kanpoan utzita, alderdi sozialista asmatutako estadistiketatik kanpo dago, errepublikarra da. Estatu laiko eta errepublikaren kontzeptuak alderdi sozialistaren oinarrietan daude. Estatuko kargu edo goi kargu guztiak aukeratzeko berdintasunean jardun behar dugu eta herritarrei eman behar diegu subironatasuna. Esan bezala, alderdi konstituzionalista da eta karta magna delakoa gizartaren errealitatera egokitu behar dugu 40 urte pasa direlako konstituzioa onartu zenetik. Eta egoera politiko zail hartatik hori esan da, koroari egindako irainak zigortzaren kontrako erabaki hartzeko 480.3 artikulua litzaketeke zigor kodean, guk hori kendu nahi dugu eta kongresura eraman zuen gure alderdiak urrian, zigor kodeko delitu hori eta beste batzuk ezabatzeko eskatzeko, oraindik tratu privilegiatua ematen dietelako koroari, momentu honetan izapidetze bidean dago, beraz ez dut bezateko askorik horren inguruan. Ni hasiera batean ados nengoen mozioarekin bat nentorren, baina hemen nahaztu egin dituzue EH Bilduren zuzenketa, behar bada estatuaren lurraldenkaje hori bada arazo bat. Eta erreforma behar du konstituzioaren baitan, baina Errepublikaren balioak, Euskal Errepublikaren balioak aitortzea antza ez zegoen ideia nagusian jatorrizko mozioan. Nire kideak esan bezala, gure alderdiko buruekiko konflikto bat atazaleratu duzue, eta orain badaukagu aitzakia ezezkoa emateko. Adostasunaren kontra zuek nahiago izan duzu EH Bilduren zuzenketa babestea. Hori da guztia, eskerrik asko. Baitek. Santiago Sainz. Nire azalpenean, funtsean, giza eskubide edo eskubide funtseskoenetako bat aipatuko dut, eta hori da adierazpen askatasunerako eskubidea. Guk ikusten dugu, gainerako demokrazietan hori ez dela absolutua den eskubide bat. Espainian, erregearen etxeari egindako irainei dagokienez, 6 hilabeteko espetxea esartzen da, edo 2 urteko espetxea, edo isunak esartzen dira. Eta kode penalaren arabera, 4 eta 20 hilabete bitarteko espetxe zigorrak esartzen dira. Hala, alderatutako zuzenbidea aztertzen badugu eta inguruko demokraziak aztertzen baditugu, hori ez da bakarrik gertatzen monarkietan, baizik eta errepublikatean ere, adibidez Alemanian, Grezian, Maltan, Polonian, Portugalen eta Eslovenian badute lege berezia injuriak eta irainak zigortzen dituena estatu buruen aurka egiten direnean. Hala, hori zigortzen da espetxe zigorrekin, 3 hilabetetik 5 urtera. Eta gogorarazi beharra dago, Espainia 6 eta
sei hilabete eta 2 urte bitartekoa dela. Beste batzuk txikiagoak dira, baina hor daude. Monarkien kasuan, Suedian adibidez, hori 6 urteko epearekin edo espetxearekin zigor daiteke, eta Espainian muga 2 urtekoa da. Danimarkan 4 urte, gogorarazi beharra dago, muga Espainian 2 urte direla. Belgikan adibidez, monarka kaltetzea eta erregea publikoki iraintzea zigortzen da, 6 hilabetetik 3 urtera bitarteko espetxearekin. Eta gainera izuna ere ezartzen zaie pertsona horiei. Baina parte desberdinak aztertzen baditugu, banatu egingo dugu mozioa parte desberdinetan. Guk Getxoren mozioa banatuko dugu parte desberdinetan. Lehenengo puntuari erreparatuz, gizarte demokratikoa da. Eta kargu publiko guztiak hautatu behar dira aldizka hauteskundeen bidez. Erantzuna da, ezetz. Agian hori da zuen ideala, baina errealitatean ez da horrela izan behar. Espainiakoa demokrazia modernoa da, eta estatuko buruzagitza ez da horrela aukeratzen hauteskundeen bidez, eta beste herrialde batzuetan ere ez da hori egiten, adibidez Belgikan. Eta gainera herrialde horietan giza eskubideak errespetatzen dira, eta gainera gizarte eredu nordiko aurreratua daukate lehenengo 2 herrialde horiek. Bigarren puntuari dagokionez, errege zaharraren egitateak aipatzen dira eta konstituzioa irakurri behar da, inbiolablea da, eta gainera ez dute erantzukizunik, eta gainera presidenteak dauka edo ministro daukate horren gaineko erantzukizuna. 3. Getxoko udalak ezin ditu erreklamazioak, lege erreklamazioak egin, gainera ez daukate zer ikusirik udalerriarekin. Eta gainera giza eskubideen Europako hitzarmena aipatu da eta ez dauka zentzurik. Landu apur bat gehiago mozioak. Izan ere, eskubide hau ez da absolutua eta zigorrak arautzen ditu. Horrez gain, Konstituzioaren 86. artikuluaren arabera, nazioarteko hitzarmenak publikatu egiten direnean ofizialki Espainian badira barne antolamenduaren parte, nazio honetan Espainian. Eta zerapen horiek soilik indargabetu daitezke edo deusezta daitezke itun horietan ezarritako baldintzen arabera eta nazioarteko zuzenbidearen arabera. Beraz, gure antolamendu juridikoaren parte da, Espainiako antolamendu juridikoan parte. Eta hori aplikatzen zaie epaileei eta auzitegiei. Hala, giza eskubideen Europako auzitegiak epai bat eman zuen, eta eztabaida politiko batean urratzen bada errespetu hori, eta irain bat egiten bada, adierazpen askatasuna urratzen da, eta hori ez da eskaintzen helburu horretarako, edo helburu hori lortzeko. Eztabaida politikoan gertatzen bada, soilik izango da bateragarria, hitzaldiak oldarkortasuna sortzen duenean edo delitua gorrotokoa bada. Gainera, erakundeak, agintaritza eskudunek babestu behar dituzte orden publikoa mantendu behar dutelako, eta hori da monarkiaren kasua, alegia. Edo estatuko buruzagitzaren kasua. Beraz, berriz ere ikusten dugu ez daukatela arrazoirik. Mesedez, irakurri ondo epaiak, ez dut berriz ere gogoratuko dauden beste zigorrak, eta zeintzuk diren zuzenbide alderatuaren oinarriak Europar Batasuneko beste herrialdeetan. Gainera, deigarria da horrelako eskubidea bakarrik erregeak eta familiak daukala, eta ez dute ezer aipatzen bestelako delituen inguruan. Adibidez daude gorte nagusiak, erkidegoetako parlamentua, konstituzio auzitegia. Horiek guztiek badaukate atal independiente bat, eta logika jarraitzen badugu deusestatu egin beharko litzateke. Y respecto al petitum, petitum horri dagokionez, aurka gaude, ezin diogu Eusko Jaurlaritzari eskatu soziometro bat egin desan erregearen etxeari buruz eta estatuko buruzagitzaren inguruko lehentasunak adierazteko, eta gainera ez dugu referendumik egin nahi, horregatik guztiagatik guk aurka bozkatuko dugu. Beste norbaitek, Susana Andoio.
kontua ez da eztabaida abstraktua sortzea errepublikaren eta monarkiaren artean. Ez, hori ez da kontua. Agian Getxon gure iritzia eman nahi dugu monarkia sistema horren inguruan, gainera iruzurra egin dute eta oso blindatuta dago erregearen etxea. Agian egoera hori hobe daiteke 2018an eta hori galdetu nahi dugu. Agian herritarrek eta erakunde badaukate zer esanik eta urtea bukatu nahi dugu balio onak mahaiaren gainean jarriz. Demokrazia indartzeko. Asko idatzi da jokabide egokien inguruan, errepublika bateko herritarren jokabideen inguruan, eta oroar azpimarratu egiten da herritarren parte hartzea, balio zibikoak eta iruzurraren aurkako jarrera. Hala, funtsezkoa da bertute zibikoaren kontzeptua kontuan hartzea, eta tradizio errepublikarrak ez du urratzen oraingoa, ez herritarren parte hartze efektiboa bermatzen du, eta horretarako beharrezkoa da zenbait elementu indartzea. Oso ahulak direlako gaur egun ditugun ordezkaritza demokrazietan, hala indartu egin behar da irmoagoa den kultura eta gainera erakundeak bestela antolatu behar dira parte hartzea areagotzeko eta horren kalitatea hobetzeko eta gainera erabakiak hartzeko mekanismoak aldatu egin behar dira, erabaki politiko egokienak hartzeko guztien interesak kontuan hartuz. Urtea amaitzeko trapu zaharrak alde batera utzi nahi ditugu soberan daudelako eta El Paisen hauze esan dute. Garai batzuetan monarkiak balioztapen handia zeukan, eta orain horretatik oso urrun gaude. 7,48 nota zeukaten beste garai batean, eta konfiantza handieneko beste erakundea herriaren defendatzailea zen, eta 1998an 3,60 ingurura jaitsi zen nota, eta 2004an herritarren 180 baino gehiago uste zuen konfiantza handia da nahikoa zeukala monarkiarengan, eta hortik aurrera jaisten hasi zen 5,19 2006an, 5,gutxi 2010an, eta horrela indar armatuei pasa hasien lehenengo postua, eta suspentsoa ere lortu zuten azkenengo urteotan Urdangarinen kasua dela, eta hala 2017ko Eusko Barometroaren arabera erregeak oso balorazio txarra zeukan 2,8rekin otanekin batera eta alderdi politikoekin batera. Hala, inkesta bat aurkeztu du elektopanelek aurtengo uztailean, hau da, galdetu zuten erreferendum bat egin behar ote zen estatuko buruzagitza aukeratzeko, eta gehienek alde daudela adierazi dute. Izan ere, 10 espainoletik 6 uste dute bozkatu behar dela monarkia eta errepublika aukeratzeko. Hala, Euskadin 83 uste dute hori egin behar dela, eta errepublika aukeratuko lukete 76. Hala, brindatu nahi dugu demokraziagatik, parte hartzailea dena, eta non gai garen ordezkaritza aukeratzeko, eta non ordezkaritza hori erreferente bat den balioak euren esku jartzeko. Osasuna eta errepublika. Eskerrik asko. Edor Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna, berriro ere esan nahi dut gauza bera. Getxon gaude. Getxoko udala da, tokikoa, udalerrikoa, umila, Getxo bezala. Eta Getxoko herritarren arazoak konpondu nahi ditugu, eta euren bizikalitatea hobetu behar dugu. Orain lehenengo harria jar genezake zirkulazioaren arazoa konpontzeko algortan gure alkate maiteak sortu duena bere garaietan. Baina, hala eta guztiz are, zuek beste alde batera begiratu duzu eta ez duzu inolako konponbiderik aurkitu eta ez duzue ekarpenik egin. Gure herriko ingeniari baten proposamena ez duzue babestu, baina aitzitik biziki defendatzen duzue monarkia eta errepublikaren arteko eztabaida. Zuek esaten duzuen horrek ez die eragingo herritarrei, udalak erabakitzea monarkikoa edo errepublikarra den, ez du ezertarako balio, sorte handia daukagu, 1000 da Getxoko udalerria, adierazpen batzuk egin dira osoko bilkura areto honetan, eta bai delituak dira, bai lapurrak
deitu dituzte eta zenbait termino erabili dira eta juridikoki zigorgarriak dira, baina sorte ona daukagu eta getxon daude eta inor ez dago adi osoko bilkuran esaten den horretara bestela auzitegietara joan gintezkeelako. Berriz ere esaten dut, espainolen 76% uste du positiboak direla inkestak. Susana, irakurri egin duzu inkesta bat eta hori utzi duzu, bai, espainolen 76% uste du monarkia positiboa dela, edo oso positiboa. Batez besteko nota aibatu duzu, 2000 ez dakitzen bat, edo 1990ko hamarkadatik, baina 2008koa utzi duzu, 7,5. Ez, nota da 7,5koa erregearena, eta deno jakin behar dugu honako hau. Erregearen atzoko hitzaldiak audientzia kuota igo du, eta mundu guztiak entzun zuen erregea, baina deno jakin dezagun, inkestan ere jartzen du. Zuek uste baduzue monarkia ez dela egokia eta gaizki baloratuta dagoela, imagina ezazue zer pentsatzen duten gure inguruan. Gehienek hobeto baloratzen dute erregea gu baino. Beraz, monarkia txarra bada, imagina ezazue zer pentsatzen duen jendeak gure inguruan. Ibon Rodríguez. Bai, Andrade jaunak esaten digu, bueno, mehatzu batuen ostean nik ulertzen dut, baina esaten digu, hemen erabakitzen dena erregearen inguruan ez diola ezer aldatuko getxoko biztanleei. Bere mozioan erabakitzen zan ere ez ziola ezer aldatuko getxoko biztanleei, beraz, argudio bera erabiliz, joan gaitezke denok etxera edo nahi duguna egitera. Baina baitu, erregeak egiten duena, eta zuk esan bezala ez dakigu zergaitik agertu behar dan telebistan tipo bat inorra aukeratu ez duena, baina naizta inorra aukeratu ez izana gure diruarekin edo gure zergeekin bizidana. Zerbait komentatxagatik, nola eragiten dio erregetza edo errege hau getxoko biztanleei. Eta gero, hombre, guk ulertzen dugu zuri gustatu ez izatea, esaten duzu hain baloratuta dela, eta lehenengo gauza, badago desberdintasun bat erregea eta politikoen artean. Zu, gu edo beste inor, da aukeraketa. Zu, lau urtero aukeratzen zaituzte edo ez, hemen zeitzen duzu edo ez, biztanleek euren babes ematen dizutelako. Jar dezagun erregetza, edo zein erregetza, bosketa batenpean, eazte gertatzen dan. Eta gero ulertzen dugu, gustatu ez izatea, errealitatearen deskribapena, baina errealitatearen deskribapena da. Erregea, gaurko erregearen abizena Borboi da, eta Borboi familiaren historia dana da, eta hori ezin da aldatu. Eta Urdangarin, Gartzelan dago, eta Urdangarin da gaurko erregearen alabaren, arrebaren senarra, eta hori nik ez dut asmatu. Eta erregeak bidali zuen korina komisioak kobratzera, eta komisioak kobratzea lapurtzea da. Eta hori nik ez dut asmatu, hori fiskaltza ari da ikertzen momentu honetan. Eta erregeak okerrez bagaude eta inorrez badago oker, bere anaia hil zuen kaza istripu bateaz. Eta erregearen ilobak eman zuen beste tiro bat bere oinan eskopeta bat zeukala. Eta hori gertatutakoaren deskribapena da. Ez zaizula gustatzen, sentitzen dugu, baina hori da gertatutakoaren deskribapena. Jun zaitez edozein egunkarira, bilatu hemeroteka eta guzti hori topatu ingozu. Beraz, hori da zuri horren beste gustatzen zaizun erregaren familia eta bere familiaren historia. Esan bezala, Felipe Bosgarrenarekin hasi zen gerra baten ostean. Eta hortik aurrera, ia beti egon dira violentziarekin lotuta. Mi esker. Enrique Olaso. Ya dijimos en el pleno anterior. Aurreko osoko bilkuran esan genuen bezala, alderdi bakarra egotea 40 urtez herrialde desberdinetan eta batez ere herritarrekiko hurbilen dagoen erakundeetan egotea, hau da udaletan egotea, normaltasun egoera eta kultura sortzen duela eta monarkian gauza bera gertatzen da monarkiarekin. Albiste txarrak ez dira ia entzuten eta monarkiarekin gauza bera gertatzen da. Horregatik, hain zuzen ere, proposatzen dugu ikertzeko, osorik ikertzeko botere judizialak iskanbila desberdinak. Hau da, iruzur iskanbila desberdinak daude erregearen familiaren barnean, eta horregatik proposatzen dugu hori ikerketa batzorde bat sortzeko monarkiaren delituak aztertzeko. Eta hori da, barbaritateak esatea, bai. Baina hala izan behar da.
bukatu behar dugu impunitate espazioekin, zigorgabetasun espazioekin, normaltzat hartu ditugulako eta noizbait bukatu behar da horrekin, 40 urte nahikoa da normaltasun horiekin bukatzeko soberan daudelako. Eta gainera, azaroko plenoan esan genuen bezala, praktikan oso zaila da lan ildo hori jorratzea. Normaltasuna defendatzen duten taldeekin edo interesa daukatenekin normaltasunarekin. Batzuek esaten dute gaur egun edo denok esaten dugu monarkia anakronismo historikoa dela, baina ez dauka zentzurik guri ondo datorkigun funtzio bat egiten badu. Anakronismo bat da, baina ondo badatorkit ez da anakronismoa. Kontu zibili. Azkenean, anakronikoak diren normaltasunak bermatzen ditugu eta kontu zibili behar gara. Esaten diguzue ez daukala zerikusirik udalerriarekin, baina hau erantzuten dugu. Politika bestela ulertu behar da. Modu orokorrean eta sintonian joan behar da herritarrekin eta horien nahiekin. Etorkizunerako nahi duten horrekin. Eta gainera, herritarrekiko hurbilen gaudenak gu gara. Hau da hurbilen dagoen forua, bai, goitik bera erabaki daitezke, baina susta daitezke behetik gora ere bai. Eta Susanak irakurri du. Zifra batzuk oso argiak dira, eta ez dauka zentzurik horrelako gaiak ez eztabaidatzea. Hori aldatu nahi dugu, apurtu nahi dugu iraungita dauden normaltasunekin, bai. Trapuzarrak astintzeko garaia da, urte berri hon opa dizuet, garai berri hon opa dizuegu, demokrazia berri hon opa dizuegu. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Eskaera bat aztu zaigu. Ja, udal gaia ez denez, igual ez dio inori azola hango bustorik entzen baldin badugu, beste nun baitin eskutatzen baldin badugu, ez da? Hori izango litzateke eskaria. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, estela bozkateketara pasatuko ginateke. Bai, mozioaren alde, guk Getxo EH Bilduk, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beaz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 186 garren puntuan, 185 garren puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, apustu etxeak eta Zorizko Joko etxeak hezkuntza eta kultur zentroetatik eta aurrentzako guneetatik gertu kokatzea mugatzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Buenos días a todas y a todos. Egunon guztioi. Azken urteotan, apustu etxeen kopurua nabarmen igo dela ikusi dugu, eta horrekin batera, gora egin du Euskadin ludopatiarekin arazoak dituzten pertsonen kopuruak, bereziki 18 eta 25 urte bitarteko gazteen artean. Osasun Ministerioaren datuen arabera, makina txanpojaleen ostean, apustuak dira bigarren ludopatia kasurik ohikoenak, eta 25 urtetik beherako gazteen artean, adikzio horren indizeak 6tik 25%era pasatu dira azken 4 urteotan. Euskadiren kasuan, Euskadi eta drogak izeneko aldizkako inkesta egin ohi da, droga kontsumoaren eta bestelako adikzioen egoera ezagutzeko. Baina azterketa horretan ez da aztertzen jokoarekiko adikzioa. Adikzioaren arloko adituek eta elkartek eskatzen duten bezala, ezinbestekoa da arazo horren inguruko ganorazko azterketa sakona egitea. Izan ere, informazio gabeziak, Euskadi ludopatiaren errealitatea kuntifikatzea eragozten baitu. Adikzioaren arloko adituek eta elkarteek eta 2017-2021 adikzioei buruzko Euskadiko 7. planak arazo berrien artean ludopatiaren kapituluan portaera arazo bat denean arreta sartu behar den arazo bat dagoela onartzen dute. Batez ere apustuetara internet bidez iristen diren gazteen artean. 2017-2021 adikzioei buruzko Euskadiko 7. plana jarrera konpultsiboak eta mendekotasuna sortzen dituzten teknologia digitaletatik eratorritako arazoa areagotzeko arriskua sohartarazi du eta jokorako sarbidea errazten duten bide berrien larrialdea arrisku bat dela gaineratu du. Hala eta guztiz ere, proposatzen diren ekintzak urriak dira. Hala baina, adikzioen eskaintzaren murrizketari dagokion ardatzak, autokontrola eta sektoreak publizitatearen jokoen eskaintzaren eta teknologia digitalen arloan duen erantzukizuna sustatzea zaratago, ia ez du neurririk proposatzen jokoak eta teknologia digitalek eragiten dituzten arazo horiei aurre egiteko.
Jokorako online eskaintzaren ugaritzea gure herrietako kaleetara ere iritsi da eta joko etxeak sentsibilitate bereziko gunetan kokatzen dira. Institutu publikoen inguruan. Horren ondorioz, ikaslea jokoa dute aurrez aurre eta adikzioak sortu daitezken jarduera bat normalizatzen ari gara gazten artean. Administrazio publikoek egoera hori onartu behar dute, hortaz gai horretan paper protagonista hartu dezan eskatu zaio Eusko Jaurlaritzari. Era berean, udalek erantzukizun handia dute herritar zaurgarrienak babesteko tresna sortzeari eta udalerriko bizilagunen ongizatea bermatzeari dagokienez. Pasaden urriaren 29an, Zorizko jokorik gabeko nazioarteko eguna ospatu zen. Horren arira, honako erabaki proposamen hau aurkeztu genuen bat. Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzaren segurtasun mailarekin batera lan egingo du Euskal Autonomia Erkidegoko jokoaren inguruko araudi orokorrean, lehenengo eranskina, apustu etxe berriak irekitzeko muga bat zertatzeko. Horretarako, apustu etxeen artean eta joko etxeekin mantendu beharreko gutxieneko distantziak zehaztuko ditu. Eta jokorako lokal ezberdinen arteko mugaketa distantziak bateratzea eta distantziak esartzea hezkuntza zentroekin eta lokal hori ez beteta dauden ingurua karakterizatzea. Getxoko udalak udaltzaingoaren prestakuntza indartuko du apustuekin eta jokoarekin loturiko ohiko arau hausteekin ohitu daitezen bereziki, adingabekoen legez ezindutako pertsonen eta jokorako sarbidea legez mugatuta duten pertsonen sarbidearekin loturiko arau hausteekin. 3. Euskadi eta drogak aldizkako inkestan online plataformen eta horien irismenaren inguruko datuak barne hartuko ditu ludopatiaren euskadiko diagnostikoa sartzeko eskatu dio Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari. 4. 2017-2021 adizioei buruzko Euskadiko 7. planaren ekintzak edatzeko eskatu dio Getxoko udalaren osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari. Horrela, apustuetarako eta Zorizko jokoetarako sarbidea kontrolatu ahal izateko online apustuetan arreta berezia jarriz. Era berean, jokoaren ondorioi buruzko informazio kanpainen bitartez, imprimaki, prentsa idatzi, irrati, telebista edo internet bidez apustuekiko eta Zorizko jokoekiko jarrera adiktiboen kontra borrokan egiteko neurriak hartzeko eskatu dio. 5. Getxoko udalak azalduriko arazoaren inguruan lanean diharduten tokiko eta probintzia mailako erakundekin batera ludopatiaren aurkako sentsibilizazio kanpainak egiteko eta prebentzio neurriak eta aukitutako pertsonen kolektiboei tokiko arreta emateko neurriak hartzeko sedearekin lan egiteko konpromisoa hartu du. 6. Getxoko udalak prebentzio kanpaina horiek gauzatzeko aurrekontu partida antolatzeko konpromisoa hartu du. Eskerrik asko. Zuri, beste noraite, bai, Oier Iturralde, zure da hitza. Bai, zera euskagu hainbat puntu sartuta aldatzeko. Hemen dakina. Zeharkako, bai. Zeharkako proposamena, bai. Bai. Esker. Bai, Bilduri dagokio zergako proposamen hori irakurtzea, ez? Oier Iturralde, zure da hitza? Bai, proposamenak baitu puntu 2 bat ordezkatzeako puntua da besteak gehitzekoa. Lehenengo puntuan, adostasunerako 3. puntua honakoarengatik ordezkatu. 3. puntu horrek. Getxoko udalbatzak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio 6 hilabeteko epean eta sektoreko agente eta adituekin kolaborazioa azterketa bat egin dezala. Neurriz kanpoko jokoek sor dezaketen substantziari gabeko adikzioen inguruan. Azterketak alde hauek izango ditu. Substantziari gabeko adikzioa sor dezaketen lokalen mapa. Jokoari dagokionez, azken urteetako terminalean eta postu etxeen bilakaera, baina baita internet bidezkoak ere, erabiltzaileen profilena, diru sarrerarena, aitortutako irabaziena, osasun sailak hartatutako menpekoena eta arlokako publizitatearena. Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleriarengan adikzio berri horiek duten inpaktuaren inguruko azterketa bat, bereziki zehaztuz adin txikikoengan eta gizarte bazterketa arrisku egoran daudenengan duten inpaktua. Eta gehitzeko puntuak, 7. eta 8. puntuak, 7. dio, Getxoko udalak ez du diruz lagunduko ez da azpiegiturekin ere ez, apostu etxean eta jokoa bultzatzen duten enpresen babesa duten kirol edo kultur ekitaldirik. Legeak ahalbidetzen dio heinean, ekitaldi horiek egiteko baimena ere ez die emango. Eta azkeneko 8. puntua gehitzeko proposamena da, Getxoko udalbatzak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehen 1/2016 legea, adikzioen eta drogan mendekotasunen gaineko arreta integralari buruzkoaren garapena egin dezala. Errealitate berri eta gizartaren aldaketek eskatzen duten moldaketak sartzeko. Eskerrik asko, guk Getxori dagokio baietza ositza matea, bideratoko proposamen hori. Bai, Paula Mieba. Lo primero agradecer al Grupo EH Bildu porque
Lehenik eta behin eskerrik asko EH Bildu taldeari, aurretiaz aurkeztu digulako guk landu ahal izateko, eta bai, onartu egingo dugu, elkarte batekin lankidetzan aritu garelako, eta arek ere oniritzia eman duelako. Mozioa eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, Koldo Iturbe. Bai, nik okerrezpan nabil, EH Bilduko aurkeztutakoa da, beraiek indala 28. Mozio zenbakian aurkezten duzuen testua. Suposatzen dut bertan galtuko dela mozio hori. Guk ere osoko zuzenketa bat daukagu zuen mozioari, gai hau eztabaidatua izan zen azaroaren 15ean Eusko Legebiltzarrean, eta bertan Alderdi Sozialistak, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Abertzaleak taldearekin batera osoko zuzenketa bat aurkeztu zen eta onartua izan zen. Beraz, banatu egingo dizuet, baloratu ezazuen. Koldo Iturbe, zure da hitza. Bat, Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio ezen behin jokoaren Euskal Behatokia sortuta, 8 hileko epean azterketa bat egin dezala jokoaren Euskadiko egoeraz, bereziki aintzat hartuz adintzikiko pertsonenganako eragina. Txosten hori igorriko zaie Euskadiko jokoaren eta adikzioen eremuko parte hartze organoi. Eta bi, Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio txostenaren emaitzetan oinarrituta adikzio plan bat egin dezala, honako honetara bideratutakoa. Jokorako sarbidea ekiditea adintzikiko pertsonei eta debekatuta dutenei. Jokoaren erabilera desegokiari lotutako arriskuak txikitzea eta jokoaren eta oro har sustantziarik gabeko adikzioen arriskuez kontzientziatzea eta sensibilitatzea bereziki hezkuntzaren eremuan. Berriz ere guk Getxori dagokio baietza edo ezetza ematea. Paula Mieba. Agradeciendo... Eskertzen dugu ekarpena. Kasu honetan bi taldeen, EAJaren eta sozialisten ekarpena eskertzen dugu, baina ezin dugu onartu. Bai, ados egon gaitezke proposatzen denarekin, baina puntu asko kentzen dira eta guretzat funtseskoak dira, aztertu behar dira eta eztabaidatu behar dira. Eta espero dugu horiek onestea, baina esan bezala eskertzen dugu zuen ekarpena. Mozioa horrela geratzen da, EH Bilduk aurkezutako bideratutako zeharkako proposamena eta onartu izanen proposamena arabera. Beraz, jarraitzen dugu eztabaidarekin, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Lehenik eta behin eskerrak eman dizkio guk taldeari gure zeharkakoak onartzagatik eta horrek ondorioz eta Koldok lehen adierazi bezala gure mozioa kentzera behartzen gaitu, eta 48. puntu horretan aurkeztu dugun mozioa ez dugu aurkeztuko. Beraz, hemen eztabaidatuko dugu gai bera delako. Behin hori esan da eta mozioa aurkeztu denean, testuan beran aipatu den bezala, azken urteotan, izugarri ugaritu dira joko eta postu etxeak eta online joko plataformak. Eta gainera, horren guztiaren publizitatea etengabea da, batez ere kirol munduan. Joko eta postuen munduan sartzea gero eta errazagoa da, errazegia. Nerabe eta gaztentzat ere bai. Horrek zalantzari gabe, jokorako adikzioan edortzeko arriskua areagotzen du. Eta horregatik, uste dugu, arazoak duen tamainaren araberako erantzuna eskatzen duela instituzioen aldetik. Euskal Autonomia Erkidegoari begiratu ezkero, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, 10.500 pertsona arrisku egoran daude, joko eta pustuekin duten harremana dela eta. Horietatik, 3.300 pertsonen kasua arriskua larria da. Jokorako adikzioaren arazoa hortxe dago aipatu bezala, gero eta larriagoa dena, baina gizarteak ordea ez du pertzepzio hori antza denez.
Are gehiago, esan genezake sustantziarik gabeko adikzioak gizartean ia normalizatuta daudela. 24ak ez du ia arazorik ikusten gutxienez astean behin jokatzean edo urtean 700 euro baino gehiago apustuetan gastatzean. Adikzioez mintzatzen garenean, tabako, alkohol edo bestelako sustantzien kontsumoaz bakarrik are garela ematen du, baina ez da horrela. 154 bakarrik uste du jokorako adikzioa arazo nahiko larria edo oso larria dela. Eta gazteen artean portzendaia 159ra jaisten da. Tabakoarekin aldiz, portzentaia 167koa da. Alkoholarekin 163koa eta kanabisarekin esaterako 162koa. Jokorako adikzioa aldiz, ludopatia, arazo larria dela uste dugu. Alkohola, tabakoa eta bestelako drogak bezain larria. Ondorioak guztiz suntsitzaileak direlako pertsona guztiengan. Gainera, joko eta postuetan egiten den gastua, jaitsi beharrean, gero eta altuagoa da. Joera orokorra da Estatu Espainiar osoan, baina bereziki nabarmena da hemen Euskal Autonomia Erkidegoan. 2016ko datuei erreparatuz gero, bataz beste, pertsona bakoitzak 8 euro gastatu zituen joko eta postuetan. Baina Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aldiz, 18 euro esan ziren. Kirola postuetan, 340 milioi euro gastatu genituen iaz gure 3 probintzia hauetan. Bataz beste, 9 euro herritar bakoitzak. Bistakoa da, arazoa ez dela nola nahikoa, eta uste dugu ezinbestekoa dela neurriak hartzea beranduegi izan aurretik. Fokua bereziki adingabengan eta gazteengan ipini behar da. Kirola postuek eta online jokoek sekulako eragina dutelako haiengan. Hor ate handi bat dago adikzio gora batean sartzeko, eta prebentzioa ezinbestekoa da. Halaber, ikastetxe eta unibertsitateetan kontzientziazio kanpaina egitea ere eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari, joko eta postuen munduak dituen arriskuei buruz. Horren inguruan, adikzio legean zer edo zer jasotzen da, baina bistakoa da ez dela inolako neurririk ezarri. Eskerrik asko, beste norbaitek, Paula Mieba. Eskerrik asko alkate jauna. Pues efectivamente, como comentaba. Hala da, oierre komentatu bezala, arazoa okerrera doa. Gu kasu honetan ekintza Luis elkartarekin lanean aritu gara, Bizkaia mailan haiek ari dira gai honen inguruan lanean, baina getxotik hurbil arazoa daukagu baita ere, eta komentatu digute zein den arazo hori. Oroar esan digute batez besteko adina izugarri jaitsi dela 40 urtetik 25 urtera. Gainera esan digute azken hamarkada honetan online ere jokatzen dela eta horrek arazoa larriagotu duela. Egia da baita ere azken urte honetan joko etxeen kasuan 30 baino gehiago ireki dira, 600 baino gehiago ditugu eta horren errentagarriak dira, hain dira errentagarriak batek ere ez duela itxi ireki zirenetik. Badago beste zerbait oso larria, ez da kontrolatzen zenbat adingabe sartzen diran, ez da nana eskatzen beraz udaletxeetik hainbat gauza egin ditezke. Asko daukagu esateko eta egiteko jokoetxe honen irekieraren inguruan. Izan eroien erruz gure herritarrak gero eta aukera gehiago dituzte adikzioetan erortzeko. Bilbon duela 2 aste argitaratu dutenez, inongo arazorik gabe 140 baino gehiago sar litekeen jokoetxe horretara. 140 adingabezari gara, Egia da gainerakoen kasuan ere ez dagoela inongo arazorik internet bidez joko hauetara sartzeko. Gure ustez laguntza eman behar diegu jada gaixotasun hau duten pertsonei. Gaixotasun honi aurre egin behar diogu ahalik eta arinen. Beharrezkoak dira prebentzio neurriak, baina beharrezkoak dira baita ere geldia arrasteko neurriak pertsona batzuek badutelako gaixotasun bezala hartzen den. Hau, gainera ekintza Luisetik esan digute, arreta piztu dien gauza bat honakoa dela. Kaltetutako eta gaixotutako pertsonetako bakoitzaren inguruan 17 pertsona gehiago kaltetzen direla pertsona horren ingurutik. Eta errehabilitatzen zirenetatik 87 gizonezkoa direla eta 3 emakumezkoak. Esan digute eraberean pizgarria dela hori horrela dela emakumeak ez direlako ausartzen errehabilitaziora jotzen, baina hori aldatzen ari dira eta unekoak ere beraz aldatzen doaz. Esan ziguten baita ere
250 pertsona baino gehiago hartatzen ari direla urtean, eta zifra hori gorantza doala gelditu gabe. Horrez gain, esan digute, haien esperientzian oinarrituta, hartatutako pertsonen 10% baino gehiago getxokoak eta ingurutakoa direla. Gure ustez, elkarte honek bezalakoek egiten duten lanak, esperientzia dutenez, lagungarria izan daitekela guretzako ere lankidetzan aritzeko eta neurri eraginkorrak ezartzeko egoera honen aurrean. Niri erreta gehien piztu didana ondorengoa da. Zifra hauen guztien artean diote kaltetutakoen 1% bakarrik hartatzen dutela. Horren bestez, hausnarketa egin beharra dugu. Oso beharrezkoa da askoz ere gogorrago arautzea, ez debekatzea baina arautzea maila guztietan. Jokoetxeak gero eta antz gehiago dute kasinoekin alderatuz gero, lehen arriskutsuagotzat genituen, baina jokoetxe hauek orain gure udalerriaren erdigunean daude eta ez dago inongo mugapenik haietara sartzeko orduan. Hoiegatik, onartu ez dugun zuzenketari dagokionez, uste dugu ezin dugula kontuan hartu Eusko Jaurlaritza bakarrik. Udaletik bertatik ere maiganean jarri behar ditugu neurri eraginkor batzuk, bai prebentziorako eta bai kaltetutakoak hartatzeko. Izan ere, udala da herritarrengandik hurbilen dagoen instituzioa. Eta gure herritarra dira, hauze sufritzen ari direnak. Gaixotasun honetarako laguntza eman behar da alik eta azkarren, eskerrik asko. Mila esker, beste norbaitek, Koldo Iturbe. Bai, arazo larria da, konplexua eta oso aldakorra gainera. Nik uste dute balorean jarri behar dela egiten dana naiz eta bidea luzea izan, gauza gehiago egiteko borondate horretan. Eta Eusko Jaurlaritzak esan duzun moduan, bere bidea ere hasita dauka eta badauka martxan egin bat neurri. Adikzio eta droga menpekotasun gaineko arreta integralari buruzko legea, eta bertan espreski jasotzen da, eta aitzindari izan zen horretan, joku patologikoa, ludopatia eta teknologia digitalen erabilpenen gehiagizko jokabidea. Adikzioen plan berria, jokuaren inguruko araudi berezi bat, jokuaren erregelamendu orokorra, eta ondo dakizunen Ertzaintzak ere joku eta ikuskizunen unitate berezi bat dauka. Horren gutxi, jokuaren behatokia sortu da baita ere. Berriz ere esaten dut, halan dabe errealitate honek arduratzen gaituela oso aldakorra eta konplexua dalako. Baina gure zeharkakoan ikusi daitekenez, gure ustetan askoz egokiagoa da ez aztertzea gai hau ekintza konkretuak ezarriz. Baizik eta azterketa orokor bat eginez eta honek lagunduko digulako neurri konkretuak hartzen. Bestalde arazoa ez da herri edudal batekoa, guztion arazoa da. Eta neurriak eremu handiago batean hartu behar dira. Horregatik eskatzen duguna, da azterketa bat egin dadila jokoaren Euskadiko egoeraz gure zeharkako zuzenketan, osoko zuzenketa horretan aurkeztu dugun moduan. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi Popularretik bat gatoz arazo hau aitortzeko orduan eta gainera badago arazo hori adingabeak sartzen direnean. Ni aritu naiz honen inguruan aritzen diren elkartekin hitz egiten eta arazoa ez da jokoetxeetara bakarrik iristen. Kirola pustuetarako makinak ere arazoa dira, kafetegietan, tabernetan eta barretan daude eta baita telefono mugikorretan gure seme-alabenetan. Euskal Herrian 2100 makina daude bezalakoak eta horietatik 1100 kafetegietan eta tabernetan daude. Haiek ez dira kontrolatzen. Dena den badago enpresa kopuru bat kirola pustuetara dedikatzen dena, 3 daude, bakoitzak 750 makina jarditzake, beraz, makina guztiak ia jarrita daude. Esan gendugun bezala kontrola fisikoa dena ezin da behin betiko irten bidea izan. Arazo hau konpontzeko egia da positiboki baloratzen dugula. Gure gazteek parte hartzen dute adituek esan bezala kirola pustuetan, erregaten kasuan adibidez, estropadetan, eskupilota partidetan.
baina gure ustez hemen planteatutako neurriak ez dira nahikoa. 11-12 urte bitarteko gaztek, ino baino beto erabiltzen dute telefono mugikorra eta hortxe dago arriskurik handiena adikzioietako batean erortzeko. Berriro diot, beraz, irten bideak ez direla mugapen fisikoak izan behar oroar, kontzientziazio eta hezkuntza ere oso garrantzitsuak dira gure adingaben kasuan. Lehen laguntza eskatzen zutenen artetik 60%ak tragaperrengatik eskatzen zuen, gaur egun kirola apustua ditugu ikusmiran. Hala ere, joko etxeetara sartzeko orduan kontrola egitea lehentasuna izan behar da, gukek esan bezala, gure udaltzaingoak egin dezake hori, baina ertzaintzak ere egin beharko luke kasunetan alde batera utzi duelako arazoa. Madrilgo gobernuak edo Herriosakoa, gobernu popularrek behartu egin dituzte joko etxeak sarbide kontrola jartzera eta kanpoan errotulazioa jartzera gure adingabeak ez engainatzeko. Murtziaren kasuan ere distantzia areagotu du, 400 eta 1000 metro inguru egon behar dira ikastetxeen eta joko etxeen artean. Gainera, makinetan blokeo sistemak ezarri ditu, taberna eta kafetegietan, tabakoarekin egin den bezala ere ekidin nahi dute kirola apustuak egitea tabernetan. Berriro diot, kontrol fisikoak dira udal batek planteatzeko modukoak, baina, klaro, zer gertatzen da online jokoekin, gure telefono mugikorretan, gure seme alaben mugikorretan aurki daitezkenen kasuan. Arazoa internet bidezko apustuak dira, ez da aipatzen, baina nik uste sentsibilizazio kanpainak, kontzientziazio kanpainak, lagungarriak izan daitezkela. Horregatik hasiera batean abstentzioa eman nahi genuen guken mozioaren aurrean. Zergatik? Gure ustez labur geratzen da mozioa, hori uste genuen, eta esan dugu abstenitu egingo ginela, baina EH Bilduren proposamena gehitu ondoren, beste puntu hau gehitu ondoren, kontra bozkatzekoak ginen. Azkenean ezetz bozkatuko dugu, zergatik gure ustez EH Bilduren proposamena pasatu egiten da. Gauza da, diruzez laguntzea kirol ekitaldia, kirol jokoak tartean direnean, eta gainera kirol ekitaldiak egiten ez ustea, publizitatea egiten bada jokoetxe hauen inguruan, edo dena delakoa. Beraz, hola izango balitz, gure udalerrian ez genuke frontoi partidarik izango, ez genuke estropadarik izango, Portuzarreko makinak eta kendu ziren, baina orain ez dugu nahi frontoirik eta estropadarik kentzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, norbaitek. Santiago Sainz. Bueno, nosotros decir... Bueno, gure partetik, gukek hasiera batean egindako proposamenaren alde bozkatzekoak ginen, baina orain aldaketa bat daukagu EH Bildurena, gure boto aldatuko dugu, abstenitu egingo gara. Zera esan nahi nuen, Ciudadanos ere gai hau lantzen ari da, sakon, eta gu ados gaude, egia da, jatorrizko proposamena mantendu izan baliz, guk babestuko genukeela, baina ezin gara aldaketarekin ados egon, ezin gara EH Bilduren proposamenarekin alde egin, 7. puntuan esaten duenarekin batez ere. Bertan diote ezin direla diruz lagundu, ez da azpiegiturekin lagundu ere, edo ez emateko baimenik kirol ekitaldien kasuan. Ez gaude bat ere ados proposamen hau neurri gabea da, eta eliteko kirola kaltetzen du EH Bilduren proposamenaren arabera, getxon ezingo genituzke hainbat kirol ekitaldi egin, jokoetxe askok patrozinatu egiten dituztelako. Futbol profesionaleko talde askoren kasua da, hemengo talde askoren kasua da. Imaginatzen duzue aurten Continental Side rugbikoak etxon egin ezin izatea, jokoetxe bat hartan delako? Edo Espainiako bueltaren etapa batzuk egin ezin izatea? Bezla askoren artean jokoetxeren bat dagoelako, hori guztia. Eta horren ondorioz, espigiturak ez ustea edo diruz ez laguntzea, edo baimenik ez ematea, eta kirol ekitaldia bertan bera geratzea, nire ustez, barregarria da zentzu horretan. EH Bildu zer egin beharko luke? Benetan kezkatuta badago, Madrilen dituen diputatu horiei bizi pizka bat eman, eta jokoetxeetako publizitatea kentzeko lanetan hastea, Madrildik. Horrela mugatuko litzateke jokoetxe hauen publizitatea.
kirol ekitaldietan. Horregatik guk esan bezala abstenitu egingo gara, egia da, jatorrizko proposamenaren alde gaudela, ura babestekotan ginen, baina aipatutakoagatik uste dugu EH Bilduren zuzenketa neurrigabea dela eta beraz gure jarreraren aurka doala eta ezin dugula babestu. Eskerrik asko. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, alderdi popularrari eta Ciudadanosi erantzungo dizuet alde berean argumentuak antzekoak izan direlako. Lehenik eta behin zuzenketa EH Bildurena kasu honetan onartzeko edo onartzeko orduan edo zeinena izan litekeen zuzenketa. Eta ez da gure erabakia bakarrik izan, guk alderatu egin dugu ekartearekin. 30 urtetik gora daramatza pertsona hauek ludopatak hartatzen. Eta zuzenketa hau onartzeko orduan nik ez nuen inongo zalantzarik izan, alderatu beharra daukat, errespetuz haiek esan aldigute gehiegizkoa den edo ez. Elkartekoek onartzen badugu, gauza ez da nik diodala arrazoia duela proposamen batek eta beste batek ez ez. Ez, elkarteko kideek diote, haiek dute esperientzia eta ezagutza. Berriro diogu, estatu mailan egitea ondo dago, baina ez gara horretara mugatu behar. Eusko Jaurlaritzak ere egin behar du, bai, ados gaude, baina ez gara Eusko Jaurlaritzara mugatu behar. Horregaiti diogu gure proposamenean, segurtasun sailarekin batera lankidetzan ari garela, baina tokiko neurriak ere planteatu behar ditugu hori, eskatu dugu hasieratik. Sentsibilizazio kanpaino hoiek beharrezkoak dira, eta alderdi popularrak aipatu ditu gainera. Egia da, badaude ies egiten diguten zenbait gauza, gure eskumenetatik haratago da zela, baina kontzientziazioaren bitartez, hezkuntzaren bitartez, Andrade jaunak esan bezala, lor daitek, eta hori da gure proposamenetako bat, 5. puntuan bildu dugu. Horregatik, bai, guk zuen babesa nahi dugu, gauzasko egin daitezke, bai, noski, baina pausoak emanezkoan behar gara, eta pauso horiek irmoak izan behar dira, gaixotasun honen aurka egiteko izan ere, ezin dugu utzi pertsona hauek horren hurbil izatea, horren larria den zerbait, horren arriskutsua den zerbait, joko etxen txankerako zerbait, eta guk ezer egin gabe jarraitzea. Diputatuen kongresutik egin daiteke zerbait? Bai, egingo da. Eusko Jaurlaritzatik, bai, horretan ari dira, horregaitik aipatu ditugu, baina udalerri mailan ere lan egin behar dugu. Kontzientziazio eta hezkuntza kanpaina hoiek martxan jarri behar dira. Aurrekontu partidak martxan jarri, prebentzioaz aritzeko. Guretzat ezinbestekoa da, ez diot ni bakarrik elkarteak berak esan digu, ezinbestekoa da eta udalerri mailan ere lan egin beharra dago. Nola ez, gure polizia honen gainean jakinaraztea beharrezkoa da baita ere. Proposamen konkreturen bat ongi edo gaizki dagoela pentsatu arren, ni benetan diotsuet elkarteak oniritzia eman duela puntu guztien aurrean eta horregatik erabaki dugu EH Bilduren proposamena onartzea. Eskerrik asko. Beraz, bai, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, Paulak aipatu dituen argumentazio guzti horri gure babesa adierazten diogu nola ez, eta gehitzearren eta labur gehitzearren, udalbatza honetako hainbat udal taldek adierazi duten argumentazioari kontra eginez, uste dugu orain ez hain aspaldi, beste hainbat publizitate ere agertzen zirela kirolekin lotutako hainbat ekitaldietan, direla alkohola, direla tabakoari lotutako publizitateak, horiek kendu ziren eta kirola egiten jarraitu dute talde profesionalek gure udalerrian ere bai. Beraz, uste dugu argumentazio hori erabiltzea arduragabekeri handia dela, eta ez dugu ontzat ematen, beraz, deitzen ditugu berrirore hausnartzera, eta bat egitera gukek eta EH Bilduk onartu dugun mozio honetan. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Yo le voy a dar la razón a Oier, evidente. Ados nago Oierrekin, egia da lehen bazegoela araudi bat, tabakoaren kasuan adibidez ahalbidetzen zuena, zenbait klub eta bar ez patrozinatzea. Gauza da Madrildik etorri zela araudi hori, ez legebiltzarretik edo getxotik, Madrildik. Nik esan dut lehen hitz egin dudanean. Bide horretatik ekidin alditugu honelako egoerak. Errealitate hori iristen zaigun arte, nola jardun behar dugu? Legearen esparruaren baitan, eta guk daukagun lege esparrua izan behar da. Esate baterako getxoren kasuan, nire aburuz, kirol talde konkretu batek, futbolekoak adibidez, Biarriba de Birriozeko, babesleen artean, jokoetxe bat badu,
Ba ez diogu esango ezin duela gobela darenazen kontrako partidua bat jokatu. Jokoetxe bat babesle duelako. Edo Continental Side, imaginatu ezin dela egin getxon, hainbat babesletatik bat jokoetxe badelako. Ba argi dagoen bezala, araudi hori aldatu egin beharko dago, eramota hau ekiditeko, baina Madrildik egin beharko da, eta aldaketa hori sartzen ez denera arte, badaukagunarekin lan egin behar dugu. Gaur egun zue proposatu duzuena ez da bideragarria, eta beste erantzukizun mota batzuk aipa daitezke jokoetxen kasuan. Bosketara pasten gara inork ez baldin badutxe eskatzen. Mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Idazkari jauna, iragarki txiki bat, Álvaro González Inigotxiak bere burua txarto sentitu du, gaixorik sentitu da, eta beraz, jun behar izan da, eta, bueno, paktan agertzeko bere eskusatua dagoela ere bai. Jarraitzen dugu beraz urrengo puntuarekin, 186 garren puntuan, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko hondakinak kudeatzeko lantaldea berriro jardunean jartzea. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. A finales del mes pasado, Pasaden hilaren amaieran EAJ, PSE eta Bildure alderdien artean Getxoko hiri hondakin solidoen inguruan harturiko akordio berria ezagutu genuen. Hondakinak kudeatzeko lantaldean udaltalde guztiak eta arlo horretan lan egiten duten gizarte kolektiboak geunden ordezkatuta. Eta bertan, jatorrizko bilketaren ehuneko hobetzeko eta herritarrak kontzentzatzeko Getxon hartun beharko lirateken neurri berriak eztabaidatzen ari ginen. Lantalde hori desaktibatu ostean dagokion foran oraindik itxi ez ziren zenbait neurrik Getxoko udalak talde bakar batekin sinatu dituela ohartu gara. Guk Getxotik talde guztien artean eztabaidatzeko eta bozkatzeko hainbat proposamen aurkeztu ditugu hondakinen inguruko eztabaidagune horretan. Proposamen horien erabilera sustatuz eta erabakietara iristeko ahalegina ginez. Eta egungo edukiontzetan berriro pedala jartzeko ideia hori proposatu genuenean, EAJ-kuko egin zion, herritarren kezei erantzun emateko proposamen horri eta argi utzi zuen edukiontzien goialdean zenbait aldaketa egingo dituela, baina pedala jartzea ez dela irtenbidea. Foroa denez edukiontzi irisgarri eta erosoagoak lortzeko ezarri beharreko sistema zehaztu behar duen organoa, EAJ, PSE eta Bildu alderdiak herritarren parte hartzerako organo politiko bati bizkarra emanez iritsi dira akordiora. Zentzurik gabeko mugimendu horren irtenbide gisa, guk Getxo gardentasun eta fiskalizazio neurri gisa foroa berehalako deitzeko eskatu dugu, aipaturako alderdik hondakinen arloan lortu duten akordioaren berri eman dadin eta aipaturiko foroan parte hartzen duten gainerako udaltalde eta kolektiboek orain dela hilabeteak egin zituzten gainerako proposamenak kontuan hartu daitezen. Azaldutakoagatik erabaki proposamen hau aurkezten diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. Bakarra, Getxoko udala konpromiso hartuko du hondakinak kudeatzeko taldea lehenbailen deitzeko. Eta bertan, hiri hondakin solidoen inguruan hartu berri den akordioaren berri eman dadin eta aurkezteke geratu ziren proposamen horiek eztabaidu daitezen. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Eduardo Andrade. No que veo no que nadie interviene. Bueno, ikusita beste inork ez duela hitz hartu nahi, nik egingo dut. EH Bilduk EAJ-arekin sinatutako hitzarmena prentzara heldu da, Getxo berrira esaterako, eta aurreko hitzarmenak bezala nire ustez presaz egin da. Garai hartan EAJ-ak EH Bildurekin sinatutako akordioa gai honetan bantzekoa zen, baina txantxa guzti honen okerrena zera da gure alderdiak lehen esan bezala, asko kaltetuko ditu gure udalerriko bizilagunak. Inoiz, udalerrietan inoiz ez da egon horren sistema txarrik hiri hondakinak batzeko orduan. Gure kaleen garbitasuna ez da inoiz horren gaizki egon, hala diote bizilagunek aurkeztutako kezek, salaketek, blog ofizialetan eta beste hainbat baliabideetan, eta kalitate inkestak ere hala erakusten du. Hondakinak batzeko sistema ez da inoiz horren txarra izan. Edukiontzak ez ziren garbitzen. Zaborra bertan geratzen zen kamioiak pasatuta ere. Kamioiek gelditu egiten zuten herriko zirkulazioa. Ibilbide batzuk ez ziren betetzen. Eta edukiontzien kasua, Paulak ez du esan, ez dute irisgarritasunaren minimo bat betetzen. Behin eta berriro eskatzen da, aurrekontuen kasuan hitz egiten ari gerenean ere pedala eskatu egin da.
EAJ eta Bildu dira pedal hori martxan jartzeko kontran agertu diren bakarrak. Paula, zuk esan bezala, tapa jartzeko hori irudimenezko zerbait bezala esan du. Getxoko udalerriak hori eskatu du pedala jartzea. Edukiontziak akordio horri esker, oraindik aparkalekuak okupatzen ari dira eta gure komertzioak ez dira behar bezala ikusten. Lurperatuta moduan geratu dira. Alderdi Popularrak proposatutakoaren kontran. Akordio honetan sartzen zen baita ere, atezateko zerbitzua inork ez zuen hori nahi, eta guk lortu genuen gelditzea, Alderdi Popularrak eta bizilagunen artean. Esan bezala kontratu baten emaitza da, EAJ eta Bilduren arteko kontratuaren emaitza. Bazeuden zer gauza batzuk ez direna betetzen ez dituna ekarriko, edukiontziak, neurriak, gurdiak, generadoreak, zaborrontziak, komunikazio kanpainen inguruan egindako txostenak, EAJ eta Bildu ordaintzen ari diren enpresak, fakturazioa areagotu nahi du udaleren lepora. Eta pasaden hilean adibidez, kontzentrazio kanpaina baten inguruan ari ziren, EH Bildu dirua eman nahi zion eta kontratuan agertuko da. Eta orain diote duela gutxi argitaratutako hitzarmen honen bitartez, berriro kobratu nahi digutela jada kontratatuta dauden edukiontza jartzeagatik. Gu horiek ordaintzen ari gara, hilabete hasierako erreziboetatik, beraz, akordio horretan esaten zen, enpresa hori diru gehiago emango zitzaiola edukiontzia jartzeko, baina horiek kontratatuta daude. Ja da, beraz, kredituaren aldeko aldaketaren bat etorri beharko da laster. Egia da, foro bat egin behar dela, baina lehenengo egin behar dena da garbitasunaren eta zaborraren bilketarako kontratua ematea eta ezagutzera ematea ikustea betetzen den edo ez, hori dio nik behin eta berriro. Ikustea ordutegiak betetzen diren edo ez garbitzeko orduan. Ez direlako betetzen, egiaztatzea baita ere osoko bilkura honetan komentatu zen bezala, eta atarietan jartzea, ze ordutan pasatu behar den barranderoa bertatik, hori ez da egin, eta gainera ikusiko genuke ez dela betetzen ordutegi hori gure kalea garbitzeko orduan. Egiaztatzea baita ere guk ordaindu eta kontratatutako edukiontzia kontratuan agertzen direnak direla, eta ez azken orduan jarritakoak. Hobetzea kontratatutako zerbitzuak hobekuntzak ez direlako oraindik egin. Horrez gain eta batez ere ez manipulatzea herritarrak, ez engainatzea, enpresari ezaio diru gehiagorik eman behar. Ezarritakoa bete behar dute, hitzarmenean dagoelako, horregatik foro hau behar dugu. Gainera, EAJ eta Bilduri eskatu nahi diegu kontratua gehiago ez aldatzeko legegintzaldian zehar eta betetzeko kontratuan ezarritakoa. Foro honek kontratu horretan ezarritakoa betetzeko eskatu behar du. Beste norbaitek? Joseba Rey. Bueno, ahora sí consigo mantener el espíritu de Navidad. Ea Gabonetako animoa mantentzea lortzen dudan, Alderdi Popularreko esku hartzearen ostean, beti bezala jardun duelako. Zuk esandakoa ez da egia, guztia da gezurra. Eta zuk behintzat ez duzu kontratua irakurri. Orain guken proposamenari erantzungo diot, mozioa aurkeztu dutelako. Zein da logika? Mozioak entzeko eskatzea, bete delako. Iragarri dugu, hirigintza eta ingurumen batzordean honetan, esan dugu deitu egingo dugula lantaldea, hiriondakin solidoak kudeatzekoa, urtarriletik aurrera, eta gustot esan genuela baita ere, zein gai landuko genituen, aktaren onespena, tartean, hiru udaltalderen arteko akordioa, lantalde horretatik eratorritako proposamenen ingurukoa, eta baita ere kontatuko digute hiritarren laborategia zein egoeratan dagoen izan ere enpresa bat hori egiten ari da. Beraz, ez da bai da hemen nahi zenuten planteatu, ganera alkatetzan ere aurkeztu zenuten idatzi aste bete lehenago eta bete da, beraz paradogikoa da. Ikustea nola osoko bilkura honetara ekarri nahi duzuen, baina, bueno, eszenifikatu duzue, nik honako ekarri nahi dut gogora.
parte hartze taldeak ditugunean eta proposamenak egiten dituztenean, askotan gainera guk partekatu dituguna talde horretan baitan. Talde horrek ezin du erabakirik eman, ez dutelako horretako eskumenik. Pasatu behar zaie horretako gaituta dauden organoei edo alderdi politikoei. Beraz, organo horrek, krisialdia izan ostean, urtebete darama lanean alderdi teknikoti planteatutako proposamenen inguruan eta bertako parte hartzaile guztiak, alderdi politikoetako kideak, foroetakoak, merkatarien elkartetakoak, edo kontsumitzaileen elkartetakoak, hori buruz dioten nago ziur, gainera udal teknikariak eta zerbitzuen kudeatzaileak ere tartean dira, eta guztiok eman dugu gure iritzia. Onaino heldu gara, hemen dugu emaitza, aktan dago, eskatu egin dute eta ja badaukate, urriko akta da, eta bertan parte hartzaile bakoitzak esaten du, bai, ez, edo abstenitu egingo naiz. Beraz, puntu horretara heldu garen honetan, orain galdetzen duguna da, talde politikoek gaia ordezkatzen dutenek, martxan jarriko ote dugun guztia akordio politikoen bitartez, eta Bildurekin akordio politiko batetara iritsi gara, baina ez da itxia, ez dago mugatuta, beraz, zuen ordezkariek esan bezala, koalizioaren partetik esan zen, gehitu zaitezkete. Beraz, ez dakit hiri hondakinen lantaldetik, edukia teknikoa denez, ez dakit proposamen gehiagorik egin daitekeen edo zuzenean udaltaldeen bitartez planteatu alditugun, baina, zehatza izango naiz. Está convocado o se va. Deituta dago edo urtarrilean deituko da eta hor hitz egingo dugu. Nik uste dut gehiago teknikoki akordio ez baino eta hauze oro ara aipatu nahi dut. Begibistakoa den bezala, zerbitzu plangintza berri honi esker Getxok pentsatu du liderra izatea Bizkaian eta horrela hiri hondakinen 50% egitea bilketa selektiboa, hala, ekonomia eta enplegua sortu nahi dira, eta bultzatu nahi dira, eta emaitza hor dago. Izan ere, pizkanaka lortzen ari gara inplikatzea herritarrak, ostalariak, eta saltokiak, eta 6% areagotu egin zen birziklapen tasaren indizea, hau da, 30.000 tona sortzen baditugu, bider 6% beste frakzio batzuetara joaten dira. Eta nik Alderdi Popularrari eskatzen diot moderatzeko gai honetan ados gaude. Erronka komisarioak esarri digu eta kasualidadea da, baina popularra da. Ez dakit non sartuko litzatekeen bera entzungo balitu, baina nik uste dut garbi jokatu behar dugula. Eztabaidatu behar dugu, noski. Parte hartze lanaren inguruan eztabaida dezakegu eta animatzen zaituztegu proposamenak egitera. Zuenak ere jasotzen direlako aktan eta gaur egun oso eskasak direlako. Mila esker. Nerea Ijarrubia. Bai, kaizo guzti berriz. Hainbat gauza EH Bildutik esateko. Ze egia emozionetan nahiko erdi-egi daude, ez? Bai, erdi gezur, erdi-egi dira hemen azaltzen direnak, eta guk uste dugu jendea ez dugula nahaztu behar. Gauzak argi eta garbi ezan behar zaio jendeari, eta azaldu behar zaio zer gertatu den eta zer den adostu duguna. Eta horretarako puntu batzuen bitartez, puntu batzuen bidez, gure azalpenak emango ditugu. Lehenengo eta behin, argitzea, ze uste dugu oinarri garrantzitsua dela argitzea, hondakinen foroa zer den. Agian guri, gustatuko litzaiguke, hondakinen foroa erabakitzeko foro bat izatea, konpetentzia eta eskumena izatea horretarako. Baina zoritzarrez, sortu zenean hondakinen foroa ez zen izakera horrekin sortu. Sortu zen aholkuak emateko foro bezala. Alderdi politikook, talde politikook, gure proposamenak egiteko foro bezala, modu parte hartz, eta ez bakarrik alderdi politikook, baizik eta beste agente batzuk ere aukera hori bazeukaten, eta nolabait lan egiteko foro bezala sortu zen. Bai, guri gustatuko litzaiguke eskumen bat izatea, eta loteslea izatea ere, modu parte hartzaile eta lan egiteko modu batean, bertan erabakitzen zena, lotesle bilakatzeko, gikaritzeko alegia. Baina zoritzarrez ez da errealidade hori. Eta ezan bezala,
guazen, garrantzitsua iruditzen zaigu adostea edo kontziente izatea horretaz, eta ikusten baldin badugu, benetan beharrezkoa dela beste izakera bat ematea, guazen parte hartzera eta erabakitzera foro horretan bertan. Baina guazen gauzak diren bezala ezatera. Hau da, momentu honetan foroak zoritzarrez ez dauka erabakitzeko edo lotesle izateko aukerarik. Baina, bueno, guri ondo iruditzen zaigu eta lehenengo momentutik hori da defendatu duguna, foro horrek ere bazeukala. Foro horretara EH Bilduk, Fernando Mijangos gure ordezkariaren bitartez, proposamenak eraman ditugu bai. Gure politika oso argia da, zero sabor politikan oinarritzen da, Getzoko errealitatean oinarritutako proposamenak egin ditugu hain zuzen ere, eta zehazki 3 proposamen konkretu eraman ditugu. Beste momentu batzuetan ere beste batzuk egin izan ditugu, baina azkenengo urtean 3 eraman ditugu. Lehenik eta behin, organikoaren bilketaren aldeko kontzientziazio kanpaina egitea. Ez da nahikoa kontainerra jartzea, jendea ez badago sentsibilitatuta, getzostarrak ez badaude sentsibilizatuta gaikako bilketarekin. Eta uste genuen, kanpaina bat egiteaz gain informatiboa eta eskuorri batekin askoz ere kanpaina potenteago bat egin behartzela. Eta horretarako ereduak ditugu, Gipuzkoan dauzkagu ereduak, eta Lea Artibain ere badauzkagu ereduak horren inguruan. Eta uste dugu, egin behar dela. Ez da nahikoa kontainer marroi bat jartzearekin, benetan sinisten baldin badugu zero sabor politikan. Hori izan da gure lehenengo proposamena. Gure bigarren proposamena ere, hortik doa, guazen gaikako bilketari zentzu bat ematera, eta guazen ere gune bat egitera, konpost gune bat hain zuzen ere, Getzon bertan esartzeko, non erabildezakegun bertan ondakina, konposta bera, eraldaketa bera, erabildezakegu ere gure jardunerako. Eta gainera 3. proposamen bat ere eramaten genuen, eta gaikako bilketan sinisten dugunez, eta argi daukagu hori etorkizuna eta bidea dela, uste dugu gaikako bilketa ondo egiten duena, gauzak ondo egiten dituena, zaritu behar dugula. Bai, nahikoa da, ez bakoitzak egiten du nahi duena, bai, baina bakoitzak egiten dituen ekintzen ondoriok guztiok bizi behar ditugu eta jasan behar ditugu. Orduan, gure ustez, garrantzitsua da, gaikako bilketa gauzak ondo egiten dituena, saritzea. Eta hauek dira hain zuzen ere, eraman ditugun 3 proposamen nagusiak. Egia da, EH Bildu ez dela entzugorra, eta argi daukagu, azkenengo urteetan kontainerren ezarpenak nolabait sortu duela ezinegon bat herritarrengan. Eta zabaldu den ezinegon nagusena getzostarren artean izan da pedalaren asuntoa. Eta horrekin ere uste genuen nolabaiteko bide bat eman behar zitzaiola ezin egon ardura horri. Baina ez populismo hutsagatik, baizik eta hori konponduta uste genuelako errezagoa izan zitekeela, gaikako bilketan ere, bestelako funtzionamendu eta ohitura batzuetan ere sakontzea. Horregaitik ere akordioan jasotzen genuen eta jaso dugu 4. puntu hori. Gure helburua EH Bildu bezala argi daukagu. Getxo hobea lortzea, gauzak hobeto egitea, eta horretarako uste dugu gugan konfiantza jarri duten herritar, eta oro har herritar guztiekin konpromiso sendoa dugula. Gure proposamenak egikaritzeko. Eta horretan aritu gara eta aritzen gara. Horren emaitza da udal gobernuak konpromiso hartu izana gure proposamenak gauzatzeko, akordioa hain zuzen ere. Horrek ez du esan nahi, inondik inora foroan egindakoa eta foroaren ekinbidea aintzat hartzen ez dugunik. Are gehiago, guk bertara eramaten dugun oro, saiatzen gara, gero egikaritzea eta gauzatzea. Bai, uste dugu foroaren eragite gaitasuna handitu beharra dagoela, eskumen gehiago eman behar zaizkiola, baina horretarako modu adostu eta kontzientean egin behar dugula. Izan ere, egun foroak ez dauka ahalmenik finantziazio bideak habilitatzeko, ez da loteslea izateko ere. Horretan eskumena izaten jarraitzen du udalbatza honek, eta alderdi politikook gaitasuna daukagu nahi ditugunean akordioak erdiesteko negoziaketaren bidez. Uste dugu erdietzetako akordioa ona dela. EH Bilduk defendatutako zero sabor politika daukala oinarri. Getxon urrun gaude eta hori askotan ere zan dugu, herri honetan, udalerri honetan berandu gabiltzala. Bizkaia osoan oro har berandu gabiltzala honen inguruan. Eta uste dugu urratsak eman behar ditugula.
zero sabor bezalako politikak lortze bidean eta Europatik esartzen dizkiguten zifra horiek lortzeko. Bide horretan, eta errepikatzen dut, EH Bildun beti erakutsi dugu eztabaidatzeko, adosteko eta akordioak erdesteko borondatea. Esan bezala, uste bai dugulako gauzak asko hobeto egin daitezkela Getxon ere bai. Ados gaude foroaren urrengo deialdia jartzearekin, baina ez dugu konpartitzen zuek esaten duzuen, akordio horretan ez da inondik inora jaso. Jarrobia Anderea. Bai, jarraituko dut bigarren zanda. Akordio horretan inondik inora ez dugu jaso foro horren desaktibazioa. Hori ez da, adostu inondik inora. Osa, aktibo jarraitzen du foro horrek eta foro horri balioa ematen diogu, guk geuk. Guk ez dugu ezer desaktibatu, gure proposamenak egi bihurtzea lortu dugu, eta uste dugu ere foro hori izan behar dela bermatzailea. Horren bermatzailea izan behar dela, hondakinen politika guztien bermatzailea izan behar den bezala. Proposatzaile eta inkluso sustatzailea izan behar dela. Baina esandakoa hasikerako ezaldiarekin bukatzen dut, izan ere ez dut uste mesederik egiten duenik horrelako mozio nazgarriak ona ekartzea. Erdiegiak erdigezurrak esaten direlako, jendeak ez dakielako zeren inguruan zehazki ari zareten, ematen du desaktibatu dugula, akordio baten bidez lortu dugula desaktibatzea foro hori, eta inondik inora hori ez da errealitatea. Beraz, gure posizionamendua eta posizioa hauze da, EH Bilduk aktibo mantendu nahi du foro hori, EH Bilduk bestelako hondakinen politika bat sustatu nahi du, eta bide horretan prest gaude lan egiteko. Prest gaude lan egiteko edozeinekin, Paula? Edozeinekin, edozein alderdi eta talderekin, baina beti ere erantzukizunez jokatzea. Jokatzea uste dugu ezinbestekoa dela, bai, gai honetan, hondakinen gai eta fera honetan baita beste gai askotan ere bai. Eta horretarako gardentasuna eta egia da, sor dioguna herritar guztiei, inolako zalantzari gabe. Beraz, hauze da gure posizioa eta hauze eskerrik asko. Esker, beste norbaitek, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate ona. Yo no he dicho en ningún momento. Nik ez dut esan desaktibazioa bultzatu duzuenik, baina bilerak egiteri utzi dio eta urriaren 4an esan zen, ezaguela asmorik berriz biltzeko urrengo legegintzaldira arte, hori esan zen, urriaren 4an. Alderdi Popularretik ematen du ados gaudela esan denaren arabera. Bai, atez-ateko sistema aipatu da, etxeko bilketa aipatu da, eta horrek eztabaida handia sortu zuen, eta nik dakidala, azkenean foroan eztabaidatu zen eta ezarri zen aurrera ez eramatea, zenbait datu eman zizkigutelako, eta horrela aukera izan genuelako eztabaidatzeko eta irizpide onarekin erabaki zen aurrera ez eramatea azaldutako guztiagatik eta talde guztiek esandakoari jarraituz. Zalantzasko zeudelako kasu horretan, eta gainera edukiontziari erreparatu, argiago izatearren, azkenengo 2 bileretan ikusi dugun bezala, Ferrovial Alsazerrek proposatzen du hobetzea eta irekiera automatikoa esartzea, eta eskatu dugu esateko mesede zein den kopurua, agian epe laburrera jarriko dira aho batzuk, eta agian 6 hilabetera jarriko da hobekuntza berria, eta kostu handiagoa beharko da, edukiontzi bakar batzuetan egin halko da, eta ez dugu bikoiztu nahi kostua, nahi dugu alik eta hoberen egitea, eta guk uste dugu hori hondakinen foroan eztabaidatu behar dela, hori dela leku egokia. Joseba Arregiri ez dugu proposamena bertan behera utziko arrazoi simple batengatik. Erregistratu egin genuen idazkia alkatetzan, eta ez digute idatziz erantzun formalki. Guk erregistro bidez egin dugu proposamena, eta horrela erantzun beharko liguk, eta bai, iragarkia egin du gobernu taldeak, baina deialdia egiten ez bada irmoki, ofizialki ez dugu atzera botako. Eta horregatik ulertzen dugu
gobernu taldea konpromisoaren alde bozkatzeko arazorik ez duela izango. Hori eskatzen dugu, konpromisoa deitu ahal izateko eta deialdia ez dagoen bitartean, hori nahi dugu. Konpromisoa egon dadin eta jaso dadin osoko bilkuran, ez dugu ezer esenifikatu nahi, asko eman dugu, denbora asko eman dugu, hau eskatzen eta guk nahi dugu foroa legegintzaldiaren amaiera arte irautea eta proposamena ugari daude mahaiaren gainen eta lan egiten jarraitu nahi dugu. Ez nago ados horrekin, aipatzen da foroa dela proposamen teknikoak egiteko, alaba da, zergatik gaude hor alderdi politikoak badaude, proposamen teknikoak eta politikoak eta foro horretan eztabaidatu behar da zein den egokiena eta EH Bilduri ez dut esan errudunak direnik akordio horrekin eta horiek direnik errudunak foroa desaktibatzeaz, ez. Esan dugu bilerak egiteri utzi diola EAJak iragarritakoaren arabera. Agian, denboran batera eman dira eta gaizki pentsatu dugu, baina guk uste dugu ez dela hori zuen errua baizik eta gobernu taldearena deitu behar zuelako. Horrez gain, politika argia eskatu duzue eta zuek uste duzuela parte hartze espazio argia dela, guk hori ere uste dugu, bai, noski, baina politika argia dagoenean batzuetan zaila da ulertzea zergatik EH Bilduk alde egin du atesateko sistemaren alde. Bai, koherentea izan da, EH Bildu espazio guztietan eta esan zuen, ez zuela zerikusirik eduki nahi, hauak esartzearekin edukiontzietan, ez zelako heltzen helburu egokira eta orain ematen du haua jarriko direla akordio horretan jasotakoaren arabera. Horregatik, guretzat arraroa da dikotomia hori egotea, bai baina ez, foroan esetzen eta gero akordio batean jaso da, sinatuta dagoena eta naiz eta irekia den sinatu egin da, beraz ez dugu oso argi. Gainerako proposamenak egin dira, EH Bilduk adibidez eta guk ere bai eta argi daude eta bai nola ez konpostgunearen alde egin dugu eta horregatik esan dugu beharrezkoa dela tasak berrikustea eta horrez gain esan dugu beharrezkoa dela hoberen egiten dutenek gutxiago ordaintzea, baina norekin hitz egin duzue, nork baztertzen gaitu, baina azkenean guketik ikusten dugu taldeak desberdin tratatzen direla eta gero eta argiago daukagu aktan jasota dago eta foro batean esan dugu zer babestu dugun, zer proposatu dugun guketik eta agian EH Bilduk ez zeukan oso argi gure proposamena, baina gero sinatu dugu eta horregatik ez dugu ulertzen zertaz doa gai hau. Espero dugu benetan alde egitea argitasunaren alde egitea, gardentasunaren alde egitea eta foroa berriro ere biltzea. Beraz, ematen du, konpromisoa denok edukiko dugu eta hortaz, espero dugu ofizial egitea deialdia. Hori behar dugulako orain, gauza asko daudelako aztertzeke, gauza asko egiteko eta ez dakit EH Bilduk eta EAJak kontuan hartu duten ferrobialen irekidura automatikoa martxan dagoela eta ez dakigula zenbat balio duen esartzeak eta agian bikoiztu egingo dugu kostua, ez dakit kontuan hartu duzuen. Gainera, beste akats bat egin da egungo edukiontziekin eta guk uste dugu herritarren parte handi batek ez duela hori honesten erosotasuna dela eta zikintasuna dela eta ezaugarri desberdinak kontuan hartuta. Hala, aurrekontu parte hartzaileetan eskatu da edukiontziak aldatzeko. Guk uste dugu alik eta hoberen egin behar dela akordioak lortuz, bai. Foroan eztabaidatuz eta batzordean eztabaidatuz. Ez bakarrik talde batzuekin. Ez bakarrik bi alderdien arteko akordioekin foroan askoz gehiago daudelako. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Egia esan, gustatu zait gaur EAJaren eta EH Bilduren baiestapenak entzutea foroaren inguruan, hondakinen foroaren inguruan. Hori da lehenengo aldia entzuten dudana foro honetan ez dela erabaki behar. Foroa ez dela egokia erabakitzeko, beti jarri ditut kesak eta beti esan didate. Hori erabaki da foroan, adibidez pedalari dagokionean. EH Bilduk eta EAJak esan dute politikariak direla erabaki behar dutenak, eta arrazoia daukate, bai, noski. Eta EH Bildu eta EAJ ados zaudete zaborrak biltzeko sistemarekin, gu ez gaude ados eta horregatik politikoki salatzen dut. Aipatu egin duzu EH Bilduk eta EAJak igo egin behar direla birziklapen tasak, zero hondakinak aipatzen dira, eta esan behar dizuet birziklapena areagotu egin dela, baina horrek ez daukala zerikusirik ez garbitzearekin edo ondo ez garbitzearekin gure udalerrian. Tasa
horiek igotzeak ez dauka zerikusirik beste gauza batzuekin, adibidez. Zaborrak biltzeko sistemak 40% gehiago balio du eta gainera birziklapen kanpaina eginda eta horrek ez dauka zerikusirik honekin. Edukiontziak pedala ez izatearekin. Inork ez digu azaldu zergatik egin den hori. Eta nik ikusten dut aitzakia ematen dela, hau da, birziklapena areagotu dela, eta hori kontratuan aurreikusita zegoen, eta horrekin egiten den gauza bakarra da, saiatzea benetan bide garbiketarako enpresa honek bere diru sarrerak areagotzea, hori albidetuko da, eta 40% txikiagoa den eskaintza egin dute, eta kontratuan dauden gauzengatik kobratu nahi digute, adibidez kontzientziazio kanpainak egiteagatik, edo hori bai, kobratu nahi digutela pedala jartzeagatik, edo tapak jartzeagatik zuloetan, edo sistema automatikoa jartzeagatik. Ez dakit zein den gustatzen zaizuen sistema. Kontratuan dagoenak egin beharko dutelako. Hori da egin beharko luketeena, eta gainera 3 edukiontzi mota aurkeztu zituen zenerrek eta hori jarri behar dituzte. Ez dakit zergatik egingo ditugun orain asmakizun berriak getxon asmatzen dugu beti asmatuta dagoena. Eta bai, ados nago, beharrezkoa da foro hori biltzea eta ados nago. Foroak ezagutu behar du kontratua eta aztertu behar du benetan zabor kontratua betetzen den edo ez. Mila esker. De jauna, Joseba Arregi. Bueno, Eduardo, ez errepikatzearen gezurra errepikatzearen ez da egi bihurtzen. Kontratua ez da 140% merkeagoa, hori da eman duzun datu potoloena, ez da? Ba ez, hori ez da horrela, ez dakit zer esan nahi nuen, baina hori besterik ez. Horrela oso zaila da aurrera egitea helburu horretan. Bai, entzun zure liderrak eta zure buruak, zure talde politikoko buruak entzun, mesedes, testuak pasako dizkizut, mesedes, entzun, bai, zuek hartuko dituzue edo pasako dizkizuet. Paula, ez da ez zaituztegula maite? Ez, zuek gu maite gaituzue? Bi taldeak, hori da, horretaz ari nahi. Maite bagaituzue, etorri eztabaidatuko dugu eta itunduko dugu eta akordioak hartuko ditugu. Eta besteari dagokionez, lantaldean zenbait eragilek parte hartzen dute eta gainera gauza bat oso ona da eta aktak daude. Eta aktak daudenez, badaude zenbait PowerPoint, erantzitat daudenak eta irudiak dituzte. Ez da irakurri behar, bakarrik bisualizatu, ikusi. Horrekin nahikoa da. Eta guk lantalde horretan ez dugu zelantzan jarri eztabaidarik. Danak daude mailaren gainean, baina hortik aurrera ondorioak atera behar dira eta ezarri egin behar da. Denok dakigun bezala, tokiko administrazioan organo horrek ezin du aukerarik izan erabakitzeko, ezin da erabakiak hartzeko foroa izan. Da bakarrik proposamenak egiteko foroa, badaude beste foro batzuk, arauetan agertzen dira beste foro batzuk, eta horiek ez daukate erabakitzeko gaitasunik. Ez, erabakiak hartzen ditu, erabakiak hartzeko gaitasuna duen horrek alderdi politikoak, akordioen bidez, gobernu taldeak eta bar. Beraz, positiboki, hitz egitearren, urtarrilean bilduko gara, ezarriko ditugu zenbait ekintza eta gainera alderdi politiko gehienek uste dute EH Bildurekin finantzatzeko adostu direnak, finantzatu behar direlako, positiboak direla eta horiek azalduko dira eta jasoko dira eta gehiago egin ditzakegu, bai. Baina ezin dugu ahaztu gaur gastatzen dugun hori gutxiago gastatzeko inbertsio bat dela, etorkizunera begira eta gainera gutxiago ordaintzen dugu, ez daukat zifra. Penagarria da, baina tasa bakoitzeko gutxiago. Hau da, birziklapen kanon bakoitzeko ez dugu asko ordaintzen, hori murriztu egin da. Eta murriztu da orain dela 3 urteko egoerarekin alderatuta eta hurrengo batzorderako eramango ditutatuak. Mila esker. Eta norbaitek, Eduardo Andrade, azkenengo txanda. Eskerrik asko Alkato jauna. Aipatu dituzu nire taldeko buruak edo guruak, bai. Ni alde nago birziklapena areagotzearekin. Oso pozik nago, gero eta gehiago birziklatu, hobeto. Oso pozik nago, baina hori agertzen da kontratuan. Hori jadanik agertzen da, birziklapena areagotu egingo dugu maila handienetara. Hori badago jasota, baina ez didazu erantzun. Zer dauka zerikusirik horrek kaleak ez garbitzearekin. Oso zikin daude kaleak, inoiz baino zikinago. Eta zer nolako lotura dauka horrek? Birziklapena areagotzeak ez dauka zerikusirik edukiontziak pedala ez izatearekin.
Zer da horren arteko zerikusia? Nik esan dut dana dagoela kontratuan, eta kontratua aplikatu behar dela, besterik gabe, bai, birziklapena areagotu behar da, eta kontzientziazio kanpainak egin behar dira. Noski, kontzientziatu egin behar dira herritarrak, baina kontzientziazio kanpainak jadanik daude jasota kontratuan, ordaintzen ditugu. Zergatik aurreko plenoan bezala eman behar diegu diru gehiago. EH Bilduren itundu duzue akordio bat eta diru gehiago eskatuko zaie herritarrei. Zergatik orain pedala jartzeko ordaindu beharko diegu gehiago. Zergatik ordaindu behar diogu gehiago enpresari hori egiteko, ez dut ulertzen. Azkenean, pedalak areagotu egingo du birziklapena, ez dut harremana ulertzen. Badaukagu arazo bat. Edukiontziek ez dituzte pleguak betetzen eta herritarrak oso haserre daude inkesten arabera. Gainera, aurrekontu parte hartzaietan eskatzen dute pedala jartzeko. Bai, aurrekontuekin lotuta hori eskatzen dut, ez dakizuen nola jardun hori ematen du, eta birziklapenaren aitzakiarekin pedalak jartzea sartu nahi duzu, ez dakit zer jarriko duzu eskuekin ikutzeko. Birziklapena oso polita da, eta nik abesten dut birziklapena, kontratuan agertzen da, eta birziklapenari dagokionez egin behar dena da kontratua betetzea. Ordainagilean hori ordaintzen dugulako, hori da besterik gabe. Zaila da ulertzea, benetan? Eskerrik asko, Paola Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna, yo de forma muy breve. Tenemos ya experiencia. Oso labur hitz egingo dut, Joseba, zenbait proposamen egin ditugu, zuengana jo dugu, eta atea itxita aurkitu dugu. Gobernu taldeak izan behar du ekimena jakiteko, neurrien alde nor dagoen jakiteko, eta gure aldetik hasieran ahoen alde egon ginen pedala eskatu dugu, azterlanak eskatu ditugu, eta eskatu dugu nolabaiteko harremana egotea kostuekin, hau da, neurrien kostuekin, baina gertatzen dena hori da. Zenbait gauza proposatzen ditugu, baina bakarrik beste talde batzuekin hitz egiten duzuen, naiz eta babestu egin ditugun proposamenak. Beraz, nik uste dugu talde guztiak ez dituzuela berdin tratatzen. Mila esker. Bai, azkeneko txanda EH Bildu. Bueno, a ber, ez dakit nondik hasi eta denborarik emango bidan 2 minututan gauza guztiak esateko. A ber, ustetuko litzaideak eguna heltzea non hondakinen afera ez dan izango politikerian sakontzeko afera bat, baizik eta erantzukizunez jokatuko dugun gu guztiok eta nolabait emaitzak, estatistikak, azterketek esaten dutenari kasu egingo diogun eta benetan jarriko gara martzan ere getzon. El reciclaje no trata de ser bonito, no, señor Andrade. Birziklapenaren helburua ez da polita izatea, ez da polita edo itxusia izan behar, ez. Gure herriari, ekonomian ere proposatzen du nolabait, eta hori da, horiek dira emaitzak asko aurreztu daitekeen zerbait, baina garrantzizkoena eta gure ustez da bideragarria izatea, ingurumenarekiko bideragarria izatea, berdin zaigu polita laitzusia den baizik eta bideragarria izatea. Eta hori da batzuk oraindik ez duzuena ulertu, zoritzarrez ez duzue ulertu oraindik hori. Gero bestetik, Paulari ezatea, nik uste dut lehenengo hitzartzean oso ondo adierazi dudala. Gure proposamenak 3 zirela nagusiki, horiek defendatu ditugula, eta gero uste genuela ere jendartean eta getxostarren ezinegonari ere erantzun behar zitzaiola horien kokapena eta sarpenarekin. Beraz, nik uste dut oso argia azaldu dudala. Ematen du, ja heltzen ez pentsatzera ez dugula ulertu nahi. Nik uste dut, edo ni gaizki asaltzen ari den izeten gabe, edo ez duzue ulertu nahi benetan eunen funtza. ¿Y de qué va esto? Pues oso argi dago, de qué va. Osa, gure ikuspegitik, EH Bilduren ikuspegitik da, oposiziotik bada ere, gure programa betetzen joatea. Gure proposamenak egikaritzea. Jakinda, momentu honetan, ez gaudela udal gobernuan. Baina proposamen asko badauzkagula. Eta horretarako pres gaude, eztabaidatzeko, negoziatzeko edozeinekin. Eta pres gaude proposamenak egiten jarraitzeko. Uste dugu hori bidea dela eta gure erantzukizuna hori dela. Beraz, horretaz doa, ez besterik, pres gaude zuekin hitz egiteko noski baietz, baina jakin, naiz eta gu sortziro batu, ez daukagu zereginik momentu honetan, udal honetan. Beraz, horretaz doa, argi eta garbi, gure proposamenak eta gure neurriak egikaritzea uste dugulako direla honenak, zuek pentsatuko duzuen bezala zuenak honenak direla, baina hori da gure jarduna politikan, ez besterik, horretaz doa. Eta gauza gehiagorik ez, uste 2019an espero dezagula bestelako emaitza batzuk lortzea, hondakinen ikuspegitik, joatea hobetzen eta gaikako bilketan
urratzak ematea, uste dugulako, sinestuta gaudelako hori bidea dela, atezateko aipatu duzu, eta hori izan da, proposatu izan duena, baina ez proposatzeagatik, baizik eta horiek direlako sistema hori hain zuzen ere, hainbatek eta hainbatek kritikatu dutena, dalako emaitza honenak lortzen dituena. Baina ere kostiente gara, getzon errealidadea oso bestelakoa dela, eta honetatik abiatu behar garela. Horregaitik gaikako bilketa bidea da. Eskerrik asko. Bosketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta Alderdi Popularrak, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos, aurka, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz bertan bera geratzen da mozio eta urrengora pasatzen gara. 287. puntuan guk eta EH Bildu udaltaldeek elkarrekin batean aurkeztutako mozioa Puntaluzeron are erausteak geldiaraztea, Puntaluzeron dragarik ez. Bai, Oier Iturralde, zurea hitza. Bai, eskerrik asko. Bilboko portu agintaritzak 2016ko irailean eman zien hasiera 39 hilabeteko iraupena izango duten erdialdeko kaiaren eraikuntza lanei. Lan hauekin, Santurtzi eta Zierban artean, abarraren 354.000 metro karratu ur eta itsasondo azalerak betiko galduko dira. Jadanik 2 urtez burutu diren gunearen inguratze lanak eta gero, beteketa lanak hasi dira eta hauek egiteko Puntaluzero edo Luzero muturraren kanpoaldeko itsasondoetatik 8,5 milioi metro kubiko are ateratzen hasi dira. Kosta legeak hondartzak sortzeko eta berreskuratzeko espada, itsasondotik eraikuntzarako materialak ateratzea debekatu egiten du. Hala ere, 2013ko maiatzaren 8ko ingurugiro adierazpenak Luzero lurmutura aurrean 59 milioi metro kubikoko area erausteak baldintza batzuk zehaztuz burutzeko bide eman zuen. Geroztik, birritan egin ditu bertan dragalanak Bilboko portu agintaritzak. Lehena, 2016ko apirilean eta maiatzean dragaontziak itsasondotik ateratako hondarrak AZ2 eta AZ3 kaien arteko gunea betetzeko erabili ziren. Area, erauste proiektuan beteketa lan hauek zerrendatuta ez badaude ere. Egindako lan hauek burutu aurretik eta bitartean, derrigorrezkoa den ingurugiro zaintza programa ezen aktibatu izan. 2017ko ekainean, beste dragaontzi batek erdialdeko kaiaren kanpoko ingurua osatzen duten kasoien betetze lanak burutu zituen. Luzero lurmuturretik iparrera, itsasondotik xurgatutako materialak erabiliz. Lan hauetarako ere, ezen aktibatu izan ingurugiro zaintza programa, eta gainera, hondartzen bainu denboraldia hasita egin ziren, pertsonen osasuna arriskuan jarriz. 2018ko urrian, erdialdeko kaiaren lehenengo zatia betetzeko behar diren 8,5 milioi metro kubiko area erausteari ekin dio Bilboko portuak. Lan hauek, lauzpabost hilabetetan zehar luzatuko dira. Orain arte, Puntaluzero inguruan egin diren are euste handienak izango dira. Ondoren laburbiltzen ditugun arrazoiak direlata, Abra bizirik Getxoko plataformak, Abra inguruko itsaso zabaleko itsasondoetatik areak eraustearen kontrako jarrera irmoa azaldu du behin eta berriro. Hauek dira arrazoiak. Tamaina honetako area erausteak itsasondoan kaltea atzeraezinak eragiten ditu. Faunan eta floran kalte larriak eragiten ditu. Itsasondoak ustuz, denboraleetan olatuen indarra handitzen du eta inguruko hondartzen egonkortasuna arriskuan jartzen du. Bereziki Getxoko Ereaga, Arrigunaga, Askorri eta Barinatxe hondartzen egonkortasuna. Klima aldaketak eta itsasoen urmailaren igoerak Euskal Kostaldean izan dezaketen eragina neurtzeko azken urteetan burutu diren azterlanek Ibaizabaleko bokalea eta Getxo aipatzen dituzte zaurgarrian diren guneen artean. Volumen handiko area erauste hauek arriskuak handitzen dituzte. Dragatzegunearen kutsadura maila altuaren ondorioz, material kutsakorrak edatzeko eta ingurugiro zein osasun arazoak sortzeko arriskuak ekartzen ditu. Puntaluzeroko dragalanak burutzeko Bilboko portuak behemenduta daukan areak jaso eta ura bereizteko teknika, lavado de finos izenekoa, antzeko kutsadura mailak zituen Sisongo portuaren lanetarako debekatu egin ziren. Honengatik guztiagatik, guk Getxo eta EH Bildu udaltaldeek Abra bizirik Getxoko plataformak helarazitako aldarrikapenak Getxoko udalbatza honetara ekartzen ditugu. Udalbatzak bere egin ditzan. Horrela diote lehenengo 3 puntuak.
Lehenengoa, Getxoko udalak gure kostaldea, hondartzak, itsasoa eta itsasondoak naturgune gisa babesteko eta euren kalitatea zaintzeko konpromisoa adierazten du. Bigarrenik, Getxoko udalak itsasondoak babestea eta hauek harrobi gisa ustiatzea batera ezina dela aldarrikatzen du. Eta azkenik, Getxoko udalak Bilboko portu agintaritzari dei egiten dio Untaluzero inguruan orain egiten ari diren area erausteak gelditzeko eta 50 milioi metro kubiko are erauste proiektua behin betiko bertan behera uz dezan. Eskerrik asko. Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, vamos a exponer... Bueno, lehenik eta behin, aurrekariak ezagutzen ditugu, 2011ko udazkenean, herriko elkartetako zenbait kide proiektu honen berri izan zuten, alegazioak aurkeztu zituzten. Gobernu talde honek ondo ezagutzen du gaia, alkateak baita ere, 2011an mozio bat egin zelako, 2017an martxoan, apirilean. Orduz geroztik hainbat mozio aurkeztu ditu EH Bildu, Kabra Biziriken izenean, eta orain guketik ere gauza bera egin dugu. Gure iritzia eman aurretik ezagutzera eman nahi dugu ondoko hau. Hau ez da herritarren iritzia, ez da kolektibona ere. Errealitatea da. Asko kezkatzen gaitu, ondorio negatiboak dituelako, guztiak dira negatiboak, positibo bakarra ondorio ekonomikoa da portuarentzat, baina gainerako ondorio guztia negatiboak dira. Ez dugu esango gu edo kolektiboak esandakoa dela, baina badaude zenbait elkarte proiektu honekiko desadostasuna adierazi dutenak eta ezaguna direla. Ingurumen ministerioko sail bat litzateke bat, beste bi sail daude guztira ingurumen ministeriotik, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburu ordetzan ere ez daude ados, Bizkaiko Foru Aldundian ere ez, eta bar, eta bar. Zer esaten zuten instituzio horiek guztiak? Beste draga lan honek asko eragiten diola ekosistemako bioanistasunari. Gainera esaten dute ez dagoela behar bezala arrazoituta. Untaluzero inguruan egingo duen eragin negatiboagatik. Kultura sailak ere esaten zuen, hainbat arrain espezieri eragiten dietela, muskiz inguruan esate baterako. Zer esan nahi dugu honekin? Ez garela paranoikoak, ez garela meslariak. Guztiok dakigu, estatuko portuei emandako baimena kasu honetan Bilbokoari estatuko eskumenetatik eratorria dela. Gainera, itsasondoa guztiona da, ez da portuarena, eta beraz ez da oso azkarra izan behar arrazoia zein den asmatzeko, dirua. Gauzak egin daitezke, baina ez edozein modutara. Gaiarekin jarraituz, gainetik aspektu negatiboak aipatuko ditugu. Ingurumen eraginaren inguruko txostenean datoz. Azkar aspartuko ditugu. Lehenik eta behin arrantzari eragin aldiola. Bueno, oinez naiz EH Bildu, Kabra Bizirikari hau txostena da. Arrantzari eragin aldiola, zenbait espezieri ere bai, zenbait planktoni baita ere. Suspentzio materialan sedimentazioak ekar ditzakeen arazoak. Kostaldeko dinamika alda daitekeela. Onguruan dituen hondartzei eraginez baita ere. Olatuak alda ditzakela. Itsasondoa ere bai, eta ora osatzen duen materia, eta bar, eta bar. Ondorio negatiboa guztiak. Eta ingurumen eraginaren inguruko txostenean daude. Argi dago, estatuko abokatutzak esan zuenean, estatuko portuak zirela eskumena zuten organoak, sustapen ministerioa zari ziren, eta haiei emanez eskumena alegazioak aurkezteko orduan, baina gure proiektua da. Beraz, alegazioak aurkezten direnean barregarri egiten zaigu. Ikusten badugun proiektu bat ingurumenaren aldetik honesteko orduan
honez dezakena portuko agintaritza dela. Bale, kutsadura orain, zer dio horren inguruan? Hona hemen planoa. Hemen gorriz ikusten duzue eremurik sakonena. Material kutsakorrenak dituen ingurua. Eta beraz, Zedez araudia dio bezala tratamendu berezia behar dute. Oierrek ere komentatu du. Puntu hauetako bat, hainbat puntu hain zuzen ere, merkurio maila oso altua dute. Gijonen komentatu da, gertatu zela. Eta Gijonen behintzat ingurumena babesteko neurri espezifikoak hartu ziren. Eta Gijonen kasuan, agintaritza eskudunek esan zuten merkurio kontaminazioa dela eta C2 maila gainditzen bazen, ez zela utziko draga egiten. Zertarako, kontaminatutako materialak ez leku aldatzeko. Abraren kasuan Punta Luzeron 3 eremu baino gehiago ditugu kutsakorra direnak. Bestelako kontaminante kimiko kantserigeno batzuk dituzten eremuak ditugu eta 113tik 26 eremuk kutsagarritasun maila altua dute. Hemen erakutsi dut plano honetan. Continúo. 26 de las... 60tik 26 sakonena direnetatik kutsadura maila handiena dutena dira, beraz espazio konfinatuetan egon beharko litzateke, baina gu badatigu probak isuri aereoak egon direla erakusten dituenak, eta gauza da portua gauza asko respetatzen dituela, baina beste makastuan nahi duena egiten duela. Gauza da Zedez araudia ez direla betetzen ari, eta mapa hau ez da gurea. Sedimentuen edapena ere irismen izugarria izan dezake hainbat kilometro karratukoa, azterlanak dio, hala diote profesionalek, EHUtik etorritako profesionalek ganera ohartarazi dute erreakzio kimiko kaltegarriak egon daitezkeela uretan, eragile kimikoien inguruan, uraren barruan elkar eragiten direnean eragile kimiko haueko oraindik garrantzitsuagoak edo beto esan arriskutsuagoak izan daitezke, eta Getxoren kasu konkretuan badago zerbait. Itsasoaren iraunkortasunaren edo jasangarritasunen zuzendaritza nagusiak azterlan batean dio epe luzera material hau portuan sartu daitezkeela eta kaltegarriak izan daitezkeela. Eta horri izaten zaio ez dela uste hola denik. Getxoko hondartzei eragitearen inguruan zuzendaritza honetatik esaten da eragin posible hoien inguruko azterlana egin behar dela, Arrigunagaren kasuan batez ere, eta zein da erantzuna sustatzailearen partetik. Arrigunagaren kasuan ez dela hondartza arriskuan jartzen, baina txostenak badio Barinaga eta Arrigunaga hondartzak kaltetzen direla. Azterlanek diote, aztik dio, jasangarritasun zuzendaritze diote. Eta erantzuten da, olatuek izan dezaketen eraginaren aurrean, azterlan bat egin dela, olatuak eusteko neurrien inguruan, baina estadistikoki aztertu ondoren oso zaila da aurreikustea zer gertatuko den hondartza horrekin, Arrigunagarekin, baina ez da zer gertatzen. Sustatzaileak hala dionez, aurrera goaz. Beste hainbat adibide jar genitzake eragin negatiboak badaude. Bide batez Getxoko udala interesduna den aldetik ere jakinarazpena jaso zuen honen inguruan, Muskizek baita, alegazioak aurkeztu zituen, beste udalerri batzuk ere, baina Getxon ez da zer gertatu, kaltetuena da, baina ez da zer gertatu. Gu baimen honen kontra gaude, itsasondoak ez dira kanterak, gure kostaldearen egonkortasunaren aurkadoa, gure hondartzen aurka, ganera ingurumena kaltetzen du, argi eta garbi, baina hemen jarrera politikoa denez, gure taldean kontra gaude. Ez dugu nahi itsasondoa kantera bezala erabiltzerik. Eskerrik asko, beste norbaitek. Txeforanda. Bai. Bueno, no es la primera vez que viene este
Bueno, gai hau ez da lehen aldiz planteatu legegintzaldi honetan, 2016ko martxoan gehiengoarekin onartu genuen mozio bat, akordio bat, eta bertan eskatu genuen informazioa Bilboko portuari hauen inguruan. Lehenik eta behin, kanteraren estabilizazioaren gaineko informazioa eskatu genuen, aurre proiektuan konturatu zirelako eta barne hartu zutelako area ateratzeko aukera, baina ez esplotazio modura, egonkortasuna emateko neurri modura. Inklinazioa murrizteko neurri modura. Informazioa eskatu zen horren inguruan, kaia handitzaren inguruan baita ere, eta honen inguruan baita ere. Area ateratzearen inguruan. Eta gaur eskaten digute hau geldiarazteko. Nik uste du gogoratu behar dugula, Kikek gogoratu bezala, izapide batzuk egon direla, proiektu posible izateko. Urte asko daramatza izapidetze bidean. 3 proiektu desberdin dira. Bakoitzak izapidetze desberdina du ingurumen aldetik. Lehenik eta behin kanteraren estabilizazioa, ampliazio puruaren espigoi zentrala eta amaieran haren estrakzioa ditugu. Bueno, zein da prozedura? Ebaluatzeko orduan? Eragina ebaluatzeko prozedura 2010ean hasi zuten eta barne hartu zuen txosten edo espediente hori bidali egin zitzaien hainbat eragileri, tokikoak, autonomikoak eta eta ez bakarrik organismo ofizialei, Ekologistas en Acción, Ekologistak Martxan Bizkaiari baita ere, BirdLife, Arena, beste hainbati. Gero instituzioari, Santurtziko udalari, gobernuaren delegazioari, aldundiei, eta bar, eta bar. Ámbitos de gobierno. Pues bien. Eraginaren gaineko txostena egin ondoren, eta sustatzaileari aldez aurretik eskatzen zaio. Kontsultak egin eta jendartean erakusti ondoren gainditu edo onetsi egin zen gehien bat. 2013ko buletinean argitaratu zen gero. Nik uste dut interesgarria dela esatea honako hau. Azterlan hau, eraginaren adierazpena ekarri zuena ostean, positiboa zena bide batez. Ez du esan nahi mingarria ez denik, baina bateragarria dela. Hau da, adierazpen honetan asumitu ditzakegula. Batzuk aipatu ditugu, Asti Teknaliak bere garaian ere esan zuen, eta hau ez da Singapurreko inongo ingeniaritza exotikorik, Asti ezagutzen dugu guztiok. Patronato batek darama, organo gidari horrek, 5 ordezkari ditu, Eusko Jaurlaritzakoak, 2 arrantzalen kofradietakoak, kofradien federaziokoak, eta gero badaude zenbait enpresa partikular, Eroski, zenbait kontserbera, eta bar, eta bar. Gainera, Astik edo Teknaliak izugarrizko ospadu nazio artean, eta 150 argitalpen baino gehiago ditu itsasondoaren azterketa arloan. Gainera, hainbat urteko esperientzia du itsasondoen azterketaren arloan. Y luego también hay que decir que... Esan beharra dago baita ere eraginaren gaineko adierazpenak 50 milioi metro kubiko atera daitezkela dio, baina portuak dio epe ertain eta laburrera behar izana erdia izango dela. 25 izango lirateke. Gainera adierazpen horretan edo azterlanean esaten da neurri preventibo modura 100% erreserba jarri daitekeela guztira erabilitako materialetik. Beste erabilera batzutara bideratzeko, esate baterako hondartzak erregeneratzeko, beste administrazio batzuk hori nahi badute, adibidez dagokion udala edo aldundia. Era berean, beste jatorri bateko materialak izan ez gero, esate baterako dragatu batzuk egiten dira portua mantentzeko, eta ateratzen duten material hori erabili egingo litzateke itsasondoko kanterara jo gabe, batzuk esan duten bezala. Astiren azterlanean ondorio batera zen. Asti da iradokizunak egiten dituena, eragin posiblen inguruan,
masa biologikaren eragina, eta hastik ondorioztatu zuen Barinatxe, Arritaratza, Biribi, Laizkorri, Arrigunaga, Ereaga eta Areeta hondartzen kasuan, estrakzio eremuaren ekialde zein mendebaldean daudenak, isolatuta daudela estrakzio eremutik. Ulertu duzu ez da, ez dio itsasondoari eragiten. Beraz, ondorio bakarra, olatuen edatze eremua aldatuko litzatekela da. Gainera, horrez gain esaten du, hondartzak direnak direla eta, ez direla aldatuko draiatzearen ondorioz. Eta Abra barnealdean daudenen hondartzen kasuan, energiaren fluxuaren ondorioz, ez da aldaketa garrantzitsutzat hartzen eta hondartzak eraginkorragoak izango dira. Ez daki gehiegi suposatzea den, baina honela dio. Areetako hondartzaren kasuan, aldaketa horiek ez dira nahikoa izango, sedimentu mugikortasuna handiagotzeko beste, eta beraz ez da eragingo egonkortasunari. Aitorpenak era berean eta azterlanak esaten zuten edo gehien bat iradokitzen zen derrigorrezkoa dela honako hau. Jarraipena egin behar da 10 urtean. Hidrodinamika eta topobakterimetriaren aldeko aspektuena baita ere. Ea ze aldaketa ematen diren itsasondoan. 10 urtez. 2 kanpaina egin behar dira urtean. Udaren ostean eta neguaren ostean. Hau da, marea biziak daudenean. Horrela, olatuen ezaugarria, korrontena, meteorologiarenak jasoko dira eta baita gainazaleko zein urpeko eremu eta hondartzena ere. Neurri hauek kontuan hartunda, interes orokorrekoa izan da gai hau, nik uste dut azpimarratu behar dela, ingurumen aldekoa dela, gauza ez da neurria portuko trafikoaren aldera erabiltzea. Kasu honetan, uste dut errepide bidezko garraioa murriztuko dela, eta neurri hauen guztien bitartez, ahal izan dugu eta ahal izango dugu laster, hirigunetik jarduera batzuk ateratzea, eta badago enpresa bat Aizea Wins deitzen dena, izen polita, portuan dago, aerogeneradoreak egiten ditu munduko handienak. 250-300 pertsona ditu bertan lanean, eta berriro diot. Bilboko kanpoko portuan egindako ampliazioari esker eman da hau. Kikek planoa erakutsi du, itsasondoen kontaminazioaren inguruan, eta azterlanetan esaten da PCB-ak daudela, metales pesados esaten dena gaztelaniaz. Eta hori gure arro guztian izan dugu, itsasadarro osoan izan dugu urteetan zehar, baina ingurumenaren gaineko txostenak dio afekzioak badaudela, baina bateragarria direla. Norbaitek? Kike Prada, azkenengo txanda. Eskerrik asko, no voy a negar... Ni naiz txefok irakurritako parrafoen kontra agertuko, nik hemen ditut parrafo horiek, baina berriro diot. Azpimarratu egin du, hondartzen egonkortasuna, egonkorragoa dira, arroka duelako behan eta areagoian. Baina azterlanean esaten da, 8.4.4.an, hondartzen aerodinamikaren atalean, bai badio hondartzen egonkortasuna mantentzen dela, baina egonkortasunak sasoikako ze egoera dela dio, eta korrenteak longitudinalak areagotu egin daitezkela eta baskulatu egin daitezkela hondartza. Beraz, Arrigunagan ikus dezakegu area leku aldatzea beste toki baterantz gerta daitekeela. Gai honen ondoko arazoa litzateke, kostaldearen legea zerbaitetarako garatu zela, kasu konkretu batzeatan bakarrik onartzen du drainatzea, eta egon daitezke beste interes ekonomiko batzuek eta hoiek atea irekitzen dute hau bezalako proiektuentzat. Gero portuaren birgaitze ekonomikoa, enpresen garrantzia eta bara aipatu ditu, baina gu ez gara horretaz ari.
proiektua nola egiten ari garen baizik eta kostalden legea urratuz, irizpide batzuk errespetatu gabe, eta irizpide batzuk horiek harrigunagaren egonkortasuna zalantzan jartzen dute. Gainera, ez dira edonolako irizpideak ingurumen ministeriotik, kostalden zuzendaritzatik ere esan digute, eta badakite zer esaten ari diren, arriskutsua dela diotenean, esaten digute harrigunagaren albo batean, olatuak 2 metro az daitezkeela, eta olatuen indarra diote murriztuko dela, baina badaude eremu zehatz batzuk, hemen daukat nik planoa, non Punta Luzeronen eremu zentralean, olatuak 2 metro az daitezkela, eta hemen inork ez du zalantzan jartzen organismo hauen izaera, baina gauza da maiganan duguna kezkagarria dela oso, eta gure kostaldeak babesteko ezin dugu hau erabili. Hondartzen erregeneraziorako ere ez. Eta zer da gauza funtzean? Estatuko agintaritzak portuari esan aldiola zer dagoen ondo da zer txarto. Dena den hemen esaten da, ingurumen arloko ebazpen askotan, dio badirudi ezetz, litekena da, baina horrek gehiago kezkatzen gaitu. Gu funtzean itsasondoa kantera modura erabiltzaren aurka gaude eta oso kezkatuta daude ondorio negatiboengatik. Ondorioz, proposatutako guztiaren alde gaude. Oie, Iturralde. Bai, Kikek aipatu dituen arrazoiei segiz, ez dutugu zalantzan jarriko tekniko hori guztiek egindako aipamenak, baina zalantzan jartzen zaigu apur bat aipatzen ez direnean bertako flora eta faunari egiten zaizkion eraginetan aipamenik ez egitea, ez? Horrek apur bat, aztoratu egiten gaitu horren aipamenik ez jasotzea. Aipatu du baita ere Txefok, nolabait portu handitzearen behar horretan egin direla hainbat obra, eta guk uste dugu orain ez dela hori eztabaidatzeko momentua. Ez dugu uste hori denik hemen eztabaidatzen ari garena, baizik eta Kikek esan duen bezala, hori lortu ahal izateko egin diren obrek zenolako eragin izaten ari diren. Beraz, ez dugu uste erabili daitekenik aitzaki hori dragatua justifikatzeko. Gure uste ez dragatu honek ez dauka inolako justifikazio posiblerik, eta esan bezala, kalteak handiak dira bai floran, bai faunan, eta horregatik guztiagatik uste dugu Getxoko udalak berak konpromiso hartu behar duela dragatu hau geldiarazteko, eta guk uste dugu hori onartezina dena inean honekin jarraitu behar dugula, eta Kikek berak esan duen bezala abra bizirikekin jarraituko dugula harremanean halako ekimenak aurrera ateratzeko. Eskerrik asko, bozketara bazten gara beraz, mozioaren alde. Guk Getxo eta EH Bilduk, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz bertan bera geratzen da, eta kontutan harturik 188 puntuan Getxo EH Bilduk aurkeztutako mozioa bertan bera utzi duela berak, urrengora batzen gara, 189 puntuan zuzen ere, Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa dako, Getxolandia, aur parkean babes karpa bat jartzea. Santiago Sainz. Sí. Procedo a darle toda la moción. Moción para la instalación de una carpa protectora. Ciudadanos udaltalde politikoak aurkeztutako mozioa, Getxolandia aur parkean babes karpa bat jartzea. Urte asko dira, Gabonetako oporretan Getxolandia deritzon aur parkea jartzen dela. Urte guzti horietan zehar, asko izan dira aisialdia txikienei zuzendutako parke honetan igarotzea erabaki duten gurasoak, udalerrikoak zein kanpokoak. Hala ere, Getxolandiak erronka handiak ditu aurrean, eta horiei aurre egin behar die familientzako jomuga erakargarri gisa mantendu alizateko. Erronka horien artean daude Gabonetako aur parkea dagoeneko desagertuta dagoen Bilboko erakusketa aretoan egiten zena hasieran eta gaur egun berriz beken, edo 2017 geroztik eta 2018an ere aur parkea babesteko karparik ez izatea. Izan ere, atrakzioak eta babes jolas guztiak kanpoan daude babesik gabe. Guztiok dakigu abendu hilabete hotza dela eta normalean euria eta eguraldi txarra egiten duela, hori dela eta edozein babes izan ohi da ongi etorria eta beharrezkoa, bereziki atrakzioak erabiltzen dituzten umeentzako.
Izan ere, pena ematen du ikustea 2 urtez jarraian Getxolandia ez dela albezain beste aprobetsatu. Hala, ez da eskainitako instalazioen kalitatea hobetu, ziur gaude jende gehiago erakarriko luketela baldintza hobeak eskainiko balira. Eta ikusi da inguruko merkataritza ere kaltetua suertatu dela. Getxolandiara ezin izan delako erakarri baldintza hobeak izan ez gero etorri ahal izango litzateken jende guztia. Bukatzeko idatzi honen helburua da Getxolandiako karpa berreskuratzea, beharrezkoa da eta parkeko erabiltzaileek kesen bidez salatu zuten moduan. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egin nahi diogu. Erabaki proposamena bakarra Getxoko udalak beharrezko ekintza guztiak egingo ditu 2019an eta hurrengo urteetan Getxolandiako instalazioek babeskarpa bat izan dezaten. Koldo Iturbe. Bueno, la verdad es que la iniciativa que traigo... Egia esan, mozio honetan ekimen bat ekartzen dut oso humila eta simplea da, mozioan proposatzen dudana, eta aurkeztu nuenean banekien zer esango zuten taldeek. Izan ere, El Correon 2017ko abenduan agertu ziren talde guztien jarrerak. Bereziki, Alderdi Popularreko Eduardo Andradek esaten zuen, estalkirik ez zegoela Getxolandian eta horregatik euripean gozatu behar zela atrakzio ez eta neguko temperaturekin gainera. Gero, guketik Paula Miebak esaten zuen, giroa okerragoa dela eta publiko gutxiago joaten dela batez ere euria dagoen egunetan alegia. Eta EH Bilduko Ibon Rodríguezek esaten zuen, egunotako klima kontuan hartuta normala dela publiko gutxiago joatea. Egia da, esandako guztia eta gainera nahiko objektiboak dira, logikoak direlako. Izan ere, denok dakigu normalean abenduan zein den eguraldia, negua bete-betean dagoela. Horrez gain, honetzi berri dugu, gai zerrendako puntu batean, beste proposamen bat, apo zehazki aldatzeko eta dinamika berbera jarraitu dute eta EH Bilduk, Alderdi Popularrak, EAJak eta PSek hori adostu dute. Hau da beharrezkoa dela esan dute bertoko klimatologia kontuan hartuta. Baina gainera jakin behar dugu hedabideetan gobernu taldeak esan duena horren inguruan, Getxolandiaren inguruan, kasu honetan. Eurek kendu egin dute karpa bat, karpa horrek estaltzen zuen barrutia eta 2 arrazoi zehatzen gatik egin dute hori. Batetik esaten zuten hori lotuta zegoela udalerriko eredu kulturalaren aldaketan eta beste ekintza kultural batzuk indartu behar direla kulturako plan estrategikoaren arabera eta bigarrenik horrela saiestuko liratekeela aforo arazoak. Hori oso argi geratu zen tokiko hedabideetan. El Correon adibidez eta gainera hori azaldu zitzaigun Artezkaritza batzarretan 2017koetan aktetan jasota dagoen bezala eta aktak publikoak dira Getxostar guztientzat. Baina nik uste dut aitzakiak direla, besterik ez. 2 dira aitzakiak, besterik ez. Horien helburua da gobernu taldearen ohorea mantentzea, baina oso faltsuak dira gobernu taldearen eta EAJaren kudeaketa onaren mitoa bezalaze. Hala 2017ko artezkaritza batzarretan aipatu zen kultura arloak ez daukala baliabide nahikorik programazio osoa burutzeko eta horregatik Getxolanean ez dago karparik eta horregatik hain zuzen ere ez daukagu artisautza azokarik Getxon. Horiek dira salatu beharreko gakoak eta erruduna hor daukagu eserita. Are gehiago, joan den asteazkenean, behingoz eman zigun aurrekontuen proiektua Ogasun batzordean, zorionak Ignacio, baina berandu zabiltza eta urtarrilaren batean berriro ere luzatuko dira automatikoki aurrekontuak. Ikusi dugu horrela badaudela zenbait arlo, kultura, arloa bezalaze baliabide gehiago behar dituztenak. Baina zu hor zaude zerita eta oso eroso, zu zara mosketaren erruduna, kulturan egon den murrizketaren erruduna eta gure udalerriak beharko lukeen irudia ez izatearen erruduna. Gogoratu behar dugu oso erakargarria zela Getxolandia lehen Bilbo handian, baina jadanik oso oroimen tristea gara EAJaren kudeaketa dela. Eta hala, 2008an asistentzia errekorrak
bete ziren, gainditu ziren, eta 55.000 pertsona etorri ziren Getxolandiara, eta horrek aberastasuna sortzen du, hau da, 55.000 pertsona etortzeak Getxora diru sarrera asko ekar ditzake udalerrira, baina zuek zapustu egin duzue Gabonetako erakargarria zen leku hau. Mila esker. Iturbe. Bai, egunon berriz ere, pues este año estás lucido, Santi, porque se ha abierto. Bai, Getxolandia ireki zenetik ez du euririk egin, egun batean ere, baina zuk zurea egin, nahi duzuna egin dezakezu eta esan dezakezu. Perutako akta hoien inguruan, 2017ko urriaren 17ko batzorde ateskarian, iragarri egin zuen kulturetxeko presidenteak karpa berriaren erabilpena aretako geltokia plazan, eta bertan argita garbi esan nuen Getxolandiak ez zuela izango karpari. Ciudadanoseko bozeramaileak bilera horretan isilik egon zen. 2017ko abenduaren 19ko batzorde ateskarian, EH Bilduren galdera bati erantzunez, azalpenak eman nituen, eta hor ere, Ciudadanoseko bozeramailea isilik. 2018an 11 batzorde artezkari egon dira. 11, hile bakoitzeko bat. Eta ez duzu hitzik ere esan, ez da galderarik, ez da proposamenik, oso modan daukagun proposamenak batzorde artezkarian. Beraz, Ciudadanos berriz ere isilik. Nik beste batzuetan bezala errespetoa eskatu nahi duzut batzorde artezkariari eta batzorde artezkariko kideei. Zuko sondo esan duzulen, indo alaroite urrirugarren puntuan Alderdi Popularrari. Lo correcto hubiese sido llevarlo a la comisión de... Egokia izango litzateke, irigintza batzordera eramatea, eta hori esan duzu Andres Cortinako proposamenaren hildotik. Eta gauza bera gertatzen da, zurekin gauza berbera aplikatu aldizugu. 26ko abenduko pleno honetan, Getxolandia abenduaren 14tik zabalik dagoenean, mozio hau, eta gainera eskatu egiten duzu 2019an ez izatea. 2019an, hauteskundeak tarten daudela. Ez dakit, olentzeroari gutuna idazten ari zaren, edo zertan ari zaren. Berriro erazalduko izkizut, aurretik bileretan, hainbat bileretan emandako arrazoiak. Bai, bat aforoa. Dakizuenez, ikuskizunen legeak agindutakoari jarraituz, karpan aforoaren kontrola egin behar izan genuen, eta honek jendearen sarrera librea zailagoa egiten zuen. Eta denok ezagutzen dituzuen iladak eta arazoak erakarri zizkigun. Gaur egun hori ez da ematen eta ez dago aforo arazorik. Bi, aurten errealitatea izan da, eta plaza erabilgarri egonda herrietarrentzat, inongo karparik gabe urritik aurrera. Beraz, karparen kostua gutxitu egin da, tenguruko auzokideen eskaera historikoari, karpak kendu eta plazan erabilera eta disfruteari bidea eman diogu. Eta hirugarrena, kultura plan estrategikoak jasotzen zituen hainbat ekimen posible izan dira karpa hori kenduz lortutako aurrezpenarekin. Besteak beste, dantza plaza eta getxo dantza, getxo txiki kanta, getxo kantuz, musikali eta txistu bandarekin elkarlana, herriko eragileen mapea, Ramiro Pirinlla literatur lehiaketa, abez batzekin elkarlana, kristalesko kioskoan estereosonikekin batera egindako emanaldiak, egonaldi artistikoak getxon, fanfarriakin eta abar izandako hitzarmenak, eta abar luze bat. Amaitzeko, lehen esan doa moduan, zure mozioaren idazkian agertzen den argazkia ez da aurten abenduaren 14tik irekita dagoen Getxolandiari dagokion irudia parkatu. Zintxo esan zaitez, Euraldiak aurten zure mozioaren kontra egin du. Galditu bestela barrakeroei. Eta anekdota moduan, AQS bakarra jaso dugu aurten, bakarra. Eta honela esaten du amaieran AQS horrek. Se gasta para todo lo que tenga que ver con el euskera. Euskararekin lotutako guztiarentzat eta lotuta ez dagoen guztiarentzat gastatzen da. AQS hau. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Hartu inbar da, Aretako plazako karpa egon, ala ez egon, ez un klasiko. Osea, betiranik. Baina Santiago entzun da, azkenean enekien zerren inguruan hitz egitera gindoa zen.
aurrekontua ziren, edo Getxolandia edo Auskalo. Baina bai gogora ekartzen dut, duela pleno pare bat ekarri genuela ona, eskatu geniola osoko bilkurari artezkari batzordeak irekiak izatea eta Santiagok erantzun ziguna zan proposamen hori artezkari batzordera eraban behar genuela, artezkari batzordetan erabakitzen direlako halako gauzak. Eta hori bota zigun arro-arro. Eta Koldok gogorarazi dion bezala eta Peperik gaur esan dio lehenengo proposamena eraban behar zuela batzordera. Santiago, eta kasu honetan oso erreza da. Oso erreza da, ze Getxolandia kulturretxea jartzen du martxan. Zuk egin behar duzun gauza bakarra da, gutun bat bidali Koldori, artezkari batzordeko presidenteari, esanez. Propuesta y debate sobre la carpa de Getxolandia. Eta Koldo sartuko du gai ordenean, erabakiko du artezkari batzordean, eta gogoratzen dizut, agian, ahaztu zaizu, artezkari batzordeak erabaki horrak direla, hau da, erabakitzen dutena egiten dela. Ez da behar plen honek mozio batean ezer egitea, ez bada populismo egin nahi duzula. Baina Getxolandiaren inguruan hitz egin dezakegu. Eta guretzako benetako arazoa ez da karpa bera, da Getxolandiaren eredu bera. Eta da Getxolandiaren eredua iaz aldatu inzala. Eta eredu publiko batetik pasatu zen privatizazio eredu batera. Eta hori da benetan Getxolandiaren kontua. Eta zein izan da Getxolandiaren bilakaera urtetan zehar. Gutxira. Hori da arazoa. Gaur egun Getxolandia esana, gaur egun dira barraka batzuk. I punto. Eta gero egia da eguraldiak aurten ez zaituela lagundu. Ze nahiko eguraldi majo egin du Getxolandian egoteko edo beste donon. Baina bai, eskatu daitekena da hori, egin dezagun hausnarketa bat Getxolandiaren edo kultur ereduen inguruan, zenolako joera dagoen privatizaziora edo nola baiteko privatizazio batera, eta horrek era prezioetan eraginen duena, ze antzadenez prezioen inguruan aurten ahaztu egin ezaigu, baina iaz komentau gendun horren inguruan. Eta arazo nagusia ez da karpa egotea, ala ez egotea, baizik eta Getxolandia nora doan eta nora doazen hainbat kulturrekintza, zuk aipatu duzun bezala, artizautza azoka bezalakoak, herri honetan. Eta gero, zu beti zarela oso formalista, oso legeak hau esaten du, emantzazue pausu hauek, ba zure kasuan ere, aplikate el cuento. Susana Andoio, zure da hitza. Bai. Gure jarrera Ibonen antzekoa da. Guk uste dugu mozioa okerra dela ikuspegiari dagokionez. Uste dugulako agian zinegotziak ez duela ezagutzen egoera, ez da hemen bizi. Eta pin horrek dimentsio handia galdu du, denboran zehar hori gertatu da. Mozioan azaltzen du aurrentzako parke hau dela, Getxolandia, eta nik badakit pin batzuk zeudela ez hain txikientzat. Eta Santa Eugenia plazan zeuden, eta gainera pertsona aur txikiek eta nagusiek goza zezaketen. Guretzat hori ez da ingarrantzitsua, hau da, karparen kontua guretzat ez da aferari garrantzitsuena, baina bai iruditzen zaigu garrantzitsua asko garestitu egin dela prezioa. Hau da, zerbitzu hori garestitu egin da erabiltzaileentzat. Bonu txartela galdu zelako, eta orain 1,50 ordaintzen delako barraka batean montatzen diren aldi bakoitzeko. Eta guretzat deigarria da, ez dakit nola deskribatu, baina dibortzio bat egon da kulturaren eta sustapen ekonomikoaren artean. Eta zentzu horretan aipatu behar da egia dela pin bat egotea Getxon 6 barrakekin oso gutxi dela. Nik uste dut oso eskasa dela 6 barraka bakarrik egotea Getxon. Guk uste dugu Bizkaiko 3. udalerri handiena dela Getxo, hala da, zenbakiei dagokienez, eta agian orain ez da inbeste saltzen, ostalaritza eta saltokiak babesten ziren lehen, eta guk uste dugu dimentsio hori galdu egin duela. Guk uste dugu mozioa ez dagoela ondo bideratuta, eta horregatik guztiagatik karparen kontua ez zaigu garrantzitsuena iruditzen are gutxiago. Guk uste dugu badituela abantaiak eta desabantaiak, argi dago, hemen esan den bezala. Eguraldiak lagundu egin du.
barrakez disfrutatu alegin dute aurrek, aire zabalean, eta arazo bat kendu da, zentzu horretan, hau da ez dira hainbeste iara sortu, eta beraz, proposamen honen aurrean, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Bakarrik gogoraztea edo daturen bat ematea. Herri honetan egiten den eskaintza gau honetan ez da bakarrik Etxolandia. Herri honetan egiten den eskaintza publikoa oso zabala da. Udalaren aldetik eta udalari dagokion beste hainbat eragin aldetik. Piruke, euskara saietik eta euskalgintzarekin batera, neguetako kanpamentuak edo, tailerrak, Romo kulturetxean eta baita ere Bilamonteko kulturetxean, musika eskolak antolatzen dituen kolonia musikalak, Algortako musika eskolan, eta abar luze bat. Beraz, ez dezagun egin oso laburben txikia adieraziz Getxolandia egiten eskaintza bakarra ez talako egia. Bestean ere, balore jarri barko dugu hainbat eragilek tartean daudelako udala bera nagusiki. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Santiago Sainz? Bai, onartu behar da. Eguraldia oso ona izan da abenduan eta gaur goizean ere bai, eguzkia hor dago, baina negua da, eta urrengo urtean ez dakigu zein izango den eguraldia, nolakoa izango den eguraldia. Ezin dugu aurre ikusi, etorkizuneko aukerak dira, baina horretarako dago hain zuzen karpa. Horrelako arazoak saihesteko, eta horregatik mozio honetan eskatzen dut karpa berriz ezartzeko Getxolandian. Hala, oposizioko talde guztiak edabideetan horrela agertu ziren, hau da, neurri batean ulertzen zuten beharrezkoa zela karpa hori, eta ez zirela horrelako karpak kendu behar, horregatik ez ditut azken orduko jarrerak ulertzen. Koldok esan dit batzordera eramateko, baina ez dut irigintza batzordera erama behar, badakidalako aretako geltokian jar daitekeela eta bideragarria dela. Hemen egiten dudana da erreklamazio politikoa benetan gauzatzeko eta etorkizunera begia kontuan har dadin, hori eskatu dutelako Getxoko auzokideek eta batez ere joan den urtean hori eskatu zuten euri ugari egon zen eta hotz handia egiten zuen. Baina horrez gain, Ibonek aipatu ditu arteskaritza batzak eta bai, hori gauza dezakegu, baina zein baliabideeken? Kulturetxeak ez duen diruarekin? Edo ez dituen baliabideekin? Nola egin dezakegu? Lehenetzi egin behar ditu gauza batzuk, elementu kultural batzuk eta ekimen kultural batzuk. Baina zein baliabideekin? Agian eztabaidatu nahi duzu eta irizpide ona izango duzu ziurazki. Udalerriko plan kulturalaren inguruan eztabaidatu ahal dugu, arteskaritza batzarrera ekarri duzu eta hori egin beharko litzateke, hori delako foro egokia zuk esan bezala hori jorratzeko, bai. Hori hala da, baina horrez gain gustatuko litzaidak esatea, oker zaudetela? Errekorra izan genuela 2008an, 55.000 pertsonarekin, eta horrek abantaila asko ekartzen ditu ostalaritzaren txat. Hala, erakartze polo hori galtzen ari gara Getxon. Eta azkenean ikusten dugu beste udalerri batzuetan egiten ari direla beste jarduera batzuk eta kendu digutela puntu hori. Edo erakargarritasun puntu hori. Adibidez, Barakaldon karpa bat jarri dute, karpa magiko bat, eta horrek ez dauka bakarrik, pina. Ez. Erdigunean jartzen dute karpa hori, eta pina daukate beken, eta beraz, aurrea hartu digute, ez naiz hemen bizi behar gertatzen dena jakiteko. Bai, guk Getxok begiak izten ditu arazo batzuen aurrean, aurreko osoko bilkuran salatu genuen nolakoa den aparkalekua Gabonetan. Ibon Rodríguez. Labur. Agian narrazio daukazu, herriko eragile, Koldok, herriko eragilek gauza asko egiten dituzte, baina orain ari gara Getxolandiaz. Eta labur bilduz, a Comisión de Urbanismo no, Santi, al aula de cultura de Getxo. Y al aula de cultura... Kultur etxera nola aurrekontuarekin 6 milioi euro dira. Beraz, aski izango du eta arteskaritza batzarrak erabaki hori ekartzen ditu. Beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak,
guk Getxo eta Alderdi Popularrak eta aurka jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz bertan bera geratzen da mozioa. Eta ailegatzen gara galde eskeren esparrura, zinegotzi egokie, nahi baldin badute alkateari galde eskeren bat bideratzea, hoxe da momentua, eta ez baldin bada horrela, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura. Hori bai, noski, geratzen diren egunetaz gozatzeko nire desiorik onenarekin eta urte berrian ondo sartzeko desioarekin. Eskerrik asko, bai, eskerrik asko eta amaitutzat ematen dugu osoko bilkura. Y terminado el pleno... Osoko bilkura amaituta beti egiten dudan bezala eskatuko dizuet hitz egin nahi baduzue esateko. Galdetuko dizuet hitz egin nahi duzuen. Osokidek hitz egin nahi baduzue, orain da momentua esateko bik hitz egin nahi duzue. Beraz, 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu eta gero hitza emango dizuet. Mila esker.
específicamente las personas con menos derechos. Entonces, el asunto es, ¿tenemos algo en común? Porque claro, si siempre metemos el tema de la identidad, eso nos hace estallar, bien por un lado o por otro. Entonces, hay que dejar ese peso. Sería interesante, sería interesante, y luego lo pensó ahí, sería interesante que empiezo a aparecer algo parecido a un colectivo republicano, un ateneo republicano. Porque a eso le podemos aparecer esta gente. Pero claro, siempre apartando las cuestiones democráticas. Que para mí creo que utilizando los valores de la republicanos, no a la ¿Sabes qué? quitamos la monarquía, lo cambiamos y ponemos. ¿Qué es el republicanismo? Traer a alguien que es de un partido, no lo sé, yo.
Hasiko gara beraz, esan bezala gurekin dauden auzokidei hitza emanez. Si tiene el favor de acercarse y de... Hurbildu ona, hitz egiteko, mesedez. No, perdón, le digo al caballero que estaba en la... Lehenengo lerroan dagoen gizona eskoari dio, gero zu. Esan mesedez noren izenean zatozen, izena bizenak. Zure izenean bazatoz edo elkarte edo erakunde baten izenean, beti bezala. Yo soy José Luis. José Luis Gómez Ledesma naiz, Getxokoa naiz, eta ni neure izenean nator. Zenbat denbora daukat? Gehienez 5 minutu politikari bezala, lehenengo txandan litzateke. Bueno, lehenik eta behin, nola ez, zorionak guztioi, gabon onak pasa, erregenganik ez du sinesten eta are gutxiago erregemagoengan, baina bueno, ni institutuan nengoenean, zerbait argitzearren, eskakizunak edo galderak egiteko txanda da. Eta alderdi politikoak ezin dute erantzun. Beraz aukenduko dut? Bueno, nire liburuaz hitz egitera nator. Ibar Nagusien etxeaz hitz egiten nator, Romoko Nagusien etxeaz. Ibar Nagusien etxea elkartea da. 3. aldiz etorri naiz gai honen inguruan hitz egitera. Azkenengo aldian etorri nintzenean, ez zitzaidan bat ere gustatu alkate jaunak izandako jarrera, ez zidalako galdera bakar bati ere erantzun. Galderak baiez edo ezetz erantzuteko ziren. Aurreko osoko bilkura entzun nuen eta zinegotziak bilkura hartan antzeko galderak egin zizkizuten eta gero zuk esan zenuen galderak egin zitezkela eta gero zuk erantzungo zenuela nahi zenuena. Bueno, nik uste dut, zuk ni bezalako bizilagun baten galdera baten aurrean erantzun behar duzula, hori uste dut, horregaitik zaude hor eta horregaitik kobratzen duzu zuk. Nik horretan esperientzia dut, 1979ko apirilaren 3an ni zinegotzi izan nintzelako Leioako udalean, bertan bizi nintzen, eta beraz ezagutzen dut hau. Zein da zure eta nire arteko aldea? Ni zinegotzi izandako 4 urteetan ez nuela batere kobratu, eta nik uste dut asko kobratzen duzula zuk. Beraz, badakidanez ez didazula erantzungo, berriro diot, hona etorri nintzen azkenengo aldian nik galdera bat egin nizun. Tutoretzapeko 12 etxe bizitza edo pisuen ingurukoa, itxita daudenak irekikote diren edo ez, ile apaintzaileak, podologoak eta bar zituen departamentuen inguruko galdera egin nuen, itxita daude giltzez, eta udaletxeko arduradunak erekin egin nuen hitz, elkarteak askotan eskatu ditu giltzak, baina ez digute zer esan oraindik, baina esan giltza emango dizkiguzuen edo ez, giltzak daude edo ez. Nik uste dut erantzun merezi dugula. Beste galdera bat, bere garaian egindakoa, hauze da. Ireki errekaeko jatetxe edo taberna, bestea, Ibar Nagusien etxeakoa, itxiko baduzue. Beste zerbait jakin nahi dut. Nik hortik entzun dut, Eibar Nagusien etxean ikastaro batzuk ematen ari direla memoriaren inguruan. Eta nik hortik entzun dut Getxoko udalak Gurutze Gorriarekin hitz egin duela, ikastaro horien kadaz arduratzen den eragilea izanik, datorren ikasturtean errekaen emango zirelakoan, egia da gezurra erantzun mesedez. Ez dut uste horren zaila denik. Labur esan nahi nuenez, berriro, jai zoriontsuak pasa, eta zorionak egindako lanagatik nik badakit esperientziaz lan gogorra dela, ni bakarri nengoen zinegotzi bezala, eta badakit zelako lana egiten duzuen, badakit aitortzarik ezaizuela ematen,
Getxoren onerako lanean ari zaretela eta segurazki zuek ez duzuela aitortzan dirik izango herritarren partetik. Horregatik nik eskerrak eman nahi dizkizuet Getxoren onerako egindako lanagatik. Eskerrik asko zuri. Bueno, yo le tengo que decir en primer lugar... Lehenik eta behin bai nik aitortza jaso dut Getxoko bizilagunen partetik. Hauteskundeetara aurkeztu nintzen 2007an alkate izateko, 2011an ere bai eta 2015ean. 3 deialdietan nik ordezkatutako proiektua jasotako babesa gero eta handiagoa izan da, eta hori niretzat aitortza bada. Horren bestez, bai, aitortua sentitzen naiz, ni eta nire taldea. Berriro diot, hainbat legegintzalditan gero eta babes gehiago jaso dugu getxostarren partetik. Harrotasunez betetzen nau horrek eta beti eramango dut bihotzean. Gainera ilusioz betetzen nau, ilusioz eta energiaz. Horrek animatu izan nau beti proiektu hau aurrera eramaten. Berriro diot, herritar gehiene babestu dutela nire proiektua. Horren bestez, ni behintzat eta ziur nago nire taldea ere bat datorrela nirekin, baita koalizioko gobernua ere, guztiz aitortuak sentitzen gara herritarren partetik. Izan ere, herritarrak askotarikoak dira. 60.000 pertsona inguru ditugu erroldan eta haiek erabakitzen dute. Gero badaude zenbait talde, ikuspegi kritikoa ematen dutenak, zilegitasun eta respetu osoz. Jokabide horrek eragin mediatikoa izan dezake ala ez, baina zein da realitatea? Herritarrak subiranotasuna dutela eta haiek boskaren bitartez irizpidearen berri ematen dutela eta hala babesten dituzte gobernuak ezarritako politikak eta babesten dute gobernuan ez dauden taldeen jokabidea. Udal organo desberdinen bitartez ere, haien iritziaren berri ematen dute. Beraz, berriro diot, ni benetan aitortua sentitzen naizela getxostarren partetik. Hain zuzen ere, hau nire 3. legegintzaldia da, nire taldearena ere bai, eta hori zerbaitengati da. Beti eskertuko diet bihotz-bihotzez. Nik uste dut erantzun nizula, garai hartan. Tutoretzapeko apartamentuen kasuan, hoien etorkizuna Nagusien etxearen kasua, eta ez Ibar Nagusien etxearen kasuan, esan bezala hori elkarte bada, gauza bada Nagusien etxea, eta bestea da Ibar Nagusien etxea elkarte badela. Apartamentuak etorkizunean, hausnarketarako erabiliko dira. Ikusiko dugu, eraikinarekin, ekipamenduarekin, zer egin Nagusien etxearen kasuan. Garai hartan beste erabilera batzuk ere zituen. Gauza bat esan izun. Hainbat eta hainbat tutoretzapeko pisu ditugu Getxon. Ziurrenik Euskal Autonomia Erkidego osoan lehenengo udalerria gara tutoretzapeko pisu gehienekin. Romonek maestroen etxea izenekoak ere badauka hainbat tutoretzapeko pisu. Eta erabiltzaileak ere badituzte. Pozik gaude horren inguruan, pasaden legegintzaldian ganera gaitu egin genituen pisu berri batzuk, Algortan, Zabalakalean, modernoak, erosoak, ekipatuak, eta hoiek ere erabiltzailea dituzte. Horren bestez erantzun izun, eta berriro diotzu, eta arazorik gabe. Ilapaindegiaren, podologiaren horren inguruko zerbitzuena esan nizun, Romo Kulturetxeak eskaintzen dituela zerbitzu hoiek, gure udalerriko adineko pertsona guztientzat ez du sola elkarte bateko kide diren edo ez. Era berean nik esan nintzun, Romo Kulturetxeak pisu horretan eta berarenak diren gainerako eremuetan adineko pertsonentzako zerbitzuak eskaintzen direla eta gu garatzen ari garela Getxola egunkoia proiektua eta bertan eskaintzen ditugu zerbitzu horiek. Gainera oso harrera ona izaten ari dira eta ebaluazioa oso positiboa da. Giltzaren inguruan, galdetu zeuk. Galdetu Ibar Nagusien etxea elkarteari. Uste dute zarela bertako kide, baina galdetu. Galdetu giltzen inguruan ea zer dioten. Zure izenean zatoz galdetuzuk Ibar Nagusien etxeari ea udalak zer esan duen giltzen inguruan. Nik berriro diot, pasaden hilean esan nizun bezala. Gure asmoa ez da zerbitzuak bikoiztea.
Guk uste dugu udal zerbitzu batzuk egon behar direla herritar guztien eskura eta adineko guztien eskura. Eta horren adibide dira ekipamenduen arloko zerbitzu horiek. Espazio moderno bat da, prestatuta dagoena. Hori da Romo kulturetxea. Horren bestez, erantzun da gelditu zen. Taberna eta jatetxaren inguruan ez dakit badakizun nor kudeatzen duen eta kudaketa hori nok kontratatu duen. Hori galdetu Ibar Nagusien etxean. Kontratatzen duena bera delako eta ez udala. Gauza bat esango dizut, Romoko kultur etxeari dagokionez, guplegu batzuk atera genituen, kafeteriaren eta jatetxearen ustiapen zerbitzua kontratatzeko eta bertan tratamendu espezifikoa eta favorableagoa dute zerbitzu horiek gu nahi dugulako adineko pertsonak tratamendu hori jasotzea. Horren bestez, hainbat eta hainbat aldiz esan dugu. Badaukagu gure proiektu bat publikoa udalarena, getxo lagunkoia, adineko herritar guztien zerbitzura dagoena. 3. solairua, kafetegia eta bar, hainbat zerbitzu eskaintzen ditugu. Batzuetan udalaren izenan eta beste batzuetan gizarte erakundeekin lankidetzan eta baita nagusien elkarteekin lankidetzan, eta guk daukagun zerbitzun zorro hori garatu egingo dugu adineko pertsonekin batera. Guk uste dugu, eta getxo lagunkoia proiektuaren bitartez esan dugu, gure udalerria egokitu egin behar dela, txip aldatu behar duela, eta erakutsi behar duela, udalarra prest dagoela kolektibo garrantzitsu baten behar izanei erantzuteko. Zorionez gero eta handiagoa da kolektibo hori, gehiago eta hobeto bizi garelako. Hildo horretatik jarraitzen dugu lanean, eta hala jarraituko dugu egiten Romo kulturetxean, gure bidea, gure proiektua ditugu, eta adineko guztien zerbitzura dago. Baita Ibar Nagusien etxeako adinezkoen zerbitzuraren. Dena den guztion zerbitzura dago, ez du inborta elkarte baten kide diren edo ez. Horren bestez, nik erantzun dizut, lehenagoko aldian ere erantzun nizun, eskerrak eman nahi dizkizut ona etortxagatik, zure denbora guri eskaintzagatik, zure ezagutza gutzekin partekatxagatik, eta zure irizpederen berri ematagatik, errespetagarria da oso, zilegi da. Eta logikoa den bezala, gu gure konpromisoekin jarraituko dugu, gure proposamenekin, gure proiektuarekin, eta izan ere hori da babes gehien jaso duena azkenengo hauteskundetan 2015ean. 2007an ere hala izan zelarik. Datorren urtera begira, ikusiko dugu maiatzean ze gertatzen den. Ikusiko dugu getxostarrek zer nahi duten eta zer eskatzen dioten talde bakoitzari eta gobernu osatzen dugun guztioi. Azken finean, herritarrak erabakitzen dute eta haiek babesten dute politika bat edo beste. Hori egoki diren hauteskundetan, eskerrik asko. No, lo siento, no es un debate. Sentitzen dut hau ez da eztabaida bat, zure atzeko jaunari emango diot hitza, bere txanda itxaroten ari delako. Vuelvo a Berriro diot, hori erantzun da geratu zela, birritan gainera, bai honako osoko bilkuran eta lehenagokoan, eskerrik asko. Aurrera? Sí, buenos días, señora. Egunon, alkate jauna. Ondo dakizunez. San Nikolaseko arrapalako azterlananik egin nuen. Hemen zenbait puntu ditut gaur hitz egindakoaren inguruan eta noizbait esandakoaren inguruan. Errespetu osoz esan nahi dizut, benetan etxita nagoela gaur hemen komentatu denarekin. Zure partetik, gobernu taldaren partetik eta talde guztien partetik. Gauzatxo bat, berriro esango dut. Mesedez hitz egin niri gainerako taldek ezin dizutelako erantzun. Indefentzioa emango litzatekelako. Bueno, hemen esaten da informazio falta dagoela, talde horien partetik. Berriro diot, nahi baduzu taldekin hitz egin, bakarka egin dezakezu. Bueno, arazo badago, eta nik egin dudan bakarra da arazo hori zifrak jarri. Zifra horiek bazenituen zuk, gogoratuko duzunez, txosten bat eman nizun, eskura, zure taldearekin banatu nuen baita ere, zuek aztertzeko, teknikariek aztertzeko, eta ez dudanez erantzunik jaso, ez taixuzko erantzunik behintzat, berriro esan behar dizut, alkate jauna, nik gai hau arartekoaren gana eraman nuela, eta 3 jakinarazpenen ostean, 3 ostean,
jakinarazpenaren aperzibimentuarekin legebiltzarrak erantzun zidan. 2012ko da lehenengo proposamena. Azkenik proposamen horretan, nire inguruko, nik idatzitako txosten baten ingurukoa dena, zuk badaukazu kopia bat, 112 folio zituen txosten horrek, eta 3 folioko erantzuna eman zen. Bertan argi dagoena baino ez da esaten, guztio dakiguna ja da. Arintasun oso hitz egiten da, harritzen gaituena, irisgarritasunaren eta barren inguruan, baina hutsala da esaten dena bertan. Jarraituko dut, betaurreko jarriko ditut, esan beharra dut, udal honetako teknikariak ez dutela ezer egin. Ez dutela ezer egin mezpretsatu baino, hori baino ez dute egiten. Nire txostenaren inguruan hori baino ez dute egin. Eta hitz merkeekin erantzun dute, hauze da errealitatea, alkate jauna. Hitz merkeak. Eta zuk nahi baduzun, nik gonbidapena luzatuko zaitut, erantzun hori nire ganak artera. Vicente Bustamante jaunarena. Bertan, ez dio gauza garrantzitsurik eta nire erantzun eta galdera garrantzitsu eta koherenteen aurrean 3 foliorekin erantzuten zait. Bide batez, esan beharra dut zure udalbatzako pertsona batzuek ez nautela jaso nahi izan, ez dutela nahi nirekin batzartu nahi izan. Nire auzoko okindegiak esate baterako, horren adibidea jarrikot, ez zuen eztabaidatu nahi okerra aurkituko zelakoan. Eta hori gauza bera gertatu zait niri. Nik zifrak eman ditut, arazo baten zifrak. Baina arazoa ezen sortu behar, hemen ere esan da. Aparkalekurako Andres Cortina kalea moztu hemen behar zen, hori ez dagia, hori ondo dakizu, aparkaleku hori handitu egin zen Andres Cortina kaleraino, beraz kalea moztzen zen. Baina arazo hori nik eman nion irtenbidea arrapalarekin. Beraz, lurpera ziteken kalea eta aprobetsatu, baina mesedez ez eman datu faltsurik. Zue dinozue udaletxea eraikitzeko moztu zela kalea, ba ez. Behin-behineko neurria izan ziteken, 6 hilabeterako, gero aparkalekurako egitura prestizan arte, baina ostean trafikoa berriro egon zitekeen. Guztiok dakigu arazoa agerikoa dela. Eta algortako trafikoari eragiten diola. Guztiok badakigu 600 ordu galtzen direla ibilgailu segunean. Hori nik kalkulatu dut. Hemen ez diozue garrantzia ematen mugikortasunari, arriskuari, kutsadurari, baina arriskua orain dago. Arriskua orain dago, irisgarritasuna orain galtzen da. Arriskua eta kutsadura orain ematen dira. 600 ibilgailu bueltak ematen udalerriri zuek egindako kudeaketari esker. 600 ordu ibilgailuan bueltak ematen udalerritik. Eta hori kasurik onenean. Zuen kalkuluan non dago, zuen erantzuna non dago? Ez dago erantzunik. Zergatik, ezin duzuelako erantzun. Mahai gainean jarri dudalako, zuria dena. Eta zuek nahi duzue 2+2 beste zenbaki bat ematen duela esan, baina ez, 2+2 lau dira. Minutu batek 60 segundu ditu hemen eta liman. Beraz, ezin duzue ezeskoa eman evidentzionen aurrean. Eta zuek erantzun didazue mespretsuz, soberbiaz. Ez duzuelako aitortu nahi errealitatea zein den. Eta are min gehiago egiten dit, nik zuri pertsonalki azaldu dizudalako hau guztia. Ondo gogoratuko duzune, zurekin batzartu nintzen eta azterlana eman nizun, paperezko euskarrian, eta ordu bete eta laurden egon nintzen bertan zuri eta zure aholkulariari azaltzen. Aho zabalik geratu zineten. Atea uitzi zenuten eta hor geratu zen guztia. Eta orain udal teknikariak esaten dituzu berriro, baina haiek ez dute zer jakin nahi. Udal teknikariek ez dute aitortu pribatuan ere. Medikuari ez diote egia esaten. Baina guztio dakigu arazoa dagoela. Eta zu babestu egiten zara haien atzean, udal teknikarien atzean. Baina udal teknikariek ez dute arazoa aitortu. Ez dute nirekin batzartu nahi izan. Ez dute beste txosten bat ateratzeko gogorik izan. Zergatik ezin dutelako. Hemen ere, arrapalaren arriskuaz ari ginen. Norbait eror daiteke. Bai, irizpide beretik jarraitzen badugu, hemen eskailera honen fosoa itxiko dugu udaletxean, eror gaitezkelako. Banalitatez hitz egiten da arriskuaz, kutsaduraz, mugikortasun iraunkorraz, baina nola mugikortasun iraunkorra? Nik esan dizut, 600 ordu galtzen diragunean ibilgailu barruan. Zer mugikortasun iraunkor da hori? Ni teknikari bezala banoa, eta gainera ez didate usten ezer esaten, edo gainera iraina egiten didate, zer ari zara esaten?
Lotsa ematen du benetan. Gainerako udaltaldeak entzun ditut honen inguruan hitz egiten, banalitateen inguruan. Baina ez da zer esaten. Nik uste dut errespetu faltaz ari zarela, hainbat hitz larri esan dituzu da berriro diot udaltaldek ezin dizutela erantzun. Horren bestez berriro diotzut, zerbait esan nahi badiezu, eskatu hitzordua haiei eta hitz egin haiekin, baina hemen ezin duzu horrelakorik esan ezin dutelako erantzun. Beraz, eskatu nahi dizut mesedez errespetuz jarduteko. Berriro diotzut, haiek ezin dizute erantzun. Bueno, zuek ezin duzuen mespretsatu nik emandako informazioa eta kitxo. Hemen beste zerbait esan da. Azterlan bat egingo badan mugikortasunaren inguruan eta bar trafikoa ezin dela kontuan hartu. Zergatik, ez da horren garrantzitsua? Eta eraikigarritasuna horren garrantzitsua da baita ere, merkataritza. Hainbat eta hainbat faktore aztertu behar dira horrelako zerbait ateratzeko orduan. Hiri antolamendu aztertzeko orduan. Gauza da, hiritarren 100% ez direla, oinezkoak batzuk ezin dira haien kabuz arituz, bai, imaginatu 100% dela. Ba, nik esango dizut, herritarren 100% ere badirela gidariak. Batzuk aktiboak eta beste batzuk pasiboak. Erabiltzaileak, adibidez Trinitarias ikastetxeko ikasleak, kotxez joaten dira gurasoekin klasera. Autobus geltokiak erabiltzen dituztenak, autobus eskolako autobusa edo hirikoa, erabiltzaileak dira ibilgailu pribatuen kasuan ere. Gauza da, merkataritzak ere badirela erabiltzaileak, merkantzia eramaten dietelako kotxean. Nahi edo nahi ez. Hemen esaten dena da, hau ez dela garrantzitsua da, ni harritu egiten dit horrek. Gauza da, zuek konfunditu egiten dituzuela, amaitzen joan mesedez, zure erreguoa edo galdera bota, laburra izango naiz bai. Esatea, oinezkoari mesede egitea dela, ez, hori akatsa da. Berriro diot, hiritarren 100% gidariak dira aktiboak edo pasiboak. Hau da, guztiek erabiltzen dute ibilgailua. Orduan, bati kalte egitea besteari onura egiteko ez da egokia. Kasu honetan, benetan, emaitza negatiboa da. Amaitzeko, zuk esan bezala, zein da nire erregua, nire galdera, kontuan izateko nik planteatutakoa. Nik esan dizuedana, arrapalarena, behar izana da. Lehen ez zegoen behar izanik. Normalen Andres kortinate joaten ginelako. Kale nagusia zelako. Auzo horretan. Horren bestez, pertsona bateri, arteria printzipala mozten badiogu, ito egiten da. Mesedez, aitortu gertatutakoa. 10 urte galdu ditugu. Aitortu. Egin. Arrapala hau, atera lizitaziora, eta trafikoa birgaitu. Egiaztatuta geratu da, zuk esaten ez duzun esan arren, ni berriro esan diot, nik hori lan hori egin dut. Arazo badagoela, goazen barazoa konpontzera. Baina mesedez, ez jarraitu zuek emendakinekin eta horrelakoekin mesedez, ez emendakinak aurkeztu errealitateri, alkate jauna informazio guztia duzu, badaukazu. Norbaitek molestia hartu zuen, informazio guztia bildu da zuri emateko, mesedez aprobetxatu. Baina ez atzera bota. Eskerrik asko. No, sinceramente, escuchándole... Entzun dut eta ematen du oso haserre zaudela. Ez dakit zein den horren arrazoia. Asko esan duzu zurea dela konponbide balioduna. Nik errespetatzen du zure lana, zure irizpidea eta zure trebakuntza eta zure ezagutza errespetatzen ditut hori guztiak. Baina nik esaten dut proposamena aztertu egin dela udalean eta entzun egin da udal honetan eta zuk ondo esan duzu. Zurekin bildu nintzen, entzuten egon nintzen, ordu bete, ordu eta erdi, 2 ordu, eta bai, entzun nuen zuk esaten zenuena. Gustatzen zait ezagutza eta irizpide teknikoa dituzten pertsonak entzutea. Eta humiltasun osoz aitortzen dut ez naizela aditua bideen kontuan. Eta ez naiz aditua beste gauza batzuetan, baina bai naiz aditua gauza batean, eta da konfiantza izatean nire jendearengan, hau da teknikariengan. Horregatik ez zait gustatzen esatea
horiek egiten dutena ez duela balio. Nik uste dut, sektore publikoko profesionalek errespetua merezi dutela eta gainera bere irizpide teknikoak errespetua merezi du eta zuk teknikari bezala ziurazki ados zaude nire irizpidearekin. Beraz, bildu nintzen zurekin, entzun nuen zure proposamena, entzun nituen zure balioztapenak, zure ezagutza entzun nuen eta egin ohi dudan horrelako proposamenekin. Hau da, teknikariei helaraztea proposamena eurek ezagutzen dutelako kontua badakit, zu egon zinela udaleko ingeniariarekin, bestearekin, oraingoarekin, nirekin bildu zinela, hori badakit, berazuk aukera izan duzu, eta logikoa da, noski, aukera izan duzu esan bezala zure irizpidea eta iritzia helarazteko, baina gustatuko litzaidake eskatzea, agian arrazoi batzuengatik, ez dakit arrazoi teknikoengatik zure proiektua honetzi ez bada, errespeta ezazula gure irizpidea ere bai, ezta? Nik errespetatu egiten du zure irizpidea eta zure ezagutza, beraz mesedez, beste aukera batzuk ere errespeta itzazu. Nik esaten dizut ez naiz zela bideetan aditua, baina zeo zer ikasten duzu denboraren poderioz hiriak antolatzearen inguruan, eta nik uste dut baketsua dela mundu teknikoan eta politikoan, apustua egitea autoa ateratzeko erdiguneetatik, hirien erdiguneetatik. Eta hori baketsua da, orain. Hori egiten ari da jadanik eta hori egikaritzen ari da zenbait hiritan. Hau da, horiek bizi kalitatea hobetu nahi dute hiri ingurunetan eta horren aldeko apustua egiten da. Ez da bakarrik kutsaduraren kontua, ez. Hori ere bai, baina kontua da autoa ez izatea hiri espazio publikoen protagonista nagusia. Orain dela gutxi tekniko batek esan zidan zenbat espazio okupatzen duten autoek espazio horietan, hirietan, eta harrigarria da, beraz, autoak atera nahi baditugu gure auzoetako erdiguneetatik eta hirien erdiguneetatik hori egin behar dugu, beste aukera batzuk eskainiz, nola ez? Getxon, metroa daukagu, eta metroak zeharkatu egiten du udalerria. Eta horrek artikulatzen du garraio bidea, pertsonen garraioa, nik uste dut modu egokian. Beraz, zerbitzua ona da, Bizkaibusen autobus zerbitzua ona da, eta horrek ere zeharkatzen du udalerria. Hala, bizikletak alokatzeko sistema bat daukagu, eta gero eta gehiago erabiltzen da hori, eta gainera, udal politika bat daukagu, irisgarritasunaren aldekoa, orain dela luze, inbertsio handiak egiten dituena, irisgarritasuna hobetzeko Algortako erdigunean igogailuen bidez, Villamonteko igogailuen bidez, Salziduko arrapalen bidez, edo Bidezabaleko arrapalen bidez, eta Portu Zaharrean adibidez, igogailu berri bat jarri da eta etorkizunera begira jarraitutasuna emango zaio horri beste elementu mekaniko batzuekin Algortara igotzeko. Beraz, badago planteamendu bat, irisgarritasuna eta sarbidea hobetzeko oinez mundu guztiarentzat modu erosoan Algortako erdigunera. Hori da gure helburua eta horrez gain, eta gainera, garapen fasean dago orain, Txandakako aparkaleku bat egiteko Manuel de Gainzan, eta horrela Txandaka zerbitzua emateko saltokien beharrei edo Algortako erdigunean egoteko aukera emateko. Beraz ez nago ados zurekin horrekin. Hau da, autoa, pertsona, ez dut ideia hori partekatzen, nik errespetatu egiten du zure irizpidea, baina ez nago ados, eta gainera, udaleko teknikariak ez daude ados horrekin. Beraz, oinezkoen alde egiten badugu, eta oinezkoei lehentasuna ematen badiegu, bizikalitatea sustatzen badugu, eta oinez ibiltzeko aukerak ematen baditugu, aurrentzako urdiekin joateko, eta auzoetatik lasai ibiltzeko apustua egiten badugu, horretarako autoak atera behar ditugu apurka erdigunetatik, eta hildo horretatik goaz, ez bakarrik Getxon baizik eta munduko hiri guztietan, ia. Beraz, zuk defendatzen duzun proposamen nau, sarbide tunel honekin, ez zaigu gustatzen, ez dugu partekatzen zure konponbidea, eta hori esan du iregintza zinegotziak, eta oso argi azaldu egin du bere azalpenean, baina ados ez egotea hori da, besterik gabe, ados ez egotea beste estrategia batzuk ditugu, bideak kudeatzeari dagokionez, baina nik errespetatzen dut eta balioztatzen dut zure lana, nola ez, eta egindako esfortzua balioztatzen dut eta hori esan nizun gure bileran. Nola ez dut balioztatuko, hala, balioztatzen dut, zuk interesik gabe, azterlan egin duzulako, esfortzua jarri duzulako, orduak eman dituzulako horretan, nola ez dut balioztatuko.
baina mesedez, konfiantza izan nahi dugu gure zerbitzuetan, gure teknikariengan, baina horrek ez du esan nahi zure proposamenak ez ditugunik ontzat hartzen, baina beste ikuspegi bat daukago eta horregatik besterik gabe eskatuko nizuke errespetatzea beste teknikariak eta guk informazio tekniko horren arabera erabakiak hartzen ditugu. Ez gaude ados proposamen honekin eta ez gaude ados autoaren omnipresentziaren filosofiarekin eta mundu guztia eramatearekin autoaren erabilerara. Ez, aurrera egin behar dugu eta aurrera egin behar dugu garraio bide publikoak erabiltzeko, bizikleta erabiltzeko, metroa erabiltzeko, oinez joateko eta horrela autoak ekartzen duen okupazio publikoa apur bat arintze aldera. Nik uste dut hauze partekatzen dela mundu osoan eta Europan ere bai. Hortik aurrera, eskerrik asko lana egiteagatik, esfortzu hau egiteagatik, dedikazio honengatik eta besterik gabe batera lan egiten jarraituko dugu eta oso posik entzungo ditut bestelako hausnarketak baldin eta horiek auzoak hobetuko badituzte eta zehazki algorta hobetzeko badira. Mila esker.